eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Zerraldeko aeka saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat gato batean baino, Euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zar bata hogaztetan. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan zarra kastelura. Eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zer gara euskara beraz bagara, Maixux eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Zerraldeko aeka saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat gato bat. Atajatzetik, Bilbora.
Gabon pilota zaleok. Gabon Euskal Herria. Erakutsi zure hortzak Mali? Ez ara euskitzen. Ez. Ja, nahiko Bueno, adiktiratxoak. Gabon aiaraldea, Gabon guapsimas. Aizo, gaudu. Ezin diot oiukatu Hori da, ez dugu oiukatuko txika. Ez, karo, ni ez dakit nola entzuten den hau, espero ondo entzutea. Ja, klaro, gu ez gara entzuten. Bueno, Karo, ez da. ikusleak, komentatu. Ondo Joan entzuten da, komentatzen. altuegi, Txatean, baxuegi. Claro, ez. Kajitan. Nik Hementxe. esatetere pizkatxo bat neskak ezakizuek momentu honetan, LH laugarren mailan zure lehenengo kamera oparitzen zizutenean, zure gelan jolasten lagunekin bideoak egitea, edo Zelako Nintendoarekin. pelikulak. Claro, Maiti, eske zuzera 2004koa. Honina. Ni LH lau nengoenean etzegoen kamararik grabatzeko. Eta en plan, Nintendoa, akaso? ez dakit. Kamararekin No sé, ez, desde agian bai. luego. Ez dakit. Bueno, a ver, gauza bat. Sentsazioak. Aurkeztuko gara? Bai. Zuko dugu gure, Nor garagu? gure, Zer garagu? Euskaldunak garagu. A ver. burua. Bueno, ezer baino lehen barkatu, Ah, bai. Ez dut hasi nahi amosten, baina Euskaldunak garagu, bueno, Epa! haupa, lasai! Gabon! Oso no! Zuzenean gaude! Badugu gure lehenengo gonbidatua, super. Baina, hau da, podcast parte hartzaile baten, ez dakit, formatua, Hori da, Auzolana, jende auzolana. Kooperatibista gara, ez? Guapalista y bai. kooperatibista, bai, bai, bai. Esanen nuen gauza bakarra, hasi baino lehen gure burua aurkezten Esan. da, ez dugula adostu, baina begira koloreak, ez da? Iepe, gora Euskal Herrian. Ematen dugu alderdi bat. Alderdi, ez da. Bat. Bai, Bueno, Barkatu, eske, pinganillotik esaten diat zerbait, baina ez da entzuten. bai, ez que daukagu pinganilloa, osea... Profesional. Belén Esteban, maybe. Ez dakit, nik Belen, Esteban kustos. Baina, bueno. A ver, nor gara gu? No gara. Gu gara, Isaro Eskerrik asko, ez el Ane? pilotoa. eta Maili. horrela da. Literal. Jaiotzetik gainera. Eta, gu ezagutu ginen, antzerki klaseta. Bai, aurreko Ostras. edizio baten, zeduela 2 urte ere egon ginen gu hemen. Hemen ez, bueno, metro batzuk aratago, ez, dolumin bariku askoz bero batean. Absoluta, bai. Eta hemen egon ginen, eta orduan ere kontatu genuen, zeintzuk izan ziren gure laguntasunaren astapenak, ez? Bai, Literal. Izan zirela, impro klase soro bat. hori da. Eta Eta impro hortik- klasetan zer egiten da? Improvisatu, Pertsotan ibili. bertxotan ibiltzean, badakizu nola gustatu zaidan niri, esaera hori. Antzerki eskolan ezagutu ginen, baina, osea, gure laguntasunak, Ez du mugarik. ez du mugarik. Literal, Eta lagunak batez dira. ere, ez ginelako itzuli antzerki klase horietara. Hori ere, Gaur egun ez Egia goaz da. antzerkira, ez da Ez. zer gertatzen, baina Gaur kriston egun, zirka. Antzerki Baina eman impro- dugu gure bizitzara. esan claro, genezake, improvisazioa ezta? egiten jarraitzen du. Hori da. Bai, eta horretara etorri gara, hain zuzen ere, ez? Galdera bat, erantzun bat. Eta dena improvisatuta, ez dago ezer idatzita. Literal behitu, osea, hau da gure prestaketa. Bai, nik hemen Putronas. bakatxo bat, oraintxe bertan egin dut sekzio bat, Baina, bueno, baina badaukagu eginkizun bat, gaur. gaur, hainbat egin. Ze- Hainbat. Zeintzuk di? Pues hemen gaude, korrika aiaraldeatik pasatzen denean komentatzeko. Baina, ez Arazo da bat dugu. pasatuko gaueko 11 arte. Beraz, Beraz, ordura arte, txatxaran egongo gara hemen. Horrek implikatzen du ez, solasean ibiltzea ordu bete. guaizaro. Solasa. Maite zaitut. Berriketan. agian. Berriketan, ez da, Eta, eske niri ematen jaso mikrofono bat, eta hor, txanelako hitz guztiak ateratzen zaizu. ba, niri ez behitu. Jo, gauza bat esan dut, eske, ez dut honekin turra asko eman nahi, baina nik enuen txanela eduki. Bigarren aldia aipatzen duela Ane Arauzok, bera gu baino nagusiagoa Egia dela. Zuk txanela etzen nuela auki, baina gehiengoak ere ez. Ez. Ikastolero zikinak ez? baino ez Ah, zegoen ikastolero txanela bakarrik euki. da, claro. Claro. Elkarrizketa salatuko dugu, ze hemen beste eskola batzuetako parraideak pertsonak Ere badaude. ikasleak ditugu guri Nos. olako aurpegia jartzen. Bueno, eta, Bai, ikastola zentristak izan daiteke. Ez daukago claro, nik hemen daukat jarrita, Zer daukazu jarrita, a ber. nortzuk gara azaldu, nortzuk garen azaldu, Bai. eta disclaimer. Bai, disclaimer bat Disclaimer. egingo dugu, Claro. disclaimer bat. Zer da disclaimer bat? Claro. Disclaimer bat da, no esaten da euskeraz. Warning. Abixu bat. Abixu bat. Agian. Kontuz. Adi. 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 Bai. Kamara, hor. Bai, zure apuntetan Edo hor. jartzen zenuenean subrayadore gorriarekin, larrosarekin. Adi. Hau Boi. garrantzitsua da. Vale. A ber, A ber. entzuna jaraldea. Bai. Hemen, hainbat gauza esango ditugu. Bai. Agian, norbait, irainduko da.
Iraungi. Baliteke. Iraindu. Bakarrik baliteke. Iraintzen bazaitugu, pelaiten digu. Pelaiten digu iruroi. Bai, Anet hiruroi. bereziki, baina... Niri bereziki. Goizeko ordu batetan hiru txaladak esaten duten zerbaitek Iraungitzen bazaitu. iraintzen bazaitu, erosi bizitza bat. Jo Pau. que sé. Gogorra hori, baina... Literal. Eta, bueno, Erosi eta apurtu, edozein irain, ez? jo que Eros- sé, la- pues bai. txatean ere bai, no? Okupatu, si Engagement. acaso. Okupatu bizitza bat. Okupatu bizitza bat, erosi bat, Ez dakit. sortu bat, ez dakit, bilatu lagunen bat, Bai, kooperatibistak gara. Kopiatu, si acaso. Kopiatu Agian bizitza bat. Bai. ospeitin esaten den bezala, bueno, pelaiteit. Zelaiteixu. Vale. Osea, Claro, que ya disclaimeraren está. barruan, bebai, bueno, erderakadak sartuko ditugu, Espero dugu ezetz. non nahi. Hori gure estiloa delako. Bai. Zaiatuko gara, ezetz. Egon gara gure mingainak trebatzen, ez? Gora behar Bai eta ez, baina bai. Eta hor gabiz, ez Morrisa irakurri dugu hainbatetan, ez dakit Morrisa den euskarazko referentzia ziztegia. Bueno, euskara ingelera, ez? Euskara ingelera. Ba, beitu. Esango nuke. Hori da geneukan aguk ikasgelan. Agian, nik neukan alako entziklopedia, hau ez da broma, alako entziklopedia erraldoi bat, zituen bi kapa eta liburuska mordo bat. Eta han ematen dituen nik orduak Bi hitzak. kapa. Holan, Atlas bat, agian. ez? Ez. Euskarazkoa. Euskaraz. Kapa Bueno, atlasak ere gogor bat, euskaraz edo osea, maldira baina. Fundita. Bai. Eta gero alako liburuska pilo bat. Bai. Beti. En Ba, plan, erase una entziklopedia. vez un cuerpo humano, olako gauzak, bai. Eta Parkatu, orduan- ez que sea. Bai, bueno. Parkatu ez dula, bale, gaixorik nago. Barkatu, Barkatu, beste gauza, baina- Morrisa baino, euskarazko 3000 hitz. Hori. Ez dut- Potoloa zena. Eta Dira baina ezen urdina. deitzen zimaz irumia iztegia? 3000 hitzegia, baliteke. Bueno, 3000 esan duguna honekin da, trebatu dugula mingaina eta hala ere, batzuetan guk Agian. kaleko hizkuntza dakarkizueku. Wow. Parkamena eskatu nahi diogu. Uste dut, A ber, kontuz, aro nik ez dakit kontrolatzen. Kontuz. Baina Izarok esan duen horrek merezi du. Bai, bueno, a ber, erderakada bat egiten badugu, botako dugu zumbidito bat, bale? Honelakoa. Entzun da, produkzion? Entzun dela uste dugu. Esan Uste behar dugu. diguzue iruzkinetatik ea entzunote den zumbidito delako hau. Hori da. Perfecto. Zer esan nahi du zumbidito batek? A ver, es que claro, joder, berriro, tío. Es que Zum. Messengerren garaian. Hirugarren aldia 10 No, minututan. parkatu, pero es que Zumbidoak zumbidoak... ateratzen zaizkizu. Bueno, Simaurrak. es que ya está, Banoa. Bota. Messengerren garaian, Bai? imaginatu, osea, zu bazen den jendearekin txateatzen, eta nahi bazen duen bere, ez dakit, norbaiten atentzioa deitu, Bai, arreta, ez? zumbido. Zumbido. Eta hori zen pizkatxo bat ligoteatzeko, Claro, eta ez? zurik egiten zure txatean, bere. Eta zuri... Galdera zeta. Galdera zeta belaunaldia. Zumbiditoak beti soinu berdina zuen? Bai, Edo aldatu altzen nuen? ez. Bai. Zen, bere. Nik badut entzun da, ez? Biri. Pertsona bakoitzeko jarri dezakela alako Baina soinu hori desberdin da bat. deitzeko. Deitzeko. Ez dut deitu. Tono de llamada. Deitzeko tono de Handitzen llamada. naiz, Claro. Erosi altzen nuela. Bai, politono sonitono. Bueno, ba hori. Bueno, nahi ez da. Orduan, dinamika honekin aurkezpena egin digu jauzi, saltatu dugu, eta azaldu dugu dinamika. Zehaztuko dugu pizkatxo bat oinarri gehiagorekin eta gero itzuliko gara berriro aurkezpenera. Perfecto. Ondo deritzu zuen. Perfecto, aurrera. Orduan, zertan datza, ez? Gaurkoan ekarri dugun dinamika hau, ez? Izan barik hizkuntzaren, ez dakit, Aldarri txiki bat, gure zen partetik. aldarri txiki bat, ez dakit. Zer zertan datza, zen da gure dinamika gaurkoan? Norbaitek azaldu? Orokorrean. Ez, zumbiditoarekin. Vale, zumbiditoarekin. barkatu. Zumbiditorekin, beitu, norbaitek erderakada bat botatzen baldin eta badu, Bai, apunte? zumbiditoa emango dugu. Bai, erderakada gehi egozentrismo bat. Egozentrismoa, zer esan nahi du? Egozentrismoa, Mai, atzerekin, akaso? Atxerekin. Atzerekin. Egozentrismoa. Horixe da. Bai, zer da egozentrismo bat, Izaro? Zer esan nahi du? Egozentrismoa Da, adibidea jarriko ditugu ja etxean harrapatzen duten kontzeptua, bale? Venga. Venga. Hemendik ere badaude ikusle batzuk, harrapatzen duzuen, Ego Bizaitek atxe, Txirri, mirri eta txiribitonen ikusten ez ziren ikusleak zarete zuek. Vale. Egozentrismoa da, nik esaten dudanean, goazen oporretara aldera. Ez, oza, ematen du Peter Pan etortzen zela aurro guztiekin iparraldetik.
Bai. Iparraldea, ez? Dela lurralde mugagabe eta erreka politdun toki bat. Oso erromantizablea. Erromantizablea eta incluso heterosexuala esango nuke nik. Ni horrekin gatazka dut. Heterosexualizatzen dugu. Baina ez luke Iparralde? Iparralde. Baina ez luke berez izan behar. Heterosexualizatzen dugu? Nik uste dut, badela furgonetita heterobikote bat. Ai, parkatu, baina eske nik furgoneteo ez dut manejatzen. Claro, osea, Bai. hau da heterosexualidade maila ezberdin bat. Zerbait, baina... Pues, duintasuna. Simplemente. Oso ondo. Baina, bueno, bai, batzuetan agian egozentrista apur bat bagara, Bai. eta batzuetan zentratzen gara hegoaldeko, ez? Batzuetan Euskal Herria esaten dugu eta hainbat provintzia Galdu galtzen egiten dira dugu, aldetik. hasten dugu. Eta nik aurreko nahipatu nizuen, ez? Prestakuntzan, ze sinestu ala ez, honek prestakuntza bat euki du. Txokolatezko palmera. Ez dirudien arren. Esaten nizuen, Eta urgutsu bat. esaten dugula, ai, euskara barra gara, ai... Gara, bale. Enago ados honekin. Stop with your crying. Privilegiatuak esango nuke nik. Eta agian hau egozentrismo bat da, ez dakit, gogo eta behar dut. Gogo eta Egozentrismo estrategikoa. baino agian laudiozentrismo bat da hau. Bai, hor, audioko pertsona batek baiesko eman digu. Claro, osea, Dekonstruituta, deseraikita dago. batez ere, laudio araba delako, baina Orozko ez. Orozko Eta ez da. Aiaraldea da. Baina Orozko defenditzen onartu du dugun bere hau. patua. Zein da bere Bueno, patua. Bere patua, bere ahatea. Onartu du. Pantanos peligrosos. Bueno, kontua da, ez dugula dinamika saldu, ez? Dinamika, a ber, Bidezidorrean galdu gara eta topatu dugu basterrilu bat. Bidezidorra. guazen. Orduan, erdarakada bakoitzean, zumbidito bat, eta spicy froga. Iznota froga. Ene. Iznota froga. Ez galdera, bakarrik bakarrik. Herriko jaiak faltan botatzen, ekarri dugu txosnetako edalontzi polit bat. Baliabide materialetkin. Orduan, bueno, Magik hemen idatzi ditu, hainbat galdera. Izan naizenik. Magik eta hainbat, bueno. hainbat laguntzaiek. Eta sautuak. Eta orduan, zumbidito eta gero galdera egingo dugu, eta erantzun beharko dugu. Batzuk Bai. badaude apur bat spice. Bueno. Kontrobertituak. Bai, ez. Nola da, espaizinetasuna. Spice netatzen. Erretzea da, euskaraz, espaizi. Erretzen du Hauek honek. kontzeptu biologikoak dira ja, ez dakit. Zer nahi duzu, pizkatxo bat gatazka sortu. Claro, nahi? gatazka Gatazka guk ematen diogu. Literal. Galdera agian ez da oso gazta. Vale, Orduan, perfecto. dinamika hau izango da, zuzenan egongo garen, ordu eta erdi, 2 ordu hauetan jarraituko duguna, ezta? Bai. Gero egingo dugu Eta- atalez atal. Claro, urrengokoek ere erabili nahi baldin badute, hor egon. Hor geratzen da Zako. baliabide Bai. material hau. Eta nik honi, eta hau izan da autonomada bat, izarokada bat, deitu nahi izan diot version txokoboio, ez? Osea, Bai, txokoboio txistearen formatuan datorren dinamika bat. Eta ulertzen duenak ulertzen du, ulertzen ez duenak apuntatu dadila ikastaro batera. Caña perfecto. En fin, bueno. Eta orduan, zer tokatzen zaigu orain? bueno, ane, gainera, zure izenago kako txartean. bai. Bai, Sekziorik gokoena. eta da, OOTD, Outfit of the day. eguneko Hizkuntzak. jantzera. Gauzatxo bat. Zerri eman behar diogu? Ingelesezko hitzak bai? Ez? Hainbat Bai, referentzia guazen uste aurrera, dut, barkatu. utzi behar dizia zuela. Bai. Baina, bueno, orduan, gaurko jantzkera komentatuko dugu. Duela bi urte Bai. egin genuen, baina aurten, bueno, outfita bada, guztiz ezberdina. Erabat. Eguraldiak ez du bat ere laguntzen. Bai. Orduak ere ez? Orduak bai. ez da ere. Bueno, Orduan, momentu honetan ez da bereziki berandu esango dugu, gaude mot. alaxe da, bai. Oso berandu da Bueno, bai, niretzako, bai, eh? niretzako berandu bai. da, bai. Oso berandu da. Orduan, komentatuko dugu, pues lukitoak, apurtxo bat. Pizkatxo bat, Orduan, ez? Soinean Maili. daramaguna. Batez Maili, ere- Ni nahi Osa, Maili, zizaro, baina... esparkatu. Bai, Zizaro. gertatu daiteke hau batzuetan, Maili eta bi... Batez ere, Barkamena. gatozelako nahiko monokromatikoak. Eta guapas. Hombre, guapak beti. Osea, berdin du zer jartzen dugun Hori soinean, da. baina... Bueno, Izaro, batez ere zuzatoz oso monokromatika. Izaro, konta Venga, Izaro, iguzu. hasi zu, venga, a ber, zure outfita, zure Bai, lukitoa. aldatuko naiz, bai. Bueno, gero botako dizuet galdera batzuen. Venga, Ados. aurrera, a ber. Osea, zen eskaileretan barrena jausten. Lasai. Holan, egin barko nuke, altzatu barko nuke pixkatxo bat mikrofonoa konkortu bariko lan. Oso no. Hainbat gauza ekarri ditut gaurko egunean. Hot. Spicy.
daramat egun guztia txisteetan pentsatzen, eta Hori da denbora izan duzula, ez? ez dut denborarik eduki, baina nire burua da, a tope. Eta orduan, hainbat elementu ekarri ditut. Bat, Decathloneko, begiratu behar dut. Decathloneko Dominoseko mailak. Ah, maiak. Maiak zapatak zapatak. erakusten zeundela. Ez, baina erakutsi nahi diet, zarata sartzen ari dira hortik. Kontzentratzeko isiltasuna behar dut. Zapatiak merrel, eh? Merrel. Hauek ekarri zizkidan Mari Domingik. Hauek amarenak dira. Ze nik ez dut normalan eramaten nire arropa, badakizue. Ez dago Hau da. modan, ez? Gure arropa eramatea. Egoerak. Hauek kanpanak erakutsi nahi nituen, ez? Kanpaiak. Vale, moderna. Eta orduan, hauek dira nire uniformea, osea, demagun ni naizela pixka bat Nobita bezala, ez? Beti arropa berdina eramaten. Vale. Incluso Eta orduan- Doraemon. Nobita edo Doraemon, ez dakit zelan esango nuke. Biluztasuna praktikatzen. Ez, Barkatu, biluztasuna ez. Ez, Ni normala jantzaigu Zaigu bat? Berria? Ez Ez, da ez, berria. barkatu, ekarri ekarpen dugutalako bat zela. galdera bat. Eta alaxe, ekartzen ditut egunero, konturatu nintzen aurrekoan, eta lagun jator batek esan zidan, alako uniformeetako batzut, aldatzen ditut, osea, garbitzen dira, aldatzen ditut, eta bar, nituela, bi zulo ipurdian. Ai, Gaur? Eta ezagutzen hau zuenontzako agian ikusi dituzue zuloak eta normalizatu dituzue. Osea, egia da normalak direla. Ba geunden Zure- gorputz osasuntzuan, kirola egiten, eta batan, holan makurtu nintzen, eta ikusi zuen nire ipurdia, sekulako bi tomaterekin, eta neraman, aste guzti horrekin egia da, aste honetan ez nituela asko aldatu. Baina maiti. Esan nahi dudana da, Esan dudala zizun norbaitek? bai, izan zidan. Ah, vale. Baldin basa daude, bakiko duzu. Zer gehiago ekarri duzuenean? Zer ikusten duzue holan gustatzen zaizue? Hombre, pues, lukito hau leopardozkoa. Lukito leopardo, hau Baita ere- Pila bat Vintedetik duzu erosi zidan, nuen, azpian termika, Hau, Ah. ere, uste dut Mari Domingik ekarri zidala, seguk egiten duguna da plazalana, esaten diguna, ez da maili? Bai. Uzgarri asko, Hotza txupatu. hotza txupatu. Txupatu. Hau gordeko dizut gerorako. Miazkatu agian. Hotzat miaskatzen dugu, horixe da. A ber, bizkarreko mila dut, bale? Makurtuko naiz, ez dut. Bestela, Bai, gainera, gerritik berako ez da, bai, ez da erakargarria. Bueno, Ba, bueno, claro, nork ez esango zer zu. esan, osea, horiek badira afirmazio. Eta kamisetita hau, a ber. Claro, niri hori... Hau rollito, esan nahi nuena zen, orain kamisetitarekin, no? Ah, vale, Zagarrantza barkatu, dela. Hau da rollito, ni nengola pentsatzen, pizka daukagola rollito terian, ez? En plan... Ez da nire, osea, baina zergaitik leopardo eta ez beste animali, egon naiz pentsatzen lehen hortzak garbitzen dituen bitartean. Animal print. Da kultura. Ez que hori da... Baina, Da marka bat. ez duzu, ez zarete konturatzen, osea, A ber, maite, baina noiz ez da sortzen egia, da? hor, ez? Ez, leopardo, a ber, egia da leopardo. Zabalduko dugu hau, zabalduko Kultural dugu hau. appropriation, baina Vale, vale. Ez oso klasikoa da, baina gero eraman izan da, aurrekurtean eraman izan da, zebra, Jo, parkatu, bat. aurrekurtean eraman Bella, izan da, bai, Bella oso Eta- originala, zen, eramango omen da, tipo, zerbatillo, Bambi. Eta hori zer da? Zer da hori? zelan Da, tipo marroia, eta ditu como Puntito. motatxo Baina- seixak. Wow. Baina hori benetan geratzen da gero Oso- jendartan, zer da benetan geratu dena, Leopardo, ez? osea, klasiko bat, claro. Baina, eske, leopardo eraman dezake edonor. Eta zer Pija batek, moderna batek, Ja, bai, hori punti egia batek. da, Igual, Igual, pijek estiloa galdu zuten aspaldi eta kopiatzen. Jon, Bueno, Nire egia da antzeko guk ere egin, kopiatu dugula. Bueno, egia da, nik ez daukat inolako. Claro, eta, hori eta ere pijetatik arrazoia. ez nago horren urrun. Eta leopardoak batzen gaitu, Hori da, Batzen gaitu. Agian ez dugu nahi, jende batekin batu, baina batzen gaitu. hori da. Bai? Bueno, ekarri nuen nire osnarketa, esan ez, zergaitik. Eta zuek erantzun dira argatik. Claro. Eta hau da, hori, esan duela jantzu da, eta esan dut, bai. Bai. Esan diot amari, nago moderna ez da, eta bilotu nago itu eta esan dit, zergaitik, eta esan diot, ama hau, eta esan dit, bueno, egunero bezala, eta esan diot, Claro. bai. Baina moderna Modernoa betikoa denean, modernoa izaten jarraitzen du. Un klasiko, txika. Bai, ez? Bai, vale. Eta, bueno, eta gero zer ekarri dut, baina, denbora daukan kamiseta bat, ez da? Eta gauza bat esango Zare- dizut. Eta, zer esango diazu? Uala! Twins as always. Eta izaro kontatu kamiseta honen historia pixka bat, gainetik baina. Gainetik, baina, zenbat denbora daukaia kamiseta honek? Pues Urte ur- bete, bai. Urte bat, bai. Bai, eta zelan zahartu gaituen azkenengo urte Eta honek, zelan ez? zahartu den kamiseta hau ere, bai. Bai, Nire ba. baina ez dago larroz dago palo. Bai, Ai, ez gure dago gogoen perfecto. islada. Larroz makilla.
Hori da, mai. Ez gaude ematen, garo, ezin dugulako. Bueno, berdin, eten. egingo dugu nahi duguna, Bueno, literal. bai, Zuberri Gazte Asamblaren kamiseta, gora gaztetzea, gora Txalotzen da- Zuberri eta gora herri honetako gaztantolatu guztiak. Herri honetako, Gora- eta herri guztietak, claro, Euskal Herria, ez? Euskal Herria. Herria, Euskal Herria, bai. Bueno, ez gara sartuko, ez? Herria, ez? orokorrean. Herria, bai. Orokorrean. Gauza bat, Jo, venga, ba. permititzen badidazue, eta horrekin batera ja eman aldiozue, baina ez dakit permitidu. Bai menduta zaude. Baten jakin ze euskalkitan aritzen naizen, ez? Literal. Orduan, orain jarriko dute, baina Bueno. zer ekarri dut, Ba, ez? berezia. Hau da, altxor bat. Zelako altxorra bai hori Relizia. da. Ez dakit, osea, nahiko nuke jakin nondik atera duzu. Ba, nire nebaren armairutik. Ai, bai, Beste hainbat gauza bezala hemen dagola. Ka, O, O, R-R-I-K-A. ba, Jakin dezagun, 7 Ba. kilometrotan, badatorrela Bestaldean, Artziniagara korrika. Hortxe. Zer zuberkatu? Claro, ez nauzu entzun. Ez zaitut entzun. Berriro esango dut, bale? bai. 7 kilometrotan sartzen da Aiaraldean korrika. Ai. Kilometrotan. Urduri. Kanpaikadak, Sartzen zait, Zotina. A ber, esan, Jakin kontatu, dut, ze jarraitu. korrikakoa da. lagun bat esan duen petxugon. 17. korrika, osea, 24. gaude zenbat edizio. Euskalakari agian. Zenbat edizio Euskaren alde korrika Wow. egiten. Ai, beitu, 3 gehi lau, Itxoin, begiratuko 7, dugu. 14 urte. Ez, begiratuko dugu zenbat garren Eta nik uste korrika dut hau da izan zen. gozeren urtea, Euskalakari Maiti, zango gara. Wikipediako dokumentuak Bai, baditu. begiratu, bai. A ber, Gau? Wikipedia agian ezin dezan, berdin dit. Zorbaldetan, Mazazpia. abagoaz. Hemen plazan gaudela. Pauso. Bai, hori da. Zer kontatzen diguzuen? Pues komentatzen didate Bai. produkziotik, a ber, badaudela Artziniagatik deitzen. Zer? Zuzenekoan sartu nahi dutela. Nola? Zer? Ba, What in the world? aurrera Artziniagatik. Bai. Noski? Etengo Hau ez dugu da gure aurrera. OOTD. Eta entzuten zaigu? Guk ikusiko dugu zeu zer. Entzuten zaigu. Eta gure, bale. Badago bide. Bagaude, Iepe, parkatu. Naizela, Wow! Ene. Artziniagatik. Espero dut izatea Kontatuko diguzu, Ez izatea Guk tristea edo. ez dugu ikusi, ez dugu entzun, baina espero dugu ona izatea. Gora Artziniaga! Gura! Zelako Bueno, kaleak. Bai, Gure outfitak izan behar dira express. Bai, Express. bai. Artziniagara sortu horretik. Barkatu, Tita, Bai, tita. Bota. Orduan, nire outfita. Gainera uste dut ez garela ez altxatu behar. Edo bai. Nik erakutsi nahi Bai, dut. hombre, Vale. hartuko nahi dela Ze ni banator nahiko apreski. Aperski. Orduan. zer da hori. Apreski, claro, hori da ere bai, hizkuntza zapalkorra, zapaltzailea. Zapalkorra. Zapalkorra, jo que se. Bai. Ingelesa, no? Bai. Guau. Nola esan Nancy. Nancy. Nancy Pony. Hotzetan. Gero, galtzerdiak parkatu egin nahiko nuke momentu bat. Ondo nago, Kapa. bai. Brillantinarekin aurreko aldian bezala. Zela. Osona. Leginak, Bai. pues, ez dakit egia esan. Uixokoak. Osa, gauza, galdera Baina bat, maila zergatik batzuk altxatu ez alduzu dakit, hankain nongoak gora. izan diren, Zergatik altxatu duzu hainbeste hanka, da pasada bat. Dantzaria barkatu. naiz. Bai. Gero, goitik zer daramat? Herriko plazan. Bueno, alde batetik, forrito polarra, Vale. oso erosoa, oso berotsua, Bai, biguna, oso bai, neura. gozurateko. Eta gero, egin nahiko nuke highlight, ezta? Bota. Zeren zuek etorri zarete, zuberriko Aha. kamisetarekin, baina ni ba naiz, hemengo jarraitzaile ere bai, eta Gora kirikino! Haupa, aizialdi Gora euskaldun. Vale, eta nik dakit hezitzaile galderatxo eta bat. feminista baten alde. Badakit, zuzarela estiloaren erregina esan dezu. erregina, ama, incluso. Bai, ama. Baina galderatxo bat, Manta. eguzkitako betaurreko hoiek, goizetik dituzu buruan? Barkatu, inierra. Bai, inierra. Esan nahiko nuke, egia esan, hasieran nik nahi nuen outfit modernito bat. Vale. Eta orduan Claro. hasieran balaklava jarri dut, ezta? Osea, tipo, bueno, ulertzen da. Eukiduzu kontzeptu bat, ez? Vision board. Bai. Horren, Vale. ulertzen da. Ah, Bai. estilo bai. Justin Justin Claro, Bieber, eta Justin. nik jarri nahi nituen nire betaurreko txuak modernísima, ezta? Bai. Hemen dago naia, eta niri naiak ematen dit envidia. Claro. Nera beti da supermoderna. Osa, hori da estiloa, ez? Hori da. Ez que era referente. Bai, bai. Orduan, nik egin horrela, ez? Baina,
gero pentsatu dut balaklava ezetz, zeren nigean nukan hemendik no seke, eta ni naiz koket. Koket. Eta horren esan dut, ez, eta orduan jarri dut horrela, jak, eta ahaztu dut kentzea. Ja, bueno, baina iruditzen zait autu oso on bat. Nahiko apreski dena den, Ez dut zer dena preski, no? Eski gerokoa. Eski gerokoa. Claro, osea, zu- jendea doala eskiatzera, Bai. baina Eta geratzen gero- dela bermutean. Claro. Vale, ados. Bai, Ados. Marianitoan. Sí. Bai. Mhm. Bueno, Nik kontatuko baret. dizuet nire outfita. Aurrera. Bai, aurrera. Vale, nire gerritik berako outfitak ez dauka inolako misteriorik. Bakarrik esan nahi dut mailak eta maila termikoak ditudala jantziko. Wow, prest. Beti tipula. Beti tipula bakarrik jantzteko, ez? Bai, Jateko ez, baina jantzeko bai. Baina beti Eta gero, prest. Bai, beti prest. Belarri prest? Forrito hau, esan behar dut, leitzako senyora bat erosi niola bintezetik, Benetan. bai. Eta Eta nahiko retro. nahiko retro da, baina da pura retro zure izeko. Esango dizut gauza, No. Leitzako senyora bat erosi niola, no zuena pizkatxo bat, joan naiz Leitzako taberna batera, topatu dut Bai. banku batean, Gustatu eta zait, gustatu zait. eta ez, bintezetik. Bueno, bai. Bai, bueno, erosi nion, egia da, kabitzen zaidala, ongi, ez dakiz zer, bora, Chulísima da. brillantea, ongi, berotxoa. Gero, evidentzementz, zuberri, ez da? Agur bat, hemendik, betzatzen dut Gaz- dela bertatik. gaztetxeari ere bai. Bai, Agur bat, apa gurde zuzenean gaztetzea. uste dut gaudela, gaztetxetik. Ez dakigu. Bueno, eta gero bai, izarok duen Ah. kamiseta termiko berdina. Aia! Eta, Galdera bat hitz egin duzue? ez, baina da gure kamiseta termiko bakarra, baina zergaitik daukat nik kamiseta termiko hau jantzita izaro? Ba, kontua da, orain horitu naiz, ezian marido mengitut oparitu. Nire urte betetzen oparitu zidaten, eta gero zanuen mairi berdin oparituko diot, eta hori zen. Eta egia da, ez dela oso opari grazioso izan. Ez, baina oso Zena pixka bat, praktikoa. zetrista Baina da heldu perfecto. izatea, plaza lana egitera. Ba, bai, Maiti, ze triste Erabi- heldu izatea? ez, posa, Oso posa. polita, zure lagunak zaintzen, ez osteko. Elkarzaintza eta Ona. irantza. Eta beroa. Nik ere esango nuen Jauzi zait. balaklava telefonoa ekarri egonda zen. dudala. Baina, bueno, Ai, bai, jarri, mesedez, me encanta. momentu, osea, mendian jartzen dute holan, ez dut oso ondo ulertzen zergatik. Sentsazio ez da oso, zain ez ditzen oso fashion. Ez, baina beroa, burutik beroa ateratzen da. Eta zergatik ez txano bat. Oie, gauza bat esan bueno. nuke, badirudi, lehenengo komentarioa badugula. Ez Bakar esan. bat, bai. Eta uste dut jartzen duela, ze ondo. Ze ondo. Nori izan da? Eskerrik asko, asko, Neisi. Eskerrik asko, Neisi. Ze ondo, espero genuen, osea... Itxoin, baina ze ondo zer? Ze ondo outfita, ze ondo gu, ze ondo gure gure arropa. Espero nuen desastrea, ze ondo. Ze ondo, humillantea da, ze ondo zer? Neizi, erantzun mesedez. Hori da. Bueno, Ez dadila aria eten. Ez da diaria eten, baina... baina... kate begi honen azkeneko kate begiak gara. Ez da jarri modan hori, irakurketa bai. Ah, guztietan. Ba ezakit, baina... Nik jakin nahi dut gauza bat, Ane. Bota. Eta uste dut zuk kontatu behar diguzula. Ze nolako irakurketa egon zen Bartzelonako korrika horretan? Una, nire laguna, pinpon pilota pasatzen. Ai. Ezin dut egingo dugu belakazak artean. Ea izitzen garen. Ikea munari. Bai. Eta ni orduan, ilazki. Ai. Bueno, ba, berriro ere, Bartzelonako korrikan egon naiz. Aurreko aldian, aurreko zuzenekoan kontatu nuen ere bai, ba, korrikan egon nintzela aurrekoaren aldian. Aurrekoaren aurrekoa. Dela Gainera, 17 hiru. urte. Atzo bihar. Hori da. Orduan, aurtengoan ere bai egon naiz. Duela, oizte bete. Beste batzuk, bai, aste bat. Duela, aste bete, bai. Orduan, Bartzelona joan ginen, Audioko eta aretako lagun batzuk, areta herriko lagun batzuk. Eta Orozko, eta bueno, bete baina zenuten Bartzelona. Bertan topatu ginen, ez? Aiaraldeko Bai. hainbat pertsonekin. Zengo Eta egia esan, korrika oso ondo, kriston giro polita, kriston eguraldi ona, Zeban Bartzelona jarraitzen du berdin? Bartzelona berdin dago. Vale. Utzi zenuenetik ez da, Carmen Laforet. Bai. Bakarrik ezagut hori. Otzikarak. Eta orduan, ba, berdaratu ginen, korrikan, hasi genuen, nik onartu beharra daukat, nik enuen korrikarik egin, nengoen oso... Zero? Bai. Bai, Eta ez- gaur ze gertatuko da, Zero. Nero. Ez que nintzen sentitzen oso korrikalari. Vale, momentu hortan. bueno. Eh, Autu bat da autu ere bat bai, ez? nengoen, eta topatu nituen nire beste senyora batzuk, Bai, nirekin, Hori jesarte da, egoteko, baina hori da. animatzen egon ginen. Hori ere, Hau korrika parte hartzea da. Claro, Animatzen Behar dugu, kanpotik. zelan gustatzen ezkigu txalo batzuk, Claro. Bidearen herrian ertzean, bai. Eta orduan, korrika perfecta egon zen. Gero, kontzertuak kanbaion,
perfecto. Ui, kanbaio, da, edarra. Ba, bada, hango lokal autogestionatu bat. Bikaina da, gune, Zera? bai. Erraldoia. Erraldoia da, bai, Erraldoia. erraldoia da, eta bertan egon ziren herri bazkaria eta kontzertuak. Baina nik esan nahi nuke, eta nire lagunei mezu bat bidali nahiko nieke. Ba, Orain daunean. ba, uste dut hortik daudela, ezta? Hemen daude batzuk, bai. Hemen daude batzuk. Lagunak zerbait deitzearren. Bai, Uf! orduan hauek ez dut uste. Direnik, ene, Kontuz. berotu da, gurean. Horritara joan ginen, eta behartu ninduten, hostal batera joaten. Hostal batera. Eta apreski hori ez da. Ez da preski. Ez. Nire Eta ez da bizitzako duina lehenengo ere, hostala. ez? Ez bakarrik hostal batera, jende ez ezagunarekin, gela konpartitzera. Uf, ez. Ez, hori... Eta nola Hori deitu hemen, zenituen ez. zuk aurrekoan? Pakoak. Pakoekin. Orduan geunden, 8 pertsona, 8 lagun eta 2 pako. Eta ni topatu nintzen momentu batean, gela batean, 2 pako, nire 8 lagun eskerrak. Komuneko batea esen izten. Uf. Eta ni aurkitu nintzen nire pijamitarekin, en plan, alkondara eta praka, senyora bat. Plantxatuta? Claro. Eta, Ja, zelan ja, zelan ja, ja. egin zen bidaia, Laudiotik Ja, ja, Bartzelona arte? Zedasko... Zetazko. Zetazko. Zetasko. Venga. Venga, zumbido. Benetan dugula, es que porque Es no me porque, gusta. pues, bueno, vale. Eta orain zeda. Venga, ba, tokatu zaizu. Zumbador. Porque, porque. Zumbigilua, Markadura barkatu. bata. A ber, orduan, lehenengo galdera. Barkatu, gero jarraitu behar dugu bide berritik. Egin Berdinetik, eh? Guztiok. Nik bakarrik erantzun behar. Zuk bakarrik, Ah, bai. zuk. Nago paretaren kontra orduan. Zer nahiago duzu? Mugitu behar zaren bakoitzean. Bai? 50 kilometro orduko egin behar izatea, superaska. Osea, Bai. hemendik eta kamarara, Vale. 50 kilometro orduko. Vale, ene... Edo, korrika egin behar duzun bakoitzean, atzerantza egitea. Eta honek harremana dauka zuzenean, korrikako 24. ediziorekin euskara gara, ezta? Pelaite digu. Pelaitzegu. Pelaitiu, completamente. Ba, zergatik ez atzeraka joan eta irribarre batzuk sortu? Dices? Ez? Benetan? Vale, baina Zer- imaginatu ez? Autobusa, badoa. Ah, bueno, eski egia zen besti Eta zer, Claro. baina trebatuko naiz esan nahi dut, zure bizitza guztiak gara balen bazu atzeraka egiten, A ber, aterako baina naizkizu ez begiak, da hori da galdera, evoluzioa. Ez da hori galdera. Ez. Galdera da, aurrera soazen bakoitzan superaskar, Bai? edo korrika egin behar duzun bakoitzean atzera. Atzeraka. Vale. Zuk imaginatu, ni bezalako pertsona bat. Baina maiti, Buelta ez duzula askorekin. atzera joan behar, oza, Bai. joan zaitezke normal aurrera. Claro, ez bai, baina... desplazatzen aizen bakoitzan, Ez, mugitzen ez, bakoitzan. korrik, osea... Korrika egin nahi duzun Ez, bakoitzean, ez duzu ulertzen, aukeratu dut gauza bat, eta ez zaudete ados. Bai, ni ados Esan nago dut, zurekin, eh? Atzeraka osea, joan nahi du, aldatu du galdera. eta punto, Ez, ondo ulertu du. Baina ez, oza, korrika egiten duzunean atzerak. atzeraka. Vale, baina Esan nahi dut. korrika bezalako egiten pertsona duzunean, bat. Normal. Horrelako balaklaba batekin. Balaklaba dituko diozu, eh? Ausartazuk. Jarri dezaket Bueno, bestera batean, baina... guztiak, ya está. Bueno, Beste Vale. komentario bat. beste bat. Hau gustatuko zaizue. Amaia Pagazortuntuaren Ona. partez, My favorite lesbian. besarkada potolo bat. Eta bueno, pues aprobetxatuko dugu kaixo esateko, ez gurdi gaztetxeari. Berriro. Kaixo guri gaztetxea. Perfectas. Vale.
Eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranoaren eraldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranoaren eraldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur.
Eskin. Ja. Akin que matina fa fariña. Ai, beitu, Ez bidali dugu dute, ez da komentatzeko beharrik, vamos. beitu. Osea, zuzenean goaz. Zutzu dira horiek. Aimar eta Jarri, Burgosen ere, Llama, beraiek egin dute? ez dut uste. Pues desplega mogollon. Ez dira Aimar eta Jarri. Da unai Zutzu dira, izasi ona, pertsona no? hau. Ah, bestea. Da bere bikia. Eta bestea da. A ver, jendea dagoena faltzen. Badago jendea. Hauan, ben. Daude gu ikusten en plan las campanadas. Literal. Ostras. Qué presión. Txulen pakazortzen da zergatik iugate. Ba, Xabi, bila eta bi. Julen, komedatuko dugu hau. Emango dio like. Perfecto. O sea, es que parkatu. Bai, Perfección. Egin dezakegu horrela. Bai, egin dezakegu. 3 kilometro eta gu, sekzio gehiago Dos. Bai, kontatuko dugu. Etorri da argitxo lapurtzea dos pitilingos. Porque tu agertu da Zer kontatuko iratxo. dugu egia edo Zer kontatzen dugu? erdaltegiko norbait etorri dela. Etorri da, Laudioko erdeltegiko... zeintzuk ziren erdaltegen, etorri da Julian Jantzi. Etorri da Txirri. Eta Mirri. Eta txiribito. Zazioa kontu globalizatua kontu ditu plastiko aianari azkara bezala ustatzea bat. Bagaude barruan. Bagauze berriro. Bai, zer gertatu da? Zer gertatu da, kontatu. Bai, etorri da Pintxo, gure txakurra datan. Pintxo. Bai, bere izena du, edo gure izena du. Gure. Izena du Pintxo. Pintxorena. Pintxo. Eta orduan etorri da, eta egin du, guau, eta gero zer egin du Maili. Klonks. Hori da, nikarriko da bat opeiak. Klonks. Eta janditu kable guztiak, eta bueno, itzali zaigu dena, baina bagaude martxan Eta orduan aneko jukatu du. Gauza bat, Orduak aneko jukatu du. Igo jukatu dut. Lagundu! Hori da. Eta nortzuk etorri dira super Xabi eta super nahi eta txalo bero bat eskatu nahiko nuke, zeren konpondu dute guztia super azkar, orduan. Mugitu dituzte. Xabi eta Naia. Ekipoari. Egin dute korrika, aiarako herri hoietan korri egiten den bezala. Eta Hori da. bitartean, ez da, osea, paroi honen bitartean, Bai. aukera eduki dugu gure sare sozialak begiratzeko. Bai, ez da? Eta- Txiki bat. Zer topatu dugu? A ber, plano. Ui?
Itxoin. Txak. Txak. Orduan, Ja? Julen Julen pagaza pagazo urtundua. urtundua. Pagaz aurtunduak. Memeak sortzen. Julen. A ber, nahiko egia esan Eskerrik Akure. asko. oso ona. Eskerrik asko eta gainera, segurazki, etorkizunean eta txokoboio formatua jarraituz egin alko dugu lotura gure sekzio batekin, Eta Basetzearena. randoma, bai. Buah. Hain agian ez dakizuen non No, dago ai. informazio hori, Claro, baina claro. zentzunetan badago. Noizko basetxe 2.3? Hori da kontua. Ja. Barkatu, baina iruditzen zait, hain meme ona, osea, sorionak Bueno, Julen. Julen. Eskerrik asko, Julen. En Eta fin. jakin dezazu patxoren gela, Gora dela gure leloa. Gora, Laudioko eta Aiaraldeko humoregileak. Eta Bai. patxoren gela, farre egiten da. Eta patxoren gela, egiten da, holan. Jarri, irrien lagunak gara. Beste komentario bat. Ui, Komentario bat. Julenen Hiru bakarrik agian, izan ditugu enarte- nire hartzen dau, Ez da Julen. Enartelarrako etxea. Nork? Eta ber, parkatu, Xabi, repikatu. Korrikaren zain egoteko, parkatu, daukat, osea, Bai. amnesia. Anestesia. Korrikaren zain egoteko, saio bikaina irukote. Begira, eske benetan diren, Ez, enaitz, ez. Ah, ez dakit. Larrako etxea, oi, parkatu. Jeu, Bai, kontua da, hemen dauzkagula, jende desberdina, pasatzen eta. Herria. herria. Bueno, eskerrik asko. Hau da herria, bai. konturatzen Pero garen gaudenik. Ba, eskerrik asko, iruditzen zaizkit oso egitura polita daukatela gramatikalki ez esaldi hauek, osea, ez dira guarra W, espero genituenak, Karo, guk espero genuen komentarioren bat guarra W. Bai. Guarra Eta W-rekin. jartzen ari garena da, goxotasuna Momentu herriarena, zen. euskara garbia Pozik. gainera, eta ez gara izan behar gara. Bueno, gauza bat, euki dugu Bai. geldialdi txikitxo bat, baina, ane, jarraitu kontatzen Bartzelonan zer gertatu zen hostal horretan, Amets bi gaiztoa. pakoekin, zure 8 laguna komuna esen izten, baina zure pijama ez zer hor. Ba, bueno, osea, esan duana, zeuden bi pako. Gero, Pako lagunak. 1, pako 2. Pako guanan, pako txu, eski literal horrela ditzen genitu. Bai. Eta Antzeko gero, ez ziren? Eh? Ez ziren antzekoak, ez da? eski ez daukat oso argi zen. Lagunak haien artean? Ez. Vale. Beraien artean ez ezagunak, orduan. Vale. Kontzientzia izan berdina izan. Komuniko batea esen izten. Bai. Egin behar izan nuen nire ohea litera gainean jarrita. Ez que maja, eman ziaten sobre bat. txisa, ez, barkatu. Txisa ez du No. esan. Txisa ez du Ohea, esan. Nire ohea, ohea. zesan nahi duzu Osea, ohea tipo, egita izarak txisarak jarri. Ah, bale, barkatu. Udaleko gutxi ikuste ditut hemendik dena den, ez da zue paitzearrenean, Baina... A ber, proiektu nahi egin duzuen behar- guztia, bai, Maiti. bai. Bueno, iruditu ziteten guztia oso, Ahí va. esela oso duina. Ai, ama! Ez da ezer argi gertatzen. Ze ona! Bikain! Orduan, gau osoan zaratak egon ziren eta ezin izan genuen lorik egin. Hori lehenik eta behin esan nahiko nuke. No time for sleeping. Literal. Psikofonia. Bigarren gauza, goizean, gero dutxara itxaroten, klaro, osea, nire ohea bazegoen hemen, eta dutxako atea zegoen justo aurrean. Bai. Eta ikusten nuen mundu guztia hor, kaltzontzillotan, en plan, kaltzontzillito flojo. Toaiarekin, Mundu guztia. pertsona bat, baina guztiak. ez dut izena, venga, ba, Ez esan! Ez esan! Nahi baldin baduzu, iski bat. Ez. Venga, jodan gaitezen honetara. Ez. Bueno, jendea- punto. Jendea? Vale. Orduan, jendea itxaroten, Hori da. duintasun oso gutxirekin nire ustez, toaia hemen sorbaldan, Claro, kaltzontzillitutan egia da- itxaroten, erdi ilunetan pakoak ez esnatzeko, bueno, sin más todo. Egia da, zure duintasun maila neurri bat daukala, Bai. eta gureak beste bat. Epaski. Deitu klasista. Deitu, Ez zaitugu deituko. ez. Deitu pija. Klasista! Baina ez zaitugu deituko. Bueno. Eta, bigarren gauean, ni eta beste pare bat heldu ginen gelara lehenago. Parranda bukatu genuen goiz, eta orduan gelara joan ginen. Mhm. Eta bertan geunden bitartean, Pako bi sartu zen. Pako bigarren. Bigarren Pakoa. Jarriko Orduan- dugu abizena. Edo, Pako palito. Pako, Papak bezala, ez da? Pako bigarrena. Pako bigarrena. Orduan, Pako bigarrena sartu zen, eta ikusten dut igotzen dela, pues, enbazegoen como bi maila, ez? Hostaleko gela, eta orduan, ikusten dut gora igotzen dela, eta sartzen dela gutako baten ohera. Ba, Hori ez diguzu kontatu? Maite, baina Ba- gutako baten ohera, en plan, zegoela, osea, pertsona honen U.A.ren pijama, sartuta almohadaren azpian. ai ba, Ai, ama. Eta sartzen da ohera, Pakotzu. sartzen, es que Pakotzu! Parkatu, ez zuen kendu arte. Aitzu!
Ez zuen jarri pijamarik, osea, erroparekin eta zapatilak. Eta zuk zer egin zenuen isilpean hor, Isilpean ez, barkatu. Hau nire lagunarena da. Dilo. Zeren ni lagun ona naiz, eta orduan joan nintzen Pako biren atzean, etzazela, tok, tok, tok. zapatiak, tok, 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 non, izaro. Bere Zizen bizkarrean, irekian. bere bizkarrean, Ah. osea, tok, tok, tok simboliko bat. Paco! Eta esan nion, Paco, nire eta esan nion, erderaz, bai, esan nion, parkatu, oe hori nire lagunarena da. Osea, literalki, psikogelan, ane, esaten, koltsoneta hori zeukan nire laguna Mirenek. Bale, parkatu, pues, begiratzen dago horrela. Repito, zapatillak jarrita eta erropa jarrita. Agorra. Hori Eta bakarrik esaten audioko dit- jaietan. Eta esaten dit, frantsesez, bueno, azten daitz egiten. Gainera, Francés. gainera. Saiatu nintzen ni frantsesez erantzuten, ze momentutan, tipo DBH bin ikasi nuen pase con pose. Eta zu, bule buku zea del mundo. Epa, epa, epa! Eta gero esaten, no. Literal, bueno, La baina, belo. lortu genuen erdi komunikatzea eta esaten dit, esan diotela, bera jarri aldela nahi duen oean. Eta ni maiti nahi duzun Hombre. oean, baina libre bada. Hombre, claro, claro. Gu iritzi gara momentu Galdera bat. amarekin, ipinituko Barkatu ez jarraitu, gauzak. bukatu eta Bueno, bueno, galderak. Saiatu nintzen berriro esaten, en plan, No. Claro, ni erdi beldurtuta, erdi arrotuta, no sé muy bien. Eta esan nion, berriro, parkatu hori da, nire laguna. Total, ez zela kendu, gure lagun, Eta pijama? Claro, bueltatu zen pijamarik gabe. Ja. A ber, nik idatzi nuen WhatsAppetik, en plan, sartu da zure oian eta ez da joaten. Eta ya está. Vale, claro, nire galdera zen U.A.ok ez zuen bere oean lo egin. Ez zuen bere oean lo egin, ez zuen pijama inoiz berreskuratu. Pijama ipini. Inoiz berreskuratu. Claro, ez Goizean pijama ere en la ez zen aukera purra. bat. Es que galduta dago, osea, a ber, Maiti, eta zer egiten Claro, dugu goizean? frantses baten buruan Vale. lo egin duen pijama batek, igual... Hemendik deialdia. Non dago pijama? Estatus apaltzaieko kide bati. Exactamente, ez dakigu- Paco Txum. Baina, Pakotzu. bueltatu pijama. Dugu. U.A.ok ez du pijamarik. Non nahi zaudelarik. Itzuli oraintze bertan laudioko. U.A.ori Valle Noblera. Ez dakia nola esaten den. Aran noblea. Aran Noblera. Oraintze. Oraintze bertan primariko pijama hori. Erderakadak. Hemen daukagu erderakaden polizia. Gainera uste dut dela irurentzako. Ja, Venga, tio. dena den, oza, bakarrik nire aurk esan nahi dut. Ez Esan ditut irurentzako. ala jaina bezalako Polizia, venga, itzmorduak. zumbador. Vale. Venga, galdera. Zuentzatuko, nik ez dut Barkatu, erantzun. eske hemendik dago polizia asko. Bai. Vale. Lekuko mitikoa aldatu beharko bazenu, zeren ordez aldatuko zen. Ederra. Oso galdera ona. Oso galdera. Eskerrik asko. Pentsatu dezagun. Pentsatu dut asko. Zik Bai, pentsatzen, egon zara, bai, tren bidaia guztia, ez? Kaskorik gabe. Lan prekario eta lan prekario Kasurik bitartean, kasurik gabe, Holan. konektatzen zure barnarekin, ez? Bai. Ba, venga, aurrera. Zer hartuko? Bueno, botako dut datu bat. Bai, horrekin. Lekukoa inspiratuta dago berakatz Bai, mortero, baina, bueno. berakatz pusgailu batetan. Txiki gailua. Puzgaio. En Puxgailu. plan, puztuki. Orduan agian zukaldeko beste gailu bat. Puxgailu. Puxgailu, mai, esan isa berriro, puxgailu, Puskagailu. puxkagailu. Osa, hori nondik atertu Wikipedian. Es que sé mucho. Hori ez daukagu apuntan. Venga. Ez, ikusi du TikTok bat, ikusi delako nik TikTok berdina, baina, bueno. Bilboren berbak, que a ver, bilboren berbak. Izaro. Zentratu gaitezen. Izaro. Ba, nik gauza bat esango dut. Eramango ninduzuke, nizenuke, nunca, zu. Ez bai, izaro da zara, tribulaen berbako. vale. tipa. Bai? Ikusi nuen atarratzen, baina, bueno. Gerorako. Bai. Venga, zeren ordez aldatuko zenukete Zeren ordez. berakatz Ez danizu puskagailu bat. super guaia iraungitzen, justo 11 egunetan iraungitzen den zerbait. Izotza. Ez. Osa, iraungi, mai. Zan nahi dut. Tipo banana bat. Kaduzidade iraungitze datak dauzkala 11 egun. Orduan, ez dakit, emagun aguakate batetek aguantatzen duela, edo diseinatzen dugula, aguantatzeko Ez da oso 11 tranakoa, egun, 10 ez? egun. Vale. Orduan, iritzi behar da aguaketea, perfecto, egiteko tostada bat. Eta orduan, irakurri ordez, mesua, Jaten zabaltzen dugu. da aguaketea dago prime, eta... Osea, ba, Zuzadita bat. Da bikain. Ados, baina zure erantzuna da eta errespetatzen dut. Bota. Nik ez daukas oso ideia... Ja. Zaila iruditzen zait. Nik idatzi dut, eta ez dut galdera. pentsatu erantzuna, eh? Ez duzu pentsatu. Ez. Vale, Oso ba, ondo. eragin buruari, lastana. Baina, a ber. Bai. Ea. Ba, nik esango nuke... A ber, Bapatean botila bat. Bapatean.
batean, ez? Batean. Okurritzen zait. Bai. Botila bat, karo. Eta lekukoa eramaten duenak, edan dezake, baina beti ere urrengoari usten. Eta heldu behar da, Vale. zertxo baitekin mugara. Eta- Eta polita. Eta holan zabaltzen da Mononukleo. boka manospie Euskal Herri osotik. Mononukleosia. Bueno, Bai. Euri azpian korrika jarriko gara guztiok super ondo. Super Eta super gaiztorik. osasuntxu. Bueno, esate dute, hor, bueno, ez dakit oso ondo Norvegian edo aurrak uste dituzela kalean. Alotan Ba, Bai, gu gara oso. Zuek- kaleko aurroi. Egia da, kaleko aurrak. Kaleko aurrak gara. Kaleko aurrak. Bai, Bai. itzuli gaitezen mesedez dolumin bariku korrikadun eguzkitzu horietara. Mesedez. Bai. Eta begira zelan daukagun plaza. Labainkor baino labainkor Bai, nahiko Ja. triste. Bai, egingo gara biralak Bueno. kontu horretan, eh? Uronek Bueno, ginen, Barcelona Barcelona Bai, baina atzean utzi dugu. aurretik Edo? komentario bat. Bueno, Bai. ez beste komentario bat nire berdetik. Badirudik kilometro bakarra gelitzen dena hartzina gara Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Izan, garrintzi bat botako zenuke. Bota, duzu nirekin batera. Ui, baina Bueno, uste dut Iai, ai, ai, apurtuko genukeela ez, dena, agian- urrun a ber. naiteke. Baina esango dut gauza bat. Nik badakidala. Atzo, iai, irrintzikoak leonaldian egon ziren. Bai, bai. Gero bat. Nere iglesias, bai. Gora, Zelako Ai, ai, jantzia, ai, ai. zelako kontzeptua, zelako... talentua. Barkatu, eske, zelako talentua daukagun aiaraldean, eskualdean. Lehenago, arro baino arrago. Hunkituta. Arro, bilazkarro. Gehiago. Magik, nik ez dakit. Aita karroa. Oso gora. Venga, apatelete. Esan nahi duana da, Esan. ze polita gure eskualdea. Ez da hori izan niruna, baina disoziatu naiz eta ez dakit zer esaten Ze ari naiz. polita Ah, den oso ondo. bizitza. Bai, baina... Ze polita den Euskal Herria. botan nahi duzerirekin batera? Ni naiz animatuko. Ez, ez arete animatuko. Bagero agian ikusten gaitu. Bai, Lauretara bai. aguantatzen baduzu, eh? Je, baitxabe, barkatu. Hori da. Esan nahi nuen gauza bakartxoa. Bakartxo bat. Esan. Esan nahi nuena da, ez dakizuk, ez dakit egon zinen itxasontzi horretan inoiz, baina Mai eta biok egon ginen garai batean iaiaiko lehenengo saio horretara apuntatzear. Hori horrela. Aniez. Eta gero egin genituen beste gauza. Bizitzan, Irrintziak bota ere bai. Baina ez dago denborarik jaiairako. Zuek maitiz agian, eske, gelditu behar duzu apurtxito bat, eh? Ja, igual ez dago Ja, Ja. Literal. Ja, bueno, talde. Maite ditugu, eta kriston talentu Gure daukagu bazterrak eskualdean. lanbroa. Bai. Benetan, esan dezatela, Gora jaraldea, eske, barra baino arrago. Gero ja da nekatuta, baina beste jeta dago nekatuta. Bueno, Nondik goaz, ba? Barcelona atzean Barcelona- utzi dugu, eta nora goaz? atarratzera. Atarratzera. Kontatu zuek, a ber, atarratzen Zeko. egon omen sarete korrikan. Omen, hori esaten dute. Zeran izan zen esperientzia? Ba, kotxe saldu ginen, egun polit batean. Itxoin. No, si ya sabía. Bai, baina emango dizut eskaera bat. Bota. Nahi dut titular bat, izenburu bat, nahi dut. Osa, agertuko balitz, aiaraldean, gure asteburua, jarri halko zenizkioke hitz gutxi batzuk, eta gero ja, usten dizut nahi beste reportai monografiko, Vale. ez dakit formatu desberdinak, ez? Vale. Baduzu Mai? Zaila, baina zer iruditzen zaizu lagunekin korrikan? Wow. Wow, LH laun, Euskara arloan egindako idazki bikaina. Drop the mic. Mesedez. Lagunekin korrikan, ansiedade asko, erreka polit bat. Wow, interesgarria, orain bai. Clickbait. Konta irakurri nahi iguzu. dut. Bai, orain konta iguzu. Ansiedade asko erreka polit bat. Vale. Heldu ginen egun polit batean, han itxaroten genituela, osea ez, han itxaroten gintuztela Izaro eta beste lagun batzu, Bai. han bertan, Han aldez- zeuden gure lagunetako batzuk. Zu, ni, zu. adibidez. Enago zoro, bale? Ditugu beste lagun batzuk bertan. Baina, bai, hangelben, bai. bai, eta bertara heldu ginen, Bai. eta korrika astear zegoen, Ez da zegoen. eta guk trago batzuk hartu genituen, eta tragoekin korrika ja behin hasita harrapatu genuen. Harrapatu genuen, baina zita, bai. Bai. Hori da. Talo bat jan genuen, baita ere. Talo bat, nahiko gogorra, esan behar dugu. Talo eta- siberutarra. Bueno, Izaro, kontatu iguzu, nik ez daukat grazia Komentatzen handirik. diete, barkatu, baina pantailan omen ari gara ikusten, Ja ez da balma Ari zen, da, baina aiaraldeako
lankide bat, esango dugu. Bai? Aimar hor dago motorren Aupa, Aimar. kaskoarekin, eta bueno, pues aupa Aimar. Ematen du, dagoela Aimar da. espeleologia Bai, egiten, bera da, eh? es que bera da kasi geólogo. Egia da, Ja, egia kasi, da. TFG bat bidean, ez? Bai. Gral bat egiteko. Hori da, bai. baina bueno, Eh, kaixo Aimar. Bale, gauza bat esan behar dizuet. Gora, ez bakarrik Aimar, baizik eta gora kamera eskutan ibiltzen diren guztiak. Bai. Zuek gabe, Eta ez korrika dago egiten Instagram duten politik. horiek, korrika egiten duten horien Beste inguruan, txalo zer bero egin bat. zuzue, beste txalo bero bat. Bueno, bai, horrek, Baina, bueno, egia da. Subsidiak eta subsidiak, ez dut. Bai, baina gainera, eskualdekoa ez den txiz, kilometro bat, txiz. baina. Bai, patzuergoa Txiz, ematen du, eh? Horrek ez ditu bueno, eta zuterik. galdera bat sortuko. egin digute, Bai, barkatu. Egin digute beste galdera bat? komentariotatik. Ah, bai. Es que gara bota, superfamatu, bota. tío, no puedo más. Au! Bai, barkatu. Esan izuen, egingo ginela. Ai. Amaiak gurtitik galdetu digu. Amaia. Amaia, gure laguna. Birala nire amak idazten dit, WhatsAppetik berdin. Baina bai, bota Amaia, más de... Aiaraldea osotik kilometro bat hartu beharko bagenu, non hartuko genuke? Non hartuko genuke kilometro. Retes de Tudelan. Retes de Tudela non dago. Ba, ez dakit, ez da aiaraldea den, baina Retes de Tudela izenak ja konfiantza ematen dit. Bai? Begira, nire Bakit janteno badagola, Retes de janteno ere bai, baina Retes de Tudela ere badago. Existitzen da, ez dakit Burgos den, edo aiaraldea, baina... Baina bertan hartuko genuke. Baina bertan Bai. hartuko nuke. Ze Burgosek ere Euskaren aldeko representazioa badu. Hori Ba, garai batean hori zer zan ba. Bueno, ez dakit, Ez dakigu. daukat informazio askorik. Wikipedian ez du Ez jartzen. ez dut hori kasi. Bueno, eta zu- Baina, nik non hartuko nuke ez? Gustatuko litzaidake toki random bat. Nik uste dut, adibidez, Landaluze badela, auzo bat ez daukala alako, bueno, orain bai, Orain badauka. lakoagatik. Orain landaluzek dauka dana. Nik gastaroa bertan eman dut, nera bezaroa Landaluze. bertan eman dut, eta uste dutela auzo bat merezi duela alako korrika bat, ez? Zer gertatuko Ja, litzateke bertan? egia Zer da- astinduko litzateke lurroietan? Claro, egia da, korrika izango litzatekela gora eta bera. Gora eta bera, Ze hortik goitik gora, Gora. Si acaso- Kandasarrera. arrainora gero, bueltan, menditik. Bai, eta bueno, gero ez esatea, bueno, laudiozentrista egia, akaso? Bai. Bueno, Nik ba, nik esan Retes nahi de dut, Tudela bai, bota dut, eh? Bota, ane. Eta nahiko kontrobertitua. Bota, Eta bota. laudiozentrista apur bat Bai, nire, baita ere, nire ene. begietan. Ba, nik esango dut, nik kilometro hartuko nukela, eta ez dauka lotxarik, Ez. ba, aretako auzoan. Aiba, eta Aiba. zta. Auzoan, esan nahiko Aiba. nuke. Eta hor, azpimarratu. Ja la hemos liado. Jarri komentarioak, jarri. Wow. Aretako auzoan, eta horrekin Bai. geratu nahi duzu. Ni naiz, bai, zeren ni naiz nahiko Laudiozentrista. defensora auzoarena, bai, areta auzoa. Aiba. Eta ekizu auzoak, Aiba, auzo aiba, aiba. kontzeptua, auzo kontzeptua, zu bizi zara toki batean, ez daukala auzo izaerarik. Izan daiteke Ja. hori envidia puska. Agian puntu, bai. Bai, txito, bai, Beharko bai. ditudala Bai. guztiak auzo Batzuk izatera. esango lukete, io, areta ez da laudio. Baina nik esango nuke, io, areta es un barrio. Claro, baina hori, Baina erdera gazteleraz, kala ez No, dakit. areta Iragartz bat, bariko baitxane. Galdera. Vale. Iraindu bazarete, lasaito. Hau ez asko, bueno, bai. Ba, ez bazuzu gustatu, ditu. ez galdetu. Egia da, hau nik ez dudala idatzi. A ber, orduan, venga, ba. Nire partetik guaz. Vale, sorpresa da orduan zuretzako. Okondoko kurbak edo latiorroko aldapak. Ai, ni beti latiorroko aldapak. Zeba. Ba, eske, a ber, ni latiorron bizi izan naiz urte pila batez. Bai. Orduan ni, barkatu baina latiorron Etxera, ez? bihotzen daukat. Etxera errazten duzu. Claro, jak, Eta Etxera aldapa horiek erraztu. zerbaitetarako igo dituzu? Ez dakite. pues egunero etxera joateko zen bizi nintzen aldapa hoietako, osea, goian. Osa, que zuk zeneukan etxetxo bat. Horrela, claro. horrela. Barkatu. Nik aldapa horiek ez dut digo, izan naiz ikastoria Eh, zikin bat, eta orduan atzeraka ez dut egin inoiz bez, eta orduan Eta ez dakit- tximini ez dakit atikea zer doa bardauden gora, nolakoa gora. den. Ez que esango dut, ni nintzen latiorro goikoa. Latiorro Claro, dago latiorro goikoa, Oso- latiorro oso goikoa. underground Goiko pa lo tiorro. que es, no? Goiko tiorro. Underground zer. Claro, gamarra de, Sí. gamarra de arriba. Badaude jaiak, latiorro gamarra goikoko no. jaiak, lo que pasa es que dira pribatuak. Ez, galmaka ez, gamarra. Zuk zure etxean egite dituzun afariak ez dira latiorroko jaiak, barkatu. Hombre, nik oroitzen Latiorro dut. goikoko jaiak. Bueno. Nik oroitzen dut apar jaia, Aiaraldean sartzen? sartzen? Aiaraldea sartzen? Badago, iluntasunean, urbiltzen Aiaraldea. elkarteko jende zaparra da bat, seguraski orain zebertan Aiaraldea. gaudela montatzen. Bai, Latikoko hartu eman dute Artziniagako otxati Baina, elkartea. Lotsati goaz elkarte. edo- Berandu doa Bai, gure ez dakigu, pantalla. ez gure pantalla.
Ea, norbaitek klikatuko luke... Bagau... Eta, Aien, orain bai ikusi nahi. Aiaraldea! zer, Aiaraldea! Eta zer Barkatu, aiaraldea ez murrio? bagoaz oso denboran, ez da? Listo. Artziniegako lotzati elkarteak hartu du kilometro. Otxati. Bai. Lotxati. Iepa, bitu zematen larri, bengalak. Claro, sartu gara eskualdean eta hor daude gure bengala gorriak. A ber, parkatu, eske guk hemen pantalla bat daukagu, eta emozionatzen ari gara. Bai, emozionatzen ari gara. Nik, bitu horrek dauka kaputxita. Haiek bezain beste. Gauza bat esango dut. Beitu. Oso herri polita da. Oso herri polita da. Ai, kotxe bat. Beitu, Aimarrek kendu du kaskoa, ja, ez da jo, Hori erdian. korrika joango da hortik. Harrapatuta. Ze polita, zenbat pankarta, zenbat aldarri. Iba, nor da? Beste batek hartuko du hortik aldarria, badago, randra bat, salto eta salto. Txikitzun jauziak lekuko egiten. aldaketa agian. Baina Kantzorrot kilometroak, mendi taldeak darama orain agian. Agian ez. edo agian elkarte beste lotzati bat. Ez, orain jartzen du otxati elkartea parkatu, eske ez da erraza, Ez da erraza. Maki bat eta bi edo hiru banderola, Eta eskualde bengalak, honetan. Bai. Wow. Poloniako bandera? Polonia? Barkatu. Non ikustuzu Polonia? Ez da ondo ikusten, Zer da hori, agian Artziniegako... Palestinakoa da, Palestinakoa da. Palestinakoa, Polonia, Palestina. Palestina, bai. Benetan izaten dut, ematen zuen... Vale. Bueno, bai, ya está. Barkatu. Hau pasoek zuen aldarria, kontatuko dut. Hemendik aurrera ez gara arriskatuko nungoak diren banderak, Edo eta berriro txartu egingo dugu, eta ya está. Eta jarraitzen dugu, Hau da terapia de txoke. Hori da. Bueno, zer, gure zerrendan. A ber, Atarratzeekin hasi gara, ez dakit zerbait gehiago kontatu Claro, zenuen. atarratzetik aiaraldera heldu gara, baina Maite jarratu lasai, osea, hemen gaude, gaude komentatzeko. egia da esateko askore ez dagoela. Hala ez, bai. Bai, badago. Bueno, Gauza bat, bota. atarratze, urrengorako. Txosna, hobeto, hornitu behar da. Eta barkatu, Siberu osoan. Edo zer, Siberu, haulen ere bai, Akaso zer. iparralde? Berdin zait, buelta ema jozu horri. Da, egia boropil bat. Maulen, ordu baterako bakarrik zegoen, jari guai. Jari guatzi. Edariak. Zegoen ezer, pitxarretan banatzen dute daria. Claro, haien alontzak direlako, Osea, ematen Claro. Nikola, niri gutxi iruditu zitzaian, ikara bat eginez. Bai. Eta zein ondo pasatu genuen zelako guraldi bikaina, eta zenbat famatu ikusi genituen, ez da? Tarratzen. Konta eguzu izaro, nor ikusi zenuen hor gainera euforiaz beteta, ai ama, aldaketa. Neskak barkatu, jarraitu horretik, eske komentatzen didate, beste bideo bat oman dugula. Beste bideo bat badaukagu. Zenbat gauza, zenbat gauza. Eta badirudi, estimulu asko, badaudela bi soro, Zoro. aiaraldeatik egin nahi dutela korrika. Artzineagan hasi, eta arrankudiagan bukatu. Ba, egia esan, ez dakigu nortzuk diren. Kaixo esango diogu? Bai, kaixo. Pues barrura. Hola, karakola. Bai, bapatean. Kaixo, eneko eta bilal gara, Artziniagan gaude, eta gaur korrika 26arekin Artziniagatik Laudera joatia izango da. 52 kilometro eta 72ko lekuko aldatze. Hemen gaude pixka bat berotzen, baina, bueno, tipo hau apur bat konfunditu dara pentsatzen dut. Baina borroka edo korrika. Konfunditu gara. Venga, vamos en aldatze. Vamos a aldatzera. Perfecto. Jendea zoratuta dago eskualde honetan. Zoratuta dago, ez dakit, errantzeko hospital dago. Unos kirolariei. Bai, ondo altzaudete, goazen. Beste txinparta. Beste komunikatu bat, barkatu. Atarratze, ez da gizer, gai asko ditu buruan, baina gauza bat. Korrika, nik ulertzen dut jendeak, ulertzen duela, korrika egin behar duela. Bai. Eta hori, normala da ulertzea. Ezta? Hala ere, ez dut uste korrikaren helburua korrika egitea denik. Oso puntu ona. Hau da, korrika, bai, azkar doalako horretan,
eta furgonetari erritmoa jarraitu behar zaio, baina agian Salomoneko txalekoiek urarekin, barrita energetikoa, Strava, Es que igual ez da beharrezkoa. batzutan badirudi Korrika Running Club. Claro. Euskal hau Herrialdeko ez da- Running Club Night Hau ez Club. da, barkatu, nire kamara. No, es que oso Aurrean, oso ona, aurrean. oso- Abe baten Txoin. burmuina. Aiba. Liebre, bueltan Berriro gaude. txakurra. Etorri da. Ja, claro. Eta pintxo etorri da eta jandigo kablea. Igual ezen pintxo beste batzuen. Txakurtxo hauek. Ai. Guau. Listo? Bai, Bueno, jarraituko dugu jarraitu gure zure elkarrizketarekin. mezuarekin, Bai, korrika bai, egiteko. Nire mezua. Hau pasue kortikoaz lotzati elkartea. Otxati. Vale, Ane, jarrai dezagun. Jarra dizagun? Deskonfiguratu da. Ez ditugu ez da kontzeptuak ulertzen guk. Jarrai dezakegu hitz egiten hemendik eta. Bai, gu gara... Bai, orduan. Bai. Gugara. Markatu. Ataldeko. A ber. Nire... Bai. Nire... Komunikatua, orduan. Bai, bota. Korrika Running Club. Bai. Gelditu. Bai. Badakigu, Bai. korrika asko egin dezakezuetela. Astebururo, karrerita bat dago Euskal Herriko herri guztietan. Mhm. Mesedez. Astebururo ikusi Utzi behar guzue- ditugu guk Strabako updateak. Bai. Bueno, stop. Stop. Utzi guzue, Arrainak eta hori. asteburu puta bat. Bat. Ikusi edo 11 gehiago- egun. Bai. Orduan, korrika bai, baina korrika gehiagirik ez. Ez. Ikusi gehiago zuena mamak, ikusi, ez Bai. dakit, ikusi mendizaleak. Deskantzatu, incluso. Edo Ikusi deskantzatu. basetxean. Benetan, iraultzaia dela deskantzatzea. Txalotu ez dakit, kanpotik ere bai. Txalotu dezakezu. Bueno, ja da, ausartak behar direla, adibidez, aiarako Bai. zenbait herri lotzeko. Ausartak behar dira. Eta Eta nik hoiei txalo bero bat, ausartak dira. Bai. Txalo bero bat. Eta ausart batzuk, adibidez, Jantzorrotz mendi taldekoak orain daudela... Horiek bai ausartak. hartzen. Abiadura hori adibidez nik ezengo nuke jarraitu. Ez que notatzen da mendilarrak segundo. direla. Ai, hori badakite ze kilometro hartu duten. Amurriorantz bidean akaso? Bai. Aiaratik amurriora sartzen ari dira. Ez, Aiaratik Oraindik ara. ez, Aiagan oraindik daude, ez, baita. oraindik ez. Baina zergaitik. Hau bat txikitsu bat. Hau bat txikitsu bat. Beste Bai. gauza bat esan dut. Nire kezka da. Zein da? Hau pasue... Mendi kezka taldeko ireki kide bat, bat, kezka ez Kezka da? ireki bat? Daukazu. Bai, kezka ireki bat daukat. Bueno, Eta zuk zer daukazu? nik daukat hemen, beste momento random, hemen SRSek ez dauka zentzurik, orduan... Ez dauka zentzurik. Bai. A ver. Sartzen dugu kabezera ordu eta erdiren ostean. Gure programitari izen bat jarri diogu, zeren gu eta gero badatoz gizontxo batzuk, gaztetxo batzuk, Mutiko batzuk. basterri txiko mutila. Irainak. Eta guk pentsatu dugu, egingo diegu, kompetentzia. Kompetentzia. Nik ez nuen esan nahi baina, kompetentzia. Kompetentzia. Eta orduan programita honi deitu diogu, Eta Ez inork ez gaiakia. gaitu ez txalotuko, naiz eta hemen dauden. ari markatu direlako, txalo bero bat. eskuak dituztelako jan eta edanez etorri direlako hemen dagoen banketea aprobetxatuz gozatzera bitu, hemen daukago Aitor Bazarrate. Zer deritzozu gure Hartu izena? nahi nuke momentutxo bat, pues a ver, graphic design, ez? Barkatu, baina pegatina hauek, Hannah Montanaren 20. urte urrena ospatzeko, Bai, Jana, zurekin gaude. ez dakit kamara Egia ikusten den edo ez. Erdi Claramente, zurekin, Jana. Ez dakigu zer gertatzen ari den. Baina bueno, Jana Montanari euskal izena jarriko bagenio, zelan izango zen? Pues hemendik Ane proposamen Ane Montana, bai. Mendiko- Mendiko a Rosali, agian. ja badago. hemendik egonda proposamen bat dela, Bueno, nola da? Ainara Ainara Ganeko Ganeko gorta. Oso Bueno, ona. Mendiko a Rosali. Janire, Jana. Janari
Bueno, kuadrilla. Bueno, badago. Utzi Bai. ditugun, bukatu barik utzi ditugun sei Atarrat. elkarrizketatik, zeinekin jarraitu nahi duzue? Atarrat igual? Aukeran Bai, daukazue. atarratzek merezi du. Atarratzerekin bukatu Bueno, eta famatuak salto eta. hurrengo kontura. Venga. Kontua da, horren bilela ni, nire inorez da ilegala poltsa prekarioarekin, geneukala 12 pertsonentzako empanadilla bat, bai? Patata frijitu batzuk eta 3D batzuk holan jartzen dituzunak atxamarretan eta... Holako Ba, batzuk. con caso. Aspaldi Bai. zuela jan. Eta bai izan nintzen ni, kaltetua, oraingo horretan, ez dut esan nahi denbora guztien eraman nuenik poltsa, eta pom, pixkat joraldun bezala, baina Bai. korrikan, hasi zenean korrikan. Eta orduan maili galdu nuen bidetik, eta ni maili bidetik galtzen dudanean larritzen naiz. Panik. Baina apego inbeste jende ansioso. zegoen. Ba, zeuden. Eta aurpilo bat, orduan Eta altuera, egia da, nahiatu egia da, ziren. nik oso erraz galtzen naizela. Bai. Ze nik daramadan erritmoa da, pues, 6 hilabeteko ume batena. Poliki, Ez poliki. pentsa, mali? Astiro. Mantxo, Bai, mantxo. Katuka gelan zaude. Bai. Orduan, hasi nintzen korriketa, bai! Ui, berritu nintzen zakitzen. Eta patan non ikusi nuenan, Ara non, zure jainkosa. Onintza enbeita. Guau. .e. Eta esango duzue, Izaro, balzara zu bertsolaria. Eta nik erantzun zuet, akaso bertsolaria izan behar naiz pertsona hau miresteko? Ez, inundik inora. Horrek ez du miresten pertsona hau, barkatu. Eta orduan esan nuen, oiuka hasi nintzen. Fan girl. Eta orduan, bapatan nintzak egin zidan. Ai, Lotzati elkartekoa bihurtu nintzen. Eta besterik gabe hori izateko, niretzako hori da famatu pilo bat ikusi izana. Claro. Nor gehiago ikusi genuen, bueno, eman zian pizkatxo bat larritasuna, ordu erdi bat, Maiek egirre egiten dit, en el nombre del Padre y del Espíritu Santo, eta pertu Claro, ze izan zen. oie, komentario gehiago ditugu, parkatu. Baina, Onintzarenak? Onintzarenak, baina, pertsona famatu batena, parkatu, J. punto? Joldirenak. Ala! Joldi! Joldik I.B. famatua dela ere bai, komentatu dugu, Zer komentatu dugu? Gora Jana eta Gora Jana Montana. Gora Jana eta Montana! Jana eta Jana Montana personak de... ez dut ikusi pelikula hori. Ze pelikula? Bata da Miley eta bestea Jana Montana, Orduan Jana eta Jana Montana zergatik bereizten. Bueno, berak jarri du, Pues, nahi izan hori da. nik hau entzun dut tinganiotik, naiz experta. Eta beste komentario bat eduki dugu, Xabier Arauzoren partez. Non da Xabi Arauzo? Nire neba. Ai, Nire neba txikia. Bueno, txikia. Kaixo, Xabi. Bueno, niretzako bai. Niretzako beti izango da txikia. Eta berak jarri digu, graphic design is my passion. yours as well. Ez dituzu zuk Beraren egin ere bai. eta egin ditu Xabik, agian. Edo zuk egin duzu. Nik egin dut, parkatu nik egin dut hor lurrean botata, Eski, imaginatzen nire etxean. zaitut horrela. Xabi, Pegatinak gezurra baldin jartzen. bada, kliskatu begia birritan. A ber, Xabi dago oraintxe Nabigaria bertan argazki bat parkatu, begia kliskatu. esango nuke, Oportoko aeroportu batean. Oportoko korrikan. Aeroportu agian. batean, zenbat aeroportu daude Oporton? Bakarra agian ez dakit, bueno. Pues ez dakit. Ba, animo, Begira, bidaiarekin. une honetan lekukoa daraman pertsonak, badauka berak ere balaklaba txikitxo bat olan argitxo bezala. Hau patxu Barkatu, kuadrilla pausua Eske, ikaragarria daramazue. badugu herri honetan, estilo horren erreferentea. Ez dakit jarraitzen Ah, nauzuen. bai, egia da, B. B. Beitu galdugu olentzero. Ez dakit ze ordu den, olentzero ditzeko moduan pertsona hori, ez dakit diskutuan, bueno, ez dakit, Olentzero? Bota, olentzero. Han nire Olentzero olentzero. eramaten Ta du. punto. Nor da Eta, zure olentzera? Estraban, Agian- beste garai batean, Estraban bere korrikako ibilbidea Igoko igoko lituzkenak. luken pertsona. Eta agian, Da zuek gure uste duzu igoko referentzia. lituzkela Estrabara bizindar herri kirol taldekoak? Orain lekuko hartzen ari direla? Hor badago pertsona bat, ez dakit bere aurpegia den, edo ari naizena alusinatzen ja momentu honetan otzonek. Uste dugu kareta batela, Edo Kareta bat Ostras. izan daiteke? Bai. Bai, bikain zoazte. Hau pasuek. Iepe! Politxek zarie. Bai da. Bada guretzat. Hombre, noski, nola ez da izan Politxik guretzako. Sarie. Sartua, arratieko, Mila esker. bai, arratieko gabonetako zuaitz. Gaude ja bizindarrekin. Epa! Baina lehen ez, orain bai. Ez que doar, guk ikusten duguna badirudi, guk Berandu doala. erretardoarekin datorrela. Ja, Orduan, ja. badirudi, niri hitz egiten dut jaingoikoak, Bai? badakiela Ignominia esan- patri.
Ni orain naiz Rosalia, Onintza dago zu hitz Badakizu? egiten. Rosalia. Rosalia, Rosalia. Jaime Ostras, Goikoak hitz egiten R. dela. cancelated. Parkatu, Hombre, Kakotx batzuk zabalduko ditut. hashtag bai. Kakotx batzuk zabalduko ditut. Nahiak esaten du. Bueno, ez dira Rosaliarenak osea, justok, baina Tokitxak egin duela bere euskal kulturan debuta? Bai, ikusi dugu. Tokitxa is Tokilla. our best supporter. Kitxo. Tokitxa, if you're watching, this is Disney Channel. Egin zuten farre lehen egunean. Bueno, es que literally is Disney Channel. Baina no Osea, egin zer zuen egiten da? farre. Egin zenuten zuek farre, esan ez, hau esela birala egingo da. Claro, Bueno, es que, a ver, Izarok badauka kezka bat. Bai. Izaro dago kezka kezkatuta. ireki bat. A ver, mesedez, ondo portatu. Zeren, Izaro dago kezkatuta, hau, birala egingo dela. Bai. Eta birala Osea, egiten bideo baldin hau. bada, bizumkada nazionala nire terapia ordaintzeko. Bai, Horrela gureak. dikuzet. gure Izaro. terapiak. Esan nahi nuen azkenengo gauzatarain, salto egingo dugu agian beste Bai, atal batera, ez bai, da? Tokitxa Ari atzean garelako utzi. pizkatxo bat Macedonia bere sitxo bat Aterako egiten dugu eta gure horren aste prestaketa. borrazte ingo dugu. Esan Nik nahi ere duen bakarra da, badut egin Esan, genezakela Disney Channelen bezala, ez? Gu, Magi, Han eta Izaro gara, eta korrikako zuzenekoa ikusten ari zarete. Eta Zin, gure zin. logoa, F bat. zin, zin, F bat. Samsung, zin, zin. Baina zuk zek logo egin duzu. Faktoriakoa. Claro, eta zuk faktoriakoa. Euskara gara. Bueno, babi logo. Eta nik bihotz bat. Hori da, love. Eta zer daukatu hortik ekipo kontatzen dugu zer gehiago? Zer dago gure eskema shift train banik politorretan? gauza bat. Zen, aurreko gunean egon ginen komentatzen kontzeptu bat, eta eske, gustatu zitzaidan pila bat, eta ez genuen komentatu nahita hemen esateko. Orduan, badago gauza oso bargarri bat eta oso polit bat, basoazenean kanpora edo kanpoko jendearekin mintzatzen zarenean, eta korrika azaldu behar duzunean. Ja, Osea, bai. zer da korrika Euskal Herrikoa ez den batentzako. Bai. Eta orduan, kontatu genuen, ez, bakoitzak eduki dituela bere esperientziak hau esaltzen, eta gustatuko litzaidake entzutea. Bai. Orduan, Nork botako du lehenengo? Nik Euskal Herrikoa izan edo ez, hitz egingo dut, aur txikien inguru. Ja, nik bebai Han txiki ibili gara gu hor aurrekin nagoen toki horretan. Eskola kaso? Agurtxo bat eskola. Egon nintzen hitz egiten, eta zer uste dute dagoela lekuko barruan begiratuta pentsatu, eta atera ziren, bai, atera ziren ideiak. Eutxi. Kroketak? Lekuko barru. fan, Lekuko barruan kroketak daudela, esan zuten bat. egia esan, Hainbeste nahiagoko nuke. Bueno, Ja, hamaika hainbeste egunez maitatzeko bertan lekukoa, kroketa ez? batzuk. Bueno, eta Kroketa zer, batzuk. kroketa batzuk izostuta eta gero joatea deskongelatzen, iristean freidora batekin egiteko raka. Claro, agian, tubo horretan, Masa. claro, igual bechamela. Ke batia, baina esan, Eta lau horrela, kroketa. baina bote bat bezala. Baina maierako ekitaldia zelan izango zen, egin barbali Nada. kroketak zuzenean. Ez que, Hau nik uste dut, aparri, herri mugimendua berrasmatu behar dela. Ahí va. Osea, sukaldaritza zuzenean. Edo ez Bueno, dakit. cookie irakurri mama. gutxiago eta euskararen normalizaziorako egin ditzagun kroketak. Hori esate du Carlos Arguiñano, Hori egin adibidez. zuten urteko aurrek, nik uste dut. Carlos Arguiñanok ere bai. Carlosek ez du euskaraz egiten asko, uste dut, ez? Ez dakit. Zarautzekoa da. Bai, bakiela, baina bere Egiten saioa du- ez da euskaraz, ez? Ez dakit. Bueno, Qué barkatu, bonito y qué jarraitu. placer. Andar en la cocina. Andar en la Netanyahu, cocina. ponte la espina. Bai, Netanyahu. Gero esan duk, Carlos Arguiñanok, Netanyahu, vamos a calmarnos un poco. De Relájate un poquito. poquito. Relájate un poco. Eta badago. Eta bukatu Eta badago. arazoa orduan. Bai. Bueno. Eta bitartean, kontatu horretik zer gehiago esan zuen Bai. umeek, badirudi Peña Tiburon Athletic Club eta Santxotena museoko lagunek hartu dutela lekukoa. Osea, bakarrik izen horrekin ja, uste dut, txalo bat, edo ez, baina txalo bat merezi dut. A ber, txalo bat emango diegu bai, Txaloa. Emango dioguk. baina eskerrak emango nituzkere bai, Teri, urtetarako teri. Bai. izen Simpleagoa. simpleagoak. Ze Politagoak. batzuk badira oso luze. Bueno, ez gaude ondarrun, Txarramorrazki eta txitzimorrazki. Ez, baina adibidez, papat, Bai, gora izaroan eta mai elkartea, Zorionak arkaitz 3 urte betzan, 4 urte bete dituzu, aitak eta amak asko maite zaituz. Ai, lo. Pitxin. Garai batean hori egiten zen aiaraldean, ez da? Oraindik ere egiten den, Bai. baina
Badauzkagu gortik rekortetxo Bai. batzuk hor plastifikatuta. Begira, Bai, pentsatu dut, Tiburon! marrazoietako batek eramaten zuela sakarpotza bat buruan, eta Da Sharknado. marraxito bat. Marrazoak hartziniega, non egongo ote dira? Ze potxingotan egongo ote dira marrazoak hartziniega? Bai. Eta zergatik marrazoak eta atletika, ez? Galdera asko ditut hartzen. Claro, pantailan ikusten gaituzte horra begira, Bai. hor pantaila bat dago. Ez dago korrika, zuzenean, ez. Ez Claro. daude mendi pasatzen, ez. Bueno, Igartzen dut, holan ikusten dalako fokoarekin, xirimiria gure barrenera sartzen. bai, eta gu hemen gaude, Zelako hotza. Super atsegina. Ja. katerrito. Bueno, jarritu kontatzen, aber, umek, zer Umeak, kontatzen, umeak. kroketak, zer gehiago lekukoaren barruan. Kroket. Tipitapa komentatzen dute hortik. Ez dakit nola torren orain, baina Ahí ez ba. hau da, osea, Jende oso motibatuta dago. Jendea motibatuta dago. Ez dakit ezagutzen dugu hortik dagoen norbait? Ah, bai, noski, ezagutzen Lotxabako batzuk dugula. daude hemen. Lotxabako Claro, batzuk claro, hemen claro. Gure kontzentrazio maksimoa purtzen, Atuko dugan naza? Atuko duan aza. Atua naza? Ata Abota naza. naza. Atua naza? Abota naza. Laburtuko Ya mek, está. bananak daudela lekuko barruan. Bananak. Bananak. Hombre, ulertzen Eta dut, zer gaur, esaten duten. eukidugu amaiketakorako banana, eta esan dute lekukoa. Nire eskuartzeak suposatu du aurren kontzeptuen naste borraste ikaragarri bat, orain joan direla etzera, esaten euskalgintzaren ekimen nagusiaren lekukoaren barruan, Banana bat dagoela. dela. Beste Ja, batek esaten familia bapatean zoro batzuk ulertzen saiatzen ez, oza. eta zer. Ja, Ez? bai. Ja. Ez zer gara euskaldunak ez baldin bagara soro kuadrilla bat. Bueno. Zer da euskara, zer da laguna izatea? Zaino maite duzun hori. Egon nintzen Ruperren kontzertuan aurreko. Ai, bai, eso. Bueno, gauza bat ezin dugu gehiago aldatu Ez. gehiago. Hori da, bai, jarrai dezagun, jarrai dezagun. Botana. Nasa. Gauetan nasa. Bota dardo eta eutzi dieza jogun orduan. Gaiari. Gai honi. Bai, eta badaukazue Hipotzak. norbait gehiagori azaldu aldiozu zer den korrika? Bai, nik ere nire txikiei azaldu diet zer den korrika. Baditu zuzuk Claro, bai, azaldu nahian, bapatean. Claro, zer da korrika? Bueno, korrika egiten dugu, euskararen alde, ez dakit zer, lekuko bat, korrikangoa, 10 egunez, eta ume bat klasetik piratu zitzaidan, entrenatzera. Ez da. Entrenatzea, Egia da. korrika egiten Bai, entrenatzera. eta esan zuen, nik 10 egun aguantatu behar baditut. Korrikan hasiko naiz, gaur bertan, oraintxe bertan. Ze Eta potxolo. klasetik alde egin zuen. Baina zenbat urte? Pues, ez dut esango, nahiko txoak. Vale. Klasetik ez Deialdi ateratzeko bat moduan. mesedez aurrez kapiste. Osa, ez dago gauza Geldi. okerragorik. Stop. Ez gara zure Kamararik txikariak. ez, claro, kamararik ez, eta guk non ditugu begiak, ez? Ja. Pasilloan. Bueno, berdin du. Bueno, korrika hasi zen, efectivamente, entrenatzen, igual, bapatean urte batzuk barru runner Runner. horietako bat bihurtuko da, ez da gizera eta ez da. Korrika running club. Ez? Polita izan da bidaia, Polita Eskolan izan da. ekimen desberdinak bizitza. Izata pizkatxo bat, ez zaudete ados nirekin esaten duanean, korrika direla gure gabonak edo, gure neguko solstizio. Agian gabonak baino politagoa. Ez dakit, ez? Aiba, barkatu. Bengalero Artzinegako Ez EAJ. da hau, aiaraldeko greba batzordea, ez? EAJ da. Batzordea. EAJ. Arte elkartea, Artziniagako Artziniega museoa, Artziniagako museoa, Parrokia, Artea elkartea, eta bueno, Artziniagako literal mundu guztia. Hemen Artziniega, farregarria da, ez? Kilometroak hartzen ditugu Artziniega. Maripuri, Pirimiri, auzokidea Bai. eta okinarekin. Hori da herria, hori. Baina, bueno. Ze polita. Hemen jende guztiago papeatzen gu izan ez. Ba, bai. Jamadit. Oye, dago agian guztia. eskatuko dizut, egarri naiz apur bat. egarri zara, zuzenan aterako. Zuzenean, ja berdin bidenak. Ni kontatuko Begira. dut nire esperientzia korrika Te lo saltzen. juro, ura daten ari naizela, Hor ura dago. Ama, Hor dago lekukoaren mesua. Osa, ustu bartuzu gero sartzeko mesua, ez da? A ber. Eta hau itxasora, Osea, hau Eh, egiteko, barkatu, baina Hori, bai dago eskola. lotxarik gabe. Bueno, nik badakizu egiten duela lan remoto batean, orduan lan egiten dut Online. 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 Egiten dut online. Teletrabajo. Hori da. Telelana, begira. Eskerrik asko. Pasado, Ai, ze eskerrik polita. asko. Boikota egingo diogu Coca-Cola eta bestelako markei, ez? Bai. Sionistak Eta hemen- direlako, eta Zertarako askatu aipatu Palestina bez. edo Bota, bota. Polonia, zizke lehen okortu naiz barkatu. Frixen Hostia, kola, eske. bueno. Ai, oitu, Artziniagako kale estua, Artzinaga jarraitzen dugu, zer Iba, ia, estripu bat. Ah, ze polita Iba, beste Ai, istripu erorketa bat. bat badago, pues bueno, Ba, gomenda. pues hori. Agertuko gara, ez? Horren birale egin den kontu horretan, biltzen dituena. Ah, espero, eta- espero.
Bueno, bukatuko dugu Letzugon, ea, bai. gure bertako, bueno, edo korrika bizi ez dutenei korrika saltze Hori da. hori. Orduan, nik herrialde ezberdinetako jendearekin egiten dut lan, ba. Bai. Bai. Italiakoak, Poloniakoak, Brasilekoak, espainolak, leku guztietakoak, ez? Zer- Eta orduan nik, ni saiatu nintzen azaltzen. This is the korrik. Korrika. Orduan, klaro, nik La korrika, hemen asko esatu. La korrika. La korrika. Zerekin. Pasaira la korrika. por el euskera con Q. Bueno, Bai. Por el vasco en C. orduan, ni saiatu nintzen azaltzen, eta klaro, lehenengo gauza esan niena izan zen, korrika egiten dela, eta running. It's running. Eta nik uste dut hor, kristonak egin nuela. Ja. Bai. Ze ni saiatu nintzen, azaltzen zela euskararen alde, hizkuntzaren In alde. favor of the Basque. Bai, baina uste dut hori ez zutela ulertu, eta denbora guztian gero zeuden esaten, good luck in your sports event. Claro, claro, sports event. Hori da Julian katxa, baina hori da uste dut zure kontua. lankideak eta Euskal Herriko biztanleriaren euneko nahiko Ba, handia ez begira, batek ulertzen duen horrenga. Ez da ulerla horrela ikusi, gentrifikatzen ari alda korrika. Nik horren inguruan gero zeo zer esateko dut. Ez dakite, kontu zibili barko gara honekin, Bai. Bai, eta, bai. claro, osea, demora guztian, tipo, good luck with your sports event, eta ni, nengoen bileretan esaten, bueno, eske ez da kirolaren inguruan, bada hizkuntzaren inguruan, baina ja, deskonexion. Ja. Eta orduan, bueno, badago hortik dozena bat pertsona, uste dutena korrika dela Sports maratoi bezalako Ja, bat. bai. Eta parkamena eskatzen diot, parkamena eskatu nahi diot Euskal Herriari. Ja, barkatu segundu bat. Hemen, Segundo bat. Anapologetika Eta Egia da, barkatu zipelate. berriro. Pasa dugu Artzinegako udala. Ja, lekukoa pasatu dutela, Ia, izego- eta oraintxe bertan, Kamera, Ui, kamararekin batera, ez alda jaustenariko furgoneta. bai. Oraintxe bertan, EH Bildu Artziniega arteko gure ama ikastetxea, eta Arteko guraso gure ama, ez da artearen inguruko zerbait. Arteko, oza, gure Arteko. artean dagoena ama, ez da ama artistiko bat, edo? eta guraso guraso elkartea. Txalo bero bat. No, ez Bueno, dut, gurasoak. ama bat, eta artea egiten duena bat, eta guraso asko. Hau Eta pasue, Barkatu baina, lekuko hartze bakarra gelditzen da Artzineagan. Ahí va. nik aldera bat, noiz ateratzen da pankarra, esan nahi dut, ez Ja, ze momentutan Zenbat sortzen dut jende, pankarta. zenbat jende bildu behar da pankarta ateratzeko? Ez dakit. Oso galdera ona. Eta nola egiten dute? Osa, botatzen dute hortik furgonetatik? Ez, sartzen dira batzuk como albotik, Ja. horrela, tik, tik, tik. Eta heldu. Como albotik? Oye, Como hemen esan da, Galderatxo bat, eman behar diogu barkatu, pixka hemen bat esan da, spiciness, denetari. honi. Baina Vale, atera behar dira berdin gehiago, doa, ja. Baina Venga, egin duen hemen sekulako zumbilito, lana, itxoin, barkatuko du. espadago zaratarik ez dago galderarik. Ez badago zara. Zumbaior. Opa, egin dute salto justo eman diozunean. Oso Baina zer ondo. kontatzen diguzu? Vale, hau, galdera nahiko arraroa. Venga. Agian, Ze arraroa. agian ez da farregarria, baina galdetuko Ba, dut. orduan serioane. Ez da serioa ere. Serio gaude. Nahiago duzu, ane. Bueno, agian partekatu dezakegu Vale. galdera hau. Nahi duzuna. Zer nahiago duzu? Euskal Herrian bizi, baina zure familia eta lagunekin ingelesez egin behar izatea, Se llama. edo atzerrian bizi, baina familia eta lagunekin euskaraz. Ai ama, ze ona. Ilegala. Ostras. Kaldera hau da ilegala. Baina da, aukeratzea Mic drop. bezala, txoko eta taloaren artean, Txokotaldo, ez da? Jo, Maili, utzi nauzu. Erantzuna Bai, behar da, ez farregarria, ez farregarria. Eta parkamena eskatzen dut Euskal Herriari. Zer da atzerri? Berriro. Ni Atzerria da, Euskal Herria ez den hori. Burgos. Zer da atzerrian? Claro, Norentzako? Burgos. Zein emegietan, ez? Burgos. Ni ez Begira. Burgos oraindik bertakoa da. Nik, Ai, sí, ez da hombre. zure ustez, gure usteetan ez ditugu Baina nik mugak, idatzi dut. mugak zehazten. Mira, Bueno, zure begira, idatzi. gustatuko litzaigukena, ez da? Usteak Mugak, erdi ustel. usteak ustel. Atzerrian Nik Galizia, por lo menos. Euskara A ber, Galizia, parkatu esatea, bai, baina... Parkatu esatea, baina ez. Bai. Osea, Burgos Euskal Herria da. Bueno, zure aldarri, elkarrizketa bat da, ez da? Eukiteko elkarrizketa bat. Magileon Bonaparte. Ez dakit, negoziatu beharko genuke, ez da? Bueno, a ber, Dana da atzerrian bizi erabakitzea. eta Herri euskaraz hitz galdeketa, egitea, galdeketa, bai, bai, ustez, bai, Galdera hau simplifikatu alda. bai. Herria edo hizkuntza. Nik, Wow. Nik, beitu, Euskararen gatik, hartzen dut maleta sistrin bat, hartzen dut, benetan, hartzen dut rodaliez madarikatu bat, segurazki oksigeno barik utziko nahuena, hor, erdiak atuta, Heltzen baldin bada rodaliez hori. manzanet manzana zen,
Eta Ambats Park Catalunya, eta Bizka la Terra Lliure, Eta Euskaraz familiarekin. eta Euskal Familiarekin. Online, zer, beti. Eta naiz eta remolino ikaragarri bat izan, egiten dut olako fleki bat, eta arranekoekin pinponera. Jende hau, eski, zaudete osoko. Ez dakit ez da zer esan duzu, baina, bale. Baina oso komprometituak Denbora zaudete. asko. Nik gauza bat esango du. Ni, Madrilen bizi izan naiz, urte askotan badakizue. Eta Madrilen manengoen euskaldunez inguratuta. Eta bai egiten Bizi izan genuela duzu hori. euskeraz. Orduan, ni kanpoan egon Eskerrak, naiz Ane. euskeraz bizitzen, ezta? Eskerrak. Zelan da? A ber, Egoera. oso, asko erromantizatu dezakezu. Batez ere hasiera, baina heltzen da momentu bat. Etxera bueltatu behar duzuna. Nik Ja. esango dut Maleta orduan, hartu eta Euskal Herrian Rodalies hori eta bueltan. in English, good morning. Good Bai. morning, my friends. Eta ya English, está. good morning. Bai. Eta zure inguruko begiradak nola justifikatzen duzu hori, ez? Baina pelaitei. Bai, pelaitezun, bale. Bueno, horrekin geratuko Ba, gara. ya está, Hori ba, Oraindik ona, ez dut galdera. erantzungo gainera. Ez. Bale, jarraituko dugu Ze orduan. gaiztoa. Hemen prestatu daukagunarekin zer gertatzen ari da korrekan une honetan. Une Gero honetan, ez dut arteko abiadura gure... handiagoa. Oiema! Konturatzen zarete eskualdean sartu Xup! garen momentutik, bengalak ez dutela gelditu, bengalak, petardoak, nola ez da izango hau ba, Gabon Zaharraren antzeko Bengalaldea, ekimen bat. deitu aldugu aiaraldea. Bengalaldea Bengalaldea. Masters of Naming. Petardo aldea, petardo asko ez da gure eskualdean eta petardo Baina, asko. ez dakit Petarde asko. zarata ateratzen duten, baina bengala bada. Bai dira puskertxo isil batzuk bezala, Ja, ez dira, da? emozioz betetzen zaituen Bai, eta usaina, petardo hori, baina Eta gero horien usaina, geratzen da geratzen da erdizka da, Erdizka lauetan. botagabeko doministiku bat. Eta zenbat aurrez korrikaren lekuko eramaten, eh? Ba, oso polita hori, ez da? Belaunaldi berri hoiek, Eta zelako ilusioa Ai, egiten entzun duen, aurreko Barkatu. egunean, barkatu. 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 Furgonetan zijoaztela, entzun nuen gauza bat superpolita, bi umez eramatzaten lekukoa. Eta orduan, furgonetatik esan zieten, zuek ezarete Euskararen etorkizuna. Euskararen Oraina. zarete. Ez que furgonetan doazenak ere bai, txalo bero bai. Zelan zaudete, eh? Zelan, Galdera ja. difícil. Osea, Zelan zaudete? Egon claramente, zoratuta, osea. claramente, Izar Mendigurren ez da egongo hau ikusten, Bai, ez. lotan edo furgonetan egongo delako. Ez dakigu une honetan izar lo dago. Lo. Amet, oza, Lo dagoela Izar. esaten dute. Goxo, hori da nahi nizuna kantatu. lo. Gita, edo guztiok dakigun zerbait? Isil, isil. Lotana, hori bakizu? Baina, nekatu dira terrorizikoa, Goxo, lo, isilik, ni, gauean kantari, ni, izarri, Izarri, claro. Laguntza bidali. Ezitzaiak udalekoak eta mundu guzti. Bueno, eta gora furgoneteroak. Gora! Furgoneteroak, baina korrikako furgoneta barruan dauzenak ez iparralden daudenak oraintxe bertan Hori da! heterosexualitatea praktikatzen. Ez, eta mesedez, duintasun apur bat Eta eduki. topagunera furgonetan doazen oiei ere bai. Plas! Muerte! Ni joango nez. Hemen badirude furgonetero bat. Baten batek, ez dakit, nahi duzu zerbait esan, apunto. Nik, Apunto. Life is a highway! Ez, aitortu behar dut nire joango naizela. Zerbait, ya está, bukatu da nire gaztetasuna. Hori da. Batzuk asartuko dira honengatik, baina... Bueno, Izaro, galdera bat. Bota. Bueno, ez dakit nondik. Nondik doa kendu. zen. Ez, nondik ez, kendu da hori aurreko gaia, osea. Aurreko gaia bukatu dugu. Baina jarraitzen dugu, Bai, Gaude. jarraitzen kilometro berean. berean, zelako kilometro luzea. Eta EH Bilduk dara malekukoa. Nondo Vale, lekukoa? Izaro, Kontutan eduki, hemen ikusten duguna guk, badagoela atzeratuta. bueno, eta beste gauza bat. Eta Ez beste que gauza bat, ematen dizkiate hitzak pinganiotik. gure atzeratuta baldin badago, osea, guk ikuste dugun atzeratuta baldin badago, haiek gu ikustean, Ez, are Maite, gu atzeratuagoa. bakarrik gaude txartu ikusten. Osea, gure publikoa ondo dabil ikusten. Bai, bere etxean, bai, baina gu ez gaituzte ondo ikusten gu. Bueno, berdin du. Bai, Eta nik de hecho, sekzio bat, barkatu. Barkatu berriro. badirudi Artziniagako azken kilometroak hartzen duela lekukoa, Hiriko Atea elkartea eta Artziniaga txirrindulari elkarteak. Eta ze hiri, ez da? Hirikoa? Hiriko Hiri Atea. batekoa, Ze hiriko hiri? atea, hiriko Hiriko atea. atea. Bueno, batxalo bere bat. Artziniega izatez iria, ez alda iria izango. Ez, herria da. Bai, baina dino, tipo billa, tipo erdiaroko zeo zer dela. Ez dut uste, eh? Bueno, Bueno, Badakizue jarri komentariotan. gauza bat esango Guztiak dizuet, batala. ja, aprobetxatuko du gero, aurrerago ere eukiko dugu aukera, baina ikusten ari gara ja Tubo Reunidoseko lehenengo aldarriak. Kopazue. Gora, oso ondo.
Eta ikusi izan dira, korrika osoan zehar. Aiar aldea, defenda dezagun. Daramagu azkenengo aste guztia, lotaragoaz. Aiar aldea, defenda dezagun. Bozaltzen. Aiar aldea, Concentración. Bai, hori esaten du baten batek. Baten batek esango du. bai. Orduan, bueno. Vale, aldaketa onda, ja, iriko ate Bueno, Maiti, baina hori Konturretan gertatu zean. da, ja. Osea, Gertatu da oraintxe. Maiti, a ber, Berandu saiatuko pasara, gara. Maik ez du berandu lertu, pasara, itxoin. berandu pasara. Agian esaldu behar diozu piktogramekin, Maili. Maili, a ber, Eta ondo da. guk badaukagu hemen pantallita bat. Bai, badaukagu Baina hemen pantalla pantallita hau berandu dabil. Nire ustez agian ez dabil laguntzen pantallita hau. Agian heldu behar diogu orain arte benetan eta firmeki prestatu dugun gidoi zoragarri Bai, honi. bakarrik- hartu behar du elgarrizketa honen lekukoa. bai, nik hartuko dut oraintxe bertan, baina lehenengo esan behar dut, txirrindularitza elkartean txirrindulari bat egotea mola mazo. Bai, baina txirrindulariak no molan mazo. Ez, baina orain bai, orain kuadra. Esan du. Korri txirrika. Es que ya está. Txirrindularitza heterosexuala da. Jo, Bai. Izaro, ja, bale, ezin oso heterosexualizatu den. Edo bai. Ez, Aldut. porque geratzen gara ezer barik. Egia Bueno, da. ba, geratzen gara gu eta hemen gaude. Eta postutzen naiz. Ba, ziur, Bueno, zuraita ere bai. Ziur eta nago. zer gehiagoren inguruan hitz egin Hartuko dezakegu? dut Hartu lekukoa. Aurrera. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika. Vale. Lurreratuko dugu leku. Lurreratuko dugu. Hemen zabaldu nahi genuen sekzio txiki bat. Egia da, Izarok Txiki. improvisazioaren bidez sortu nahi zuela sekzio hau. Bai, eta ez da gertatu. Ez da gertatu, baina gertatuko da. Gertatu da dila. Alde edo kontra sekzioa. Alde edo kontra. Bai. Mhm. Eh, Ez dut kantatu. alde, Tratatu nuen gauza bat, kantzelatuta dagoena. Ados, orduan ez. orduan ez dugu nahi. Alde edo kontra. Izaro, hartuko didazu zuk lekukoa orain, alde edo kontra sekzio honetan. Esan behar dizut galduta nagoen. Bai, nire bai. Alde eta ze kontra maia, harrapatu gaituzu izustean. Hemen hau espero. Nik uste dut Egia- Maite agian beste bilera batera joan zela. Egia da, mai, nonek Hemen daukat idatzita, alde, ane, kontra, magi. Kabara, Agian, ez da eskuturatu nire apunteak hauek direlako. Eta nik bigarren hezkuntza osoa horrela egin dut, nire buruan konfiatuz, eta honekin. Vale, alde eta aurka jarri dut nik. Kontra, aurka, bale. aparkatu eskiliatu da. Karo. Bai. Ez bat aldatu dio, eta bat. Orduan, hemen, ni bihurtuko naiz iritzi emaile. Hori. Ezta? Gai jartzaile. Gai jartzaile. Gai hori da. jartzaile. Eta guk bertxotan ibiliko gara. Eta naiz eta gustatuko litzaigukeen bertsozaleak izatea, Ez. berandu harrapatu gaitu, ez gara bertsolekutara sekulan joan, Eta Zaleak zara joango. bagara. iaz begiratzen ditugu ingurukoak, eta mugatzen gara, laudioa reprimitu batzuk izatera eta pun. Eta pontziz. Eta ondo gaude, zozalea zara, hane? Ni banaz bertxosale, baina ez bertxo trebe. Ja, oso ezberdina da, Ondo dago. Nik badut lagun bat ematen dituela bertso klaseak, eta berak dio, ez duela bertso bat egin sekulan. Ai, claro. Marcosek egin, Eba, Lastosko zubixe. ez da hori doinua bez. Bueno, igual du. Kontua da, Bitartean, buiak alkarteak hartu du. buiaka. Eta gauza bat esan nahi diot produkzioari, ezin ditut lekuko guztiak esan, ¿vale? Porque Bai. interrumpitzen da Ah, asko, bai. elkarrizketa, eta, bueno. Bueno, Izaro, gai jartzaile mesedez. Boikot produkzioari, Hartu Nutella. greba, Hartzen egan, daude, laudioko. Ahí ba. Bai, bueno, baina hori komentatu dugu ja. horiek dira, Begira, Korrikarren klub. horiek ezagutzen ditut nik, ez dut. Bueno, Ez dago jende asko orainen, Ez, horregaitik hauek ausartak, Klaba jarri du. Ausartak. bueno, ausarta hauek, Kritikatzen estrabakoak eta hemen daude orain, Batzuetan- Hor dira. Mentxuren semea. Mentxuren semea. Mentxu Ai, Unai! aguantatzagatik horren beste jantokia. unai nire auskidea da. Gilei. Ez Ez da. da unai. Ez. A ber, tio, Pentsatu dut. informazio zera. faltsua eman didate, tio. Ke fuerte. Hau pasuek, eta Hau umetxo pasuek. hori. Hau pasuek! Jasue. Eta bihar lanera, segurazki. Ja, Laranja doazten lagun batzuk. Buiak alkarteak. Hartu dute martzoia, baina sartu dira pizkatxe. Saltoka, Gara saltoka. Gauza nik esango dute, saiatu behar gara Barkatu. apur bat elkarrizketa Arnastu? eramaten. Bai. Orduan, alde eta... Alde eta aurka. Vale. Barru- Orduan, nik seriedad. gaiak jarriko dit. Aldetuko toinua, bale? Venga. Ez naiz No, bertu no, serioa no, askotan no. egon, baina botako dute improvisatzen. Maili.
zu korrika galtzearen Barut horrelako zer ez? galtzearen alde zaude. Oda, zuk nahiago duzu korrika galtzea, Galdu Galtzea. mapak edo Ez, galdu etxean galtzea, lotan dagoen homo bitartean. ikaragarri batekin, etxean galtzea? lotan zauden bitartean, Vale. Vale. ba, adibidez, otitis ikaragarri bat. Wow. Ez, otitisik gabe, zuk erabaki arrazoia barkatu. Vale. Zakit honek funtzionatuko duen, ze orain, hitz egiten ari naizen bitartean, ez zaituzu zentzu nahi iruditzen, baina Aldatu. topatu diesa jogun irten bidea. Eta, ni, zuk korrika galdu ordez, nahiago duzu Laudioko jaietako txupinazoa galtzea. Vale. 2 minutu emango dizkizuet behar izatekotan kantatzen dudan bitartean argudioak pentsatzeko, eztabaida hasiko da, eta hemen produkzioan eta jamadan daudenekin, ze hauek dira jamada kulturelkartea, Bai. erabakiko dugu zeinek irabazi duen argudio aldetik. Iruditzen zure kapasak zaretela Bai. erronka honi aurre egiteko? Gauzateko dut, han eta biok, Bai? zeo zer baldin bagara, argudiatzaile onak gara. Hori da. Egia da, Eta bronkaz oso handiak. bai? Gu garelako Laudioko kudeatzaile, zeran da? Kudeaketa batzordea. Kudeaketa batzordea. 1, 2, 3, Kudeaketa. Horrela mantenduko naiz, sentitzen dut... Eta orain guk egin beharko genuke en Jamadako plan... jamada... Eguk egin barko genuke horrela. Laudi... Vale, eta doinua. Ez, dago doinurik. Maritxu norazoaz... Ez dago doinurik. Bitartean edo? Ah, baina... Nik badut nire argudioa. Nik badut nire argudioa. Bota. Korrika, Bai, benetan. ordu txikitan pasatzen denean, normalean, lanegunetan pasatzen denean, ez dago aitzakirik urrengo egunean berandu esnatzeko, ez dago aitzakirik lehenago ateratzeko lanetik deskantzatu ahal izateko, beraz, korrika beti nekatuta harrapatzen gaitu. Beraz, normala da korrika galtzea. Aldiz, Laudioko jaiak galtzen dituzunean, claramente esan da, udalekutan ibiltzen den pertsona Bai? batetik, eta ez Ez apreskai. lan asalariatu eta establea duen pertsona batetik, aitzaki pila bat dituzu, gerora deskantzatzeko, ondo joateko, ez dakiz zer. Ez zaude hain nekatuta. Interesgarria, mai, eskerrik asko. Ni, Bai. pertsona asalariatu bat naizela, Salatu bat. biharko eguna jai hartu dut lanetik. Ja. Zergatik, nik badaukadalako konpromesu bat. Euskararekin. Ja. Eta nire herriarekin. Bai. Ulertzen Eta dut, lotxa nahiko Ez emango mai, ez duzu lidake, ulertzen, ez duzu ulertzen, Ez dut haser zaude. Haserre nago. Ez duzu ulertzen. lotxa nahiko Nolatan? emango lidake, zuk esan duzuna, esatea. Lotxa, Mai, Bai. eztabaidatu, ez da normal esan dizuna. Esan dizu espainola zarela. Esan dit espainola naizela, Dut hori baina esan. esango dut, Nik zeharka Hau ez iritsi. da basteritxia, nik bestera barkatu. batera esango dudan hau, eta da, korrika, 10 egunez ibiltzen da. Zuk zure herrian korrika harrapatzen ez baldin baduzu, ondoko herrira mugitu altzara. Ezin duzu inon harrapatu, Mai, zu txupinazoaren alde zaude. Aldatuko dut nire argudioa. Ez que ez dago argudiorik korrika galtzeko. Bai, badago argudio bat, esgintze bat, Bale! Eta aitortu du Mai, zuk bal daukazu, Asma! ortakila bihurrituta. Asma! Zara. Ni naiz asmatika. Hemen nago. korrika egin ahal ez izatea, Ah. edozein arrazoiengatik. Non daude pertsona horiek? Hori egia da. Non daude pertsona horiek? Nik galdu dut aria, Korrikarik egin, ezin baduzu egin, Korrikarik egin baduzu egin, zuk korrika egingo duzuan, Berriz, Laudioko txupinazoan ui, egoteko, argia joan da. egon behar zara. Txakurrak. Ui, Argudiame ez da. a ber, korrikarik egingo dut, beitu, oraintxe bertan egia esango dut, Bageunden hemen, esango dut, 100% egia. Egia. Hemen, txakurrak etorri direnean, eta kableak jan dituztenean, eta Hau argia joan egiten denean, dutenak. Guau, egiten dut. egiten dutela, guau. Guk esan dugu, begiratu ditugula gure sare sozialak. Bai. Eta ikusi dut, Samuren historia bat. Bai. Zer esateu Samuk? Samuel Eta bazegoen Pasadik. neska bat, Samuelto. petoa jartzen, eta superposik zegoela supermotibatuta. Bai. Eta Por eso badira. nik konfesatuko dut, osea, enuen korrikarik egingo, baina sartu zaite mendik como Ai, kintiki bat, ai, baitasuna. Ez altzaizu euskara sartu. eta mintzatu dut, tio, Mirriska. agian egin beharko nuke korrika. Saltoka. Aunque sea metro bat. Metro batzuk. Bai. Eta espitik, pin, ta, gero buelta. Bueno, argi dago nork irabazi duen, ezta?
Kudeaketa batzordeak. Bat, bi, hiru, kudeaketa. Vale. Bueno, eta hemen falta zaigu kudeaketa batzordean Ainhoa. Aupa, Ainhoa, Kaixo esaten diogula gracias. hemendik. Badagoela hortxe garagardotxo bate daten, patxada, ze ondo, Ez que, ez horregatik, ez ditugu. Gainera gaude hemen de stand-up comedians, bueno, sitting down comedians. Momentu batean, ateraniko nuke gai bat, ez dena korrikaren inguruan. Bota. Baina pelaitait berriro ere. Ai, hemen gaude. Barkatu, gara bila Inguruan. landa etxea. Hau pasuek ere bai. Landetxea. Gora landetxeak. Ondo, gora landetxeak? Base, Eta gora basetxeak. Argia joan zaie, espetza, ilunetan daude hor, ematen. Egia da. gauza bat, galdera bat. Motorrean dabiltzaten Aimar eta Bi Jarri horiek- agian. ezagunak La ditugu. hormiga atomika. Ez da izango Mari Domingi Ez que gora gure lagunak, tio. motor gorrian. Erotaztoa, mendira joan dira. Ane, barkatu, Bueno, bai, zabalduko zenuen. gai bat. Bai. Eta momentu batean hitz egin nahiko nuke, bueno, lehenik eta behin ikara hauetaz, katilu hauen buru. Kikara! Honetarako ere bai, Ainhoa garaio beharko genuke. Kikara. Kikara hitza Ainhoak asko erabiltzen du. De hecho, berak asmatu du. Kikara! Kikara hitza. Kikara. Kikara bat. Berak ez du kikara bat. Ekarri ditugu kikara nahiko bereziak. Ez dira berez korrikaren ingurukoak. Ez? Ainhoa, Baina esan nik aldi nireak zuk ilusioa asmatu egiten dit. duzun, ea zuk asmatu duzun kikara hitza edo faktoriako zekidek asmatu duen kikara hitza. Kikara hitza Euskaltzaindiak onartzen du. Faktorian Sabino Aranak bezala, Asmatzen. Asmatzen. Tom Williams. Ba, bueno, esan nahiko nuke eta beste alegat. Tom Williams, tia. Tom Williams. Asmatu zuena, bombilla, baina hori da toma egedik. Me he liado. Bueno, Me he equivocado. baina, aprobetxatu nahi dut esateko, mesedez, eskakizun bat Euskal Herriari. Bai, Eta Euskaltzaindiari. Zuzenean. Vale. Euskal Ez Herria, zait gustatzen. entzun. Ez zait gustatzen, ez katilu hitza, ez kikara hitza. Vale. Ez zaizkit gustatzen. Zer Uste dut proposatzen? ez dutela representatzen objektu hau. A ber, kartzen digute hemendik elu jarriztegia. Taza berez, katilu edo kikara bezala itzaltzen da pasija pequeña, adibidez. Eta gero bai, barruan doana, katiluka da, katilutara, kikaraka da edo kikara bezala. Ez guztatzen. Kikaraka da, izan alda, talde feminista bat, Euskal Herrikoa. Ba, bai. Kikaraka da, talde feminista. Baina, Baiet. bai, baina adibidez, talde feminista batentzako, bai. Honentzako, ba, ez gustatzen. Egia da, begira, izen celebreak, talde feminista. Entonces, Asambladentzako, no uste duzu asmatu zela zu berri. Zena. 3000 hiztegiarekin. Morris atera nuen, ¿os creéis? Es que Morris atera Ja. nuen. Hor geunden Santa Marina, erasotuak izan ostean, no es por nada. Ja, kendu kareta! Es que, entonces, ezagutzen egin nuen euskalki batean, egiten. Eta, larritu ginen pilo bat. Eta orduan txea esan duena. Izango gara faltoiak. Arratieko euskalkia. Bai, bueno, bai. Da broma. Es que Ez da broma, eta gainera buru berokekin apropiación cultural. Vale. Buru berokeak gureak dira. Berdin du. Kikara talde feministentzako. Kikara Vale, autodefensa feminista. Kikara talde feminista. Me encanta, eske oso ona. Hau, Honentzako, beste izan bat behar dut. Mesedez, produkzion, a ber, jarri nahiko nuke, txatean eskatu nahi dut, objektu honentzako izen berri bat. bueno, eta aipamen txiki bat, zelako bi ekarri dituzun, porque ez dago izenik oraindik. Ez objektu da, bai. honentzako. A ber, eske, hau, bueno, eskerrak eman nahi dizkiot nire lagun Mireiari berako paritu zidala. High School Musical. Ni What naiz, time is it? Summer time. Kikara time. Claro, suma doa beste. Ai, parkatu, suma dago hor. Non dago nire kamera? Hemen. Orduan, hau da High School Musical, nire lagun Mireiako paritu zian, lagun iskuturako, bintezetik erosi zuen. Barkatu. Leitzari. Leitzako emakume bati, apurtu zen, bidaian, badirudi, eta berak pegatu zidan bloktitarekin. Orduan, Apurtu da, Toxiko Espainetan, agian bai, Botox Ba, ez Effect. da norti. imaginatu. Ez, pom, pop, blip, plan, Bai, pip, Gero- pip, pam, zuk daukasuna, Pam. Magi, bueno, bada, meme, gu bezalako meme bat. Bap, tip, stereo, romano. ¿A quién no le va a gustar un batiste? No,
¿A quién no le va a gustar Básicamente. un batisterio en romano en el Gainetik, siglo arremendeko. primero? ¿A quién no le va a gustar? Gainetik. ¿A quién no le va a Un gustar? paredor. Basaio gustatu, nori zaio Un gustatu. batisterio romano es primero. Osea, hori ez baino lehen. Batu dezaket galleta bat, eski ikusi dut horretak kristongo zen nahi. Ekarri, barkatu. Basterri txiko kide batek Oye, Oia, Kezka irekira, mesedez. gizona. galletatxo bat. Es que, gizonak zertarako. Pues galletak ekartzeko. Pues zertarako ez. Berrez. A ver, galdera bat zuretzako. Hombre, Claro, maja. A ver, Mila eskerrik asko majelamo. Zura galleta hauek, ez? A ver, zer nahiago duzu? Korrika takoiekin egin behar izatea aiaratik azkar edo hortozik asfaltotik. Oso galdera ona, dirudi nik egin dudala, baina aurretik, aipamen txiki bat, ezina, ekinez, egina, elkartzea eta Ibazizabal gaztetxea. Gora gaztetxeak! Gora! Hor dago, Jantenoko Ibazizabal gaztetxea. Eskola zarreko gaztetxea. Bai. nire eskolako praktiketako zuzendaria dago horturik egiten. Aupa zuek, gora gaztetxea. Gora gaztetxeak. Eta gora, ezina, ekinez, egina, elkartea. Ere, bai, Hori da. ez dakit zertan dabiltzaten, baina aupa zuek. Eta orduan maiti, zer? Bai, Korrika takoiek... barkatu. Agurtu behar ditut nire euskara klasetako senyorak. Maite zaituzte. Zerako atxikimendua, Aztan ordua eta toma. Bai. Euskaraz delako. Vale, eta erantzuko Claro. dut, eta nire erantzuna da korrikarik ez egitea, hasteko hori izango zen nire Ez da aukera bat, Maitira. sensatoena, baina baliteke hortozik. Bai, Bai. Bueno, ondo, eskerrik asko erantzuna batik. Claro, lurraren kontra hotz hartuko duzu, agian kristalen bat edo harriren bat, baina bestearekin ampolla segura da. Nola zera ampolla euskaraz? Mesedez bilatu. Behar dugu Hemen ampolla euskaraz. telefono erabiltzaile, ampolla ampolla euskaraz? Begiratu alduzu? Begiratuko mesedez? digute. Eta bueno, pues galdera hau Ez da egin da. itzala engainatu. Vale. Ni galdu naiz, Vale, baina berriro ere sartzen. Egon naiz elikatzen. Vale, hemen daukat beste gai bat. Esan. Atera dezaket. Esan. A ber, barkatu. Baba. Baba. Ez zaigu Zelako nazka. Honetan ere bai beste izen bat bilatu. Mesedez euskal Spiderman, bertu da. Spiderman, Zer? Spiderman. Spiderman Beti, ere. beti Euskararen Spiderman, alde. Spiderabel. Baina hori bada, osea, informa gaitzazuen mesedez, bada norbait, hori. Spiderabel. Bada norbait, bada nor. Kideak. Spiderabel omen dago ezina Spiderabelek. Ez dugu baiti. epaitzen. Ez dugu epaitzen tipoa. Spiderabel badago Bueno, ezina jarri ekinez dezagun egina elkartean. bidearekin, Galletak jaten. Orduan, Vale. Bueno, aterako dut gaia? Atera. Bai. Gure bilera hain intentxo horretan, atera zen gai bat. Atera zen izen bat. Euskaltegiak beharrean. Erdaltegiak eukiko bagenitu. Bueno, es que ez da erdaltegia, mundua erdaltegi bat. Ez da, akaso, mundua erdaltegi bat. Hori, Salgara gu izokinak korrontaren kontra borrokatzen eta ibaian gora egin nahi. Joder, izaro. Ostras, Kate potentea. berriak, izokinak, txinpartak, panposak, pispolak, beraz. Zuen erdaltegiaren aldeko korrikan, nork hartuko luke lekukoa? Gure erdaltegiaren aurreko... Bale. Nik hemen izen batzuk apuntatu ditut egin ditu. Baitu, esango dizuet egia. Ni, bilera honen ostean esan nuen, wow, what is this? What is this? Ideia Zer da hau, ezta? Zoro naz pilatu eta eder bat, ezta? Bai. Faktorian esango litzateken bezala. Bai. Orduan, Geroz eta hitz gehiago berdina esateko, hobe. hori da. Bai. Osa, kontua da, sinonimoak ematea. Sinonimo, bai. Era barkatu, Bai. barkatu, esan dezaket, osea, egin dezaket, ez dakit, bromita bat aiaraldeako lagunek hemen daudela. Haiekin ez, haien kontura. Claro, Haien hemen gaude, kontura, hemen gaude. agian bai haien kontura. Bai. Me encanta, osea, esaten dutenean, hori, hainbat sinonimo eta gero. Dozenaka pertsona batu dira gaur laudioko Dozenaka, plazan. zenbat eta Ez dela polita. retorri zuk deitu duzun kontzentraziora. Hortik, kabinatik, Amatika. zenbat dozenaka lagun ditugu konektatuta oraintxe bertan? Zenbat dozenaka? Dozenaka. Kalkuladora. Jendea, Behar jendeak jan. matematiken tipo, en plan...
jendeak jan ditu, paparren panako. 60 pertsona. Zer motre! 60 pertsona. Claro, 60 pertsona zenbat dozenaka dira. Ai, ez dakit zenbat. Egiten diogu Nik ere. 60 Bost, pertsona. matematician hortik. 5 dozena. Egiten diogu 60 pertsona horiei ASMR joateko lotara garaia dela. Garaia da lotara joteko. Oren badatu zela baserritiko lagunak eta... barkatu. barkatu, publikoa behar dugula. Lokartuko. Orduan, zer Bueno, egiten bazeuden esaten, zu zerbait esanik esaten. Erdaltegiko apuntatuta. lekuko hartuko luketenak. Nor da norrera jolastuko gara hemen ikuslan dauden telefono sale eta garagardo edari hauekin, edal gaitola gara. Asmakizuna, nork etorri nahi du jolastera gurekin, Aitor, gonbidatu zara. Non egingo diogu lekutxo bat? Ez dakigu. Eta mikroak, ikusi, ikusten. Tio, Aitor. nago begirale inguratuta, osea, nahi, laguntza bidali. Rubioa naiz. Altua. Kontekst. Erdaltegiaren aldeko korrika ekimenean lekuko hartuko luken pertsona bat hau. Vale. Rubioa. Rubioa da. Rubioa naiz. Altua. Eta hilea dut lastoa bezalakoa. Body shaming. Ostras, astu zaiz zegoela nor nahi. Markoa, Euskal Herria osoa. Euskal Herria Zuza nahi dut, ez dut akotatzen. Claudio. Hori da. Telebista programa bateko aurkezlea. Jantzi. Etxegoen presan da, benita. Aitor, egin Saria? Hori da. Hori, Oso ondo. Badugu gure lehenengo lekuko eramalea, ezta? oso ondo. Beste baten bilagoaz. Izateke, ekitaldi nagusian, txalaparta jotzen zer joko luke erdararen aldeko... Osa, ez da gaztela eraz castellano, sino que Ez. euskaraz baina erdararen, euskaraz baina kalte gehiago egiten euskarari, asaldu gara. Bai, eta esan dezakit nork egin duen euskararen alde gehien, nire ustez. Bai, osa, egingo genuke diseinu bat, ez? Eta gero, osa, ez dituzu izan gehiago orduan. Osa, izan Bai, nik baditut. Pues aurrera, vale. Euskal barrena bera korrika bakarrik. Se les va a hacer bola, baina... Ez, eta Athletic Club de Bilbao osoa. Ahí ba. Esan dut, Ahí ba. parkatu. Erdararen aldeko ekimenean Athletic Club de Bilbao. Ez que, a ber, horrela da. Hartuko luke. Osea, orduan gero, Muniainek dela ezagutzen duen bakarra, zakit jubilatu da. Izaro, mamma bai. mia. Edalontzitan agertzen zen iraizoz, ere, ez dago. Orduan, Lloretek edo... Julen Guerrero. Zan hori. No, Urpegi. Jeste. Idea. Urpegi. Oso urpegi handia zuen eta urpegi izenarekin, pues... Pila urpegi. Orduan, Bueno, hori. Dalo dioko. Eski gaiet. Momentu bat, Adigrafik eta Menagaraiko emakume taldeak hartzen duen lekukoa. Kotz! Hori ez da, kotz. Ez dira horiek, maiti. Baina gora kotz ere bai. Gaieta. Amurrioko enpresa bat da, diseinu grafikokoa. Bai, eta gora Adigrafik eta gora grafik. Bai. Bueno. Aitoraz buru. Eta gora aitoraz Diraria. A ber, Aitor, dituzu pilo bat gauza. geldutu gaitezen momentu batean. Bai, Arnaz esto. hartu desa. Geldutu gaitezen. Tuan asan. Mermelada gorri, bai, izan mermelada gorri. A ber, aurreko urtean, esan genuen mai izasik zera mala mermelada estologorriren lekukoa. Ez da ezer gertatzen. Eta jazta, eta nik gure buruari egin nuen txiste batekin, nik emai ikusten da nakoitza, mermelada estologorri. Eta egia mai. Da, berdu. Dena ondo. Orduan, erdaltegia, Athletic Club de Bilbao. Bai. Zer gehiago? Nago ratita bat esan. Nik bat ikusi dute hemen. Nik badut bat argi. Esan. Ene. Entzun. ETB iru, kendu duena, mehatzatuko nuen, barkatu. Bueno, berdin zait, zelako erabaki txarra da hori. Por Dios. Oie, jazta, nahikoa da. Nahikoa da. Eta gainera, Stop. altzarratetik jarri digute komentario bat.
Altxarratetik? Bai. Altxarratek bai egiten duela euskararen alde. Hori da, bai, egia da. Eta gora Xaukinak Gora sana. Altxarrate. Eskerrik asko. Gora Altxarrate eta gora euskaraz entrenatzen duten talde guztiak. Ez dela Bai, gutxi. Ez da gutxi da asko. Herri honetan eta Euskal Herri osoan zehar, zergaitik demondre, zergaitik kirola erderaz, izerditu nahi dugu euskaraz, izerdi batzetan egon nahi dugu, eta izerditan Edo ez, Euskaraz edo ez. blai. edo ez, edo egon nahi dugu izerditan blai, egotegatik eguzkitan lasai irakurtzen. Nik ez nuke izerririk egin nahi, fíjate. Fíjate. Bueno, baina egingo bazigu euskaraz. Ez bai. galdera bat. Eta, Barkatu, Bai, erdaltegien alde. Ez, aldez gaude. Egongo litzateke pertsona lekuko eramaten. Ikusi dut hemen izentxo bat. Gustatu zaidanaz. Eta hartu nahiko nuke egoera esateko. Eta nola pela egiten dian denak ja. Pelaite jo. Xabiroi. Xabiroi. Alde? Ama, nik beste sekzio batean, ez da baitu datu genezakeko. Xabiroi. Ez da baitu nahi. Ez, nahiago dut aldatu gaia. Geratu da dira Porque esan nahi dut, bai, kontatu nahi dut alde. Alde. Tartea dago esateko hori, nork egiten duen Bai, euskararen nik alde? bakarrik bota nahi nuen proposamen txiki bat, baina ez Aurrera. baldin bada impregnatzen, Vale. aldatzen dugu gaiz. Aurrera. Kontua da, txalaparta jo ordezea, atarratzen egon ginen, esan dugu ja, ez? Atarratzen egon ginen, iparralden egon ginen, iparraldeko lagunak ditugu. Atarkentu naiz. Ai ba! Lagunak ditu. Ditugu. Eta orduan, Kaixo, Amaia. amaian daia. Bueno. Hori izan da, kotxe. Bueno, Parkatu. ja, mesedez gota. Ez que, beitu, daude hemen, esango dute, gaude hemen taldetxo bat. Dago, gizon taldetxo bat, eta gero emakume taldetxo bat. Emakume taldea, supermajisimas, Izan zen. atentzio prestatzen, gu entzuten, gu suportin. Atentzioa prestatzen daude, zelaztera aterako da. Gu harrapatzera. Zelan doa labean, atentzioa. Ez utzi, barkatu mesua, bidaltzen eta zen garrantzitsua, Ara, mesua, desastre bat. ez da baino. Eta gero hemen, gizon talde bat, sarata egiten, Aterako dizute karrapatzea, Ematen du, bai, lasai, hemen gaude, zer nahi unos huevos fritos, nahi dituzu ere bai? Bueno, bueno, ez plato dakit, kombinagoa esango falduko zerbait. nuke. Nik esango nuke bakarrik, baina esango dute, eta ez baldin mazadete ados, edo Esan, aurrera. Nahi, gehiagi egian, Hemen, orain hemen ordu gaude, betarako. zurekin gaude, Hemen gaude bai eta. Esan nahi dudana da. Ekitaldi nagusian atarratzen, txalaparta jo bazuten eta euskalantzak egin baldin bazituzten, euskalduna baina erdaltegia izango litzatekeen korrika honetan, edo erdaltegiaren aldeko korrika honetan, Zer joko litzateke. Zerko litzateke ekitaldira guztia. Argi daukat. Zuk argi duzu? Bale, bota nahi baldin baduzu. hitbox, euneko eun, Julian Jantzi zuei. Eta? eta dantza ez daukat bat ere argi. Eta dantzez duzu batera ergin. Vale. Magi, zuk proposamenen bat, zentzu honetan? Instrumento bat eta ekintza bat. Bai. Nik uste dut, Bale, badaukat argi. Instrumentoa. bueno, ez dakit, baiet esan dizut, nahi Barkatu. Instrumentoa akordeoia. Igual ez zaudete ados, baina akordeoia. Bai. Ados, akordeoia eta ekintza stand-up bat egingo litzateke. Baina, Baina, zer da hori? Ekintza, parkatu, ekintza mago bat. mago bat. Euneko eun, Mago osea, bat. mago bat, euneko Txan, eun. txan, adibidez. Txingilitzan gala, Txan magoaren mago. saltza, magiaren jolasa, hau Euskal- jolasa parta. Benetan, stop begiraleak. Benetan sortuko dudala elkarte bat. Stop begiraleak. Bueno, baia, zelan arrakasta. espero- bat lubaki, Stop begiraleak. Espero gu baino. Ah, baitu, esperagola elkarte bat, stop begiraleak deitzen dena. WhatsApp talde bat, gurretan. Parkatu, baina ez Espero talde gu baino horretakoa ez, arrakasta gehiago eukitea stop begiraleak, más que gora begiraleak, porque No, baina nik Triste bat gaude. sortuko dut hobea, Ez sortu zen hori. Bueno, gai hori utziko dugu alde bat. bai, porque deprimitzen gara. Bueno, Triste. baina, Orduan, bale, bai. Nik uste dut, kantatuko luketela ikusi mendizaleak. Ja, bai. Ze ez dago, Eh, ez dago, edo, Nik daukat beste Bai. bat. Atleti gorrita zuria, danontzat berdina. zara. Baina, ez da beste berdina, baina ekimen honetan luzatuko litzaidatke zela jorlegia euskal Herriaren Eta nola erakusgarri. Zaila, ere zentzana. Eta guztia, kantatuko litzaiteke guztia. osoa. Alde, Susana,
Atleti. Eta, zuk izan eukan disko bat? Nik Kepa Kan- Junkeraren atletikeko kantak. Maiaren ezago. Te digo más. Zelan da? Iparra, La egoa, noche- egoa eta iparra. Ja, ha amanecido... Hay una no... Gainera dukat nire irakaslea hor, kanta hoien irakaslea hor. Aiaraldeko parkamenak eskatzen jaingoikoari. Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak Altxatu algara honetarako. hartu Zertarako? lekukoa. Euskalgintza kontseiurako. Etxalo bero bat zutik. Venga. Zuek, 10 urte lanean euskararen alde eta zenbat jende uste dugu dagoela honen atzean? Pillo bat. 11 Eta pertsona. gero errealitatean. Jende gutxi batzuen bizitzak. Venga. Hotza egiten du hemek. Hau lamar. Bakuntuko gara berriro. Bai. Kontua da, txakura etorri denean moztu digula ere bai, hemen azpian geneukan radiadorearen kablea eta azkenean gaude patzuruku. Patzuruko. Altzuruku. Ui, ba. Nik eitu nahi nuke zen, bueno, Beitu, saltoka eta saltoka. Haupa, Cristian eta nola da? Naiara. zuentzako Haupa, Beste bat, zuek, ya está. teletan barrena ere bai, zelako irudia, Ikurriña bat, hor, buf, precioso. Bueno, ane, kontatu. nik izango nuen, bueno, bat, erdalgintza kontseiluaren inguruan ibili gara orain, Kontseilua. eta nik uste dut badagoela jende bat euskararen alde asko egin duena Euskal Herrian. Haiek Bai. uste dutena, baino gehiago. Bai, eske ez dira konturatzen eta badaude gure artean gauza txikietan, ezta? Zen argi dago Euskalgintza Kontseilukoek lan handia egiten dutela, baina badaude beste batzuk hor Nahi gabe ere, ekarpen Bai, berezia egiten dut. eta nik pertsona baten alde esan nahiko nuke zerbait, eta hemen badago jendean ikuste dut Ados dauden. ados egongo dena. Agian, Bai. fondo norte hori. Bai, fondo nortean, Bai, baina arreta behar gero dut, bestela. Bai, ikusiko dute. Nik uste dut telefonoetan. Euskal Herrian, Euskararen alde gehien egin duenetariko pertsona batela, Iban Garate. Wow. Ez dakin orden. Ea, ados zaudete kuadrilla? Bai, Nik ez dakin orden. a ber, jende honek esan dit ez dakiela orden. Ez dakin. Euskararen alde gehien egin duen pertsonetako bat, Iban Garate. Alde egiten dut. Azalduko dut nire burua. Iban Garate izan da aktorea eta gero, bueno, ez dakit aurkezlea, ez dakit zertan. Baina bazen Petizu klubeko aurkezlea. Bai. Askoitiko mutil bat da. Askoitzi. Eskegi putzi. Bai, Mira, nere Iban alias Garate eta nere alias. Nere alias bai. Baina ni, eta oker, bai, eta Eta oker oker bat da bere txakur txakur bat, bat, baina dinan, bueno, bai. nik esango dut. Euskal Herriko emakume heterosexualen partez, Iban Garate, ezta? eske oso guapoa da. Zara. Ez dakit argi, baina bueno, ez gaude hau diskutitzeko. Wow. Eta, bueno, eta orduan, Batxean, bai, Bat-batean. eta nire ustez bai Iban Garatek bai egin duela Euskararen alde lan handia bere aurpegia jartzen Betizu klubean, eta ni egunero astelenetik ostiralera, Iban Garate horri. Eta zer egiten zuen Ibanek? beitu, zegoen, osea, deitu zenezaken, zen tipo, Ah, que chulos. osea, El diario de Patricia? ez, zeren Ah. deitzen zuen, tipo, erantzuteko galdera batzuei edo, Ah, esaten vale. tipo, ez que ez dut oso ondo gogoratzen bere aurpegia. Eta deitzen zenuen eta esaten zuen, bota pinue! Bota pinue. Euskalkien egiten Bota pinue! Ez dut gogoratzen oso ondo, baina... pinue. jo. Eta zuk, pues, jo que sé. Euskara, osea, gazteleraz, planta un pino. hori da. Baina, bueno, ez dakit oso ondo. Eta nik ez nuen inoiz deitu, beti nahi izan nuen deitu, baina enintzen inoiz ausartu. Ez, eta gonseinen hor. Da el programa de Juan y Medio. Baina ez, umet. Baina trivial, baina trivial. Ah. Milusia online. Vale. Ez, osea, zen tipo, Ja. jartzen zituzten marrazki bizidunak. Gero apur bat Betizu kluba eta Bai. ziren Nerea alias, Ba. Iban Garate eta Txakurtxo bat Vale, gauzatxoak esate. vale. Zorginzulo. Vale. Vale. Zorginzulo zuk bai, ez, Maili? Bueno, bai. Pizka. Zorginzulo. Hau da, zurinei da algo eta sentitzen dugu, baina egia da. Egia da, Euskararen alde, Beste gauza batzuen alde? apurka egingo zuela. Zurine? Nik zurine baino aipatu behar dut Ilaski Serrano. Bai. Eski Serrano ez dirudi Iruñe? Zurineren ama? Ilaski da guztion ama. Esan... Bai. Vale. Mother. Bai. Mother Lesbian Awakening for Barkatu, Many. zenbat urte daramatza Euskal Telebistan?
Ba, ez dakit, nik... Jordi Hurtadoren antzera. Osea... Ez, baina, osea, aurkezten zuen gainera euskaraokea, tio. Hemen ikusten dut, Bueno, zurbatxo bat, aplikatu nahi baldin baduzue taldean mesedez, bestela... Bai. Tukutuku. Eta badirudi gainera egon dela aldaketa, lekuko aldaketa, Bai, etxaurren Etxaurren eskola. guraso elkartea, Ah. eta Urduñako herri eskola. Gora! Gora herri eskola! Eskola! Ai, eta baitu bitxikitxo. Eta hor badaude txikiak unkituta, haien zantzaien eskutik. Gauza bat esan behar dizuet. Zeinen berezia da txikia izan da ordu txikitan esnatzea, Bai. korrikara joateko eta gero klasean esatea, ni bertan egon nintzen. Eta, zuk zer egiten zenuen txikitan, Maili? Horrela. Kontatzen. Ez, baina zer egiten zenuen gauetan? Beti, gauero. Nire Gauero. Mailik urtero eramandu lekukoa bere bizitzan. Zuk eraman zenuen lekukoa? 3 aldiz. Zabaldu egunkari politori. Barkatu. Baina Baina hori legala da. Bai, Pertsona legala batek da. Badakizue zergatik den legala? Badakizue nor ordezkatzen nuen nik? No. Bidrala lantegia. Toma, legala bidrala. Hori ez baldin bada bertzan Guai. ikintzea, o punto de punto, Guai. Zergatik ez? komunika. Zergatik ez, pues, exactamente, inork etzuelako hor hartu nahi, eta nire aitak, eta goiok hartzen zutelako, Eta nor gehiago zegoen zurekin, magisima? pues Malena. Pues Malena Zumendi. Oh. Gaztetzen A ber, zarela foco. ere bai. Hau ni naiz, hau da Malen, kaixo Malen gaztetxetik, gaztetxean, zaudelarik, eta hauek garagu. Eta hau baino bereziago, barkatu. Egon geldi. Zumito. Influencer. Vale. Vale. Eski gu gaude hemen kamararik egongo ez balitz bezala. Egia da, Zakin eian nagoen taberna. Zelu ze izaten aren kilometro, barkatu bai, Maili. egia da, hau baino bereziagoa badela, behin gauez nire aitarekin bakarrik hartu nuenean lekukoa, eta hau, esan behar duzen lagunak jan askatuta Bai, daude, esan. ze oso egun berezia izan zen niretzako, asko markatu nauena, eta ni okondoko Bai. aldapa batean, ezakin non, gaur egun ez nuke jakingo esaten. Ba, okondoko aldapa. Okondoko aldapa batean. Nik Nik lekukoa hartu nuen aitarekin, buruan horrelako frontal handian eramala, nire aitari ez zitzaion okurritu behin ere ez frontalan kentzea burutik. Orduan, nire aitarekin lekukoa eraman nuen, eta bitartean nor zegoen furgonetan? Nor zegoen, nor Gure izan, gure maitea. Eta zer bota zizu. Eta izarrek ez ninduen ezagutzen. Esan zuen. Daukazu bideo hortik, ez da? Claro. Mailitorri da, erruinara ikuslak etortzen diren bezala, claro. Ez. Zenzo grafiko. Ez, baina bideoan, Darama. claro, garai hauetan, bapatean, Zilisten, bakarra. segidilla esaten zaio horri, Segidilla Bai. da bertson bota bat. Matematikak bertsoen inguruan, segidilla, existe? Neska polita da eta Mailita abizena. Bidrala lantegia. Fokoa ez da ez neska tontoa. Ta nik honekin otoitz egiten dut. Eta gerora izar hain erreferente handia izan da, pues are gehiago. Eta Oso horren beste, polita. eta zenbat lekuko geratzen eskizu zuri. Bidralaren izenean agian? Pero, zero, porque aita jubilatu da, eta espero, inoiz ez bultatzea fabrika horretara. Ez dut uste. Ez, horrela esaten dizut. Baina agian beste lekuko bat hartuko duzu. Bai. Egia da, behin, Basalarrinako lekuko hartu nuela, Ala txula. hausaz. Osea, nire etxazpian zegoen kilometro hori, jeitsi nintzen, Eta segon inor gehiago eta eman zizuten. Beñat Ramirezek zeraman, eta nik esan nion, kaixo Beñat Ramirez? Eta bere gurasoak esan ziaten, zu Beñatekin. Eta... Gara horretan. Eta zuk ez Lo. dut inoiz eraman. Nik ez dut inoiz eraman. Eta gurasoekin hitz egin dut, eta haiek ez da ere. Baina, bueno, ez da importa, gu, pasteretan txaloka. Bai, de hecho, nik gogoratzen dut pein, nahiko korrika berezi izan zela, ni nengoen Laudioko atletismo taldean. Aha. Girl, I have a past.
Bai. Oso zapen. Eta Atzo bere jarako. garaian, Laudioko atletismo pista etzen gaurkoa bezala urdina dela. Zen errautzezkoa. Errautzak. Piztuaren zua, piztuaren Tipo zen zua, beltza, eta piztuaren zua, zikintzen zinen. Eta orduan, guk geneukan kriston, osea, nahi genuela pista berri bat. Egin genuen atletismo taldeko ume guztiek pankarta bat, beitu Jone. Bai, oroitzen da, negarrez dago, Zuere negarrez dago. hau paseun kigarria Zen. zuen lehenengo aldarriak, Pankarta, kutrona bat. Perfect. Gogoratzen dut hor, bilosa ondotik, korrika, euria egiten, goizeko ez dakize ordutan. Pista berri bat. Nahi dugu. Eta lortu genuen. Pista berri bat nahi dugu. Gauzak aldarrikatzen lortzen dira. Osea, hori da. Pista berri bat nahi dugu eta besteak baditu 3 hanka eta Wow. Atxe Bildu Aiara eta Ukondo. Txalo, Hau, bero, bat. zeun kigarria izaten ari de. Oye, zenbat jende. gure eskualdean. Pila bat, Zer da? pila bat. A ver, Hamar erdian. Olaia zierte. Olaia, ez dut uste. Aupa, Olaia. Parkatu. Naiara. Naiara ere, bai, hau kondokoa, ez da? Claro, eta ikastotaka. Aiel Andreak, aupa Aiel Andreak. Manifa guztiak. Animatzen. Animatzen. Bueno, Ez oso ez ondo. gu bezala, gu garela... Aspergarriak gara. Bueno, oso ondo, oso ondo. Eta bueno, nik galdetu nahi diot produkzioari ordua begiratuta. Bai. Uste dut lagun batzuk etorri behar direla momenturen batean, ez da? Emango dizkizuegu 20 minutu. Hor dauzkazu, 20 minutu, Pilo bat, guztia, bostekin nahiko. badazko Galleta bat, dugun aldaketa, eta ez irentzi, dagoen janaririk. Eta badatoz. Beitu, beste persona bat. Hori da. Hau pasu. Hala ere, Orduan, gauza bat, bilatu beharko dugu modua hemen 6 pertsonak abitzeko. Bata bestearen gainean. Iepe. 3. Baina egingo dugu, Ez que, zaratak daude. gauzak. Nintzen horrela, aurko gunean Bartzelonan, bakoekin. Gertatzen ari, hau izaten ari da pizkatxo bat, ez que da txupina sobespera, pankarta gerra, gertatzen ari da, Ja. hortik. Gaude. Eta Euskararen aldeko gure benetako korrikan nor gehiago egongo litzateke, nik hemen izen batzuk apuntatuta ditut. aldekoa. Eta hoietako bat da, porrotx, Kataluniara bidean, Zaragozako gasolindegi madarikatu horretan, topatzen zenuen Euskaldun errandom horrek, zelan Euskalduntu gintuen horrek? Pilo bat. Azken zinela, ez, Ber, Papata gehiago honen familiarekin inguruan? euskaraz. Osa da, evento kanoniko. A ber, Esan nahi kontatu. dut. Ni oporretara noa, gelditzen naiz bapatean txariguaiz bat edan eta txisotada bat botatzeko, eta bapatean hor, kling, pelarria tentetzen zait. Pare bat hitz entzun ditut euskaraz. Gainera gian ezagutzen ez zenuen euskalki batean. Zer, eta sikira ulertu bez, eta orduan, Bueno, bai, arritxo barrenera sartu, harima piztu, eta horra azten ginen gu altu hitz egiten, ama! Eta esaten txorrada bat. Ama! Itzultzeko gogoak dituz. tipo, mundu guztiak jakiteko zu Euskalduna zarela ere bai, eta Efectivamente. tipo, esateko. Hori da. Andereño hori ez diogu gutuna bidali. Hori da! Zelako gogoak ditudan etxera itzultzeko. Eta Euskal horiek Herrira. oso altu esaten ziren dezibili horiek zer? Euskararen alde. Eta guri behin gertatu zitzaigun. Portugaleko alako kanpin batean egon ginen sarreran, vale? Eta bapatean, bikote Gauza asko bizi dituzu. nik, mordo bat. Pa estos poquitos años, Pa estos ¿eh? poquitos añitos Ai, de barkatu. vidita. A ber, Ah. iepe. Bueno, Maier, Azkenengoa, ez da? Azkenengo. Azken eta itzera, ez? Zuretzako, Mai. Bai. Zer nahiago duzu? Korrikako furgoko gidaria izatea betirako, edo inoiz korrikan parte hartu ahal ez izatea, erraza. Erratza. Easy peasy, Lemozkizien. easy peasy. Ni izango naiz Euskal Herriko taxista. Gora! Bai, Oso gainera, ondo, bai. bueno, betirako oso gogorra da esatea, betirako. No, betirako, punto. Beti danik da betirako. Itzen artean aritzen zaitut. Bueno, jarri. Eta harmonizazio. Bueno, kontatu nahi duen bakarra da, ni nengoela Portugaleko kanpin horretan, bapatan zegoela bikote bat zola euskaraz hitz egin bere bizta osoan, eta bapatan guentzuten euskaraz hitz egiten hasi ziren. Ikusi... Ez da egia. Zero. Ez da egia. Oroitzen zara, jo? Ez da egia. Oroitzen zara? Ez que zen ausolotza modo on, juro. Ez dakit hasi zen kantatzen edo txistuka. Ai, bueno, nik ere Eta- kontatuko dut bat. Handik supergertu eta... Ez. Eta ni...
Eta gero What's it the one? Gari zatu zen, baina Ez, horrek baina eske, du pertsona, osea, gu izan ginela, pertsona hori euskaldun du genduen. egia da, oso ondo. Oso ondo. Egia da. Bai, zu eta Iban Garate. Hori da. Hori, pare-parean, pare-parean. Ez zu gehiago. Bai. Niri gertatu zitzaidan antzeko bat, Bai, a ber, Bai, guta. joan nintzen oporretan kuadriakoekin Mallorcara. Eta bagunden hoteleko gozarian, hotelera, porque, claro. Claro, Gara, ostala eta ez da kanpina existitzen zegoen zure... programa. Eta de repente jaitsi ziren mutil kuadrilla bat, gure adinekoak gutxi gora bera, eta baseraman pare batek atletikeko kamiseta. Wow. Orduan, claro, zu fijatzen zera eta esatu zu, bale. Euskaldunak dira. Harrituta? Eta gu, pues kuadrian mageunden euskera hitz egiten, eta izan zen oso arraro, zen hurbiltzen ziren, tipo gure eske, kasi, baina gu begiratu gabe en plan, osea, super hurbil, baina, kaixo. Como, beste aldera batera begira. Como son las voces de tu cabeza. Baina benetan izan zera super arraroa, eta, tipo, beraiek nahi zutena, nire ustez, edo nik ulertu nuena zen, guk jakitea beraiek euskaldun. Claro, ez. Hori da helburu bakarra, Baina maiti etorri eta esan, kaixo Bilbokoak gara, nire izena, Lagunak M. da. nahi dituzue. Eta zer zuten kaixo, eta gero joan ziren hartzera solomoa, pina eta donuta dela hartzen dela. Bai, benetan, eta jesarri ziren beraien mailan, eta gero, berriro altzatzen ziren, pasatzen ziren gure ondotik, eta berriro, como, Batean. zelan. Como, benetan. Izan zen gauza bat, osea, super violentoa, baina, bueno, suposatu dut pagian pertsona hauek euskara izan zituzten lehenengo eta azken hitzak izan zirela. Edo ez? Edo agian zabaldu zenuten euskararen atea? Loratu zen euskara. Loratu zen euskara. Hori da. Euskara gara. Espalditzako administrazio batzordea. Ai ama, Bitxia, aian daude gauza batzuk, ezen dituzkera ez da imaginatuko existitzen direnik, baina begira, eta ze banderola polita jarri dituzten gona. Bueno, aupa, Carmele, Pues Carmele da, ez da? era somatzen- Venga, Carmele. venga, tipi tapa, korrik, hor badago jendea, arrespalditzan, bizi da jendea, Txoni ere dago hortik, ikusten dugu hortik, hau Bai, patxoni, Txoni, Txonik badauka gero korrika. kilometro bat hemen egiteko, Txoni. Bueno, Gaur korrika egingo du, Da. Bada. Bueno, Hortik sí, dago Txoni. zer importa du, osea, esan ditugu hainbeste izen txarto gaur, Bai. beste Venga, batengatik, gauza. osea, berdin dio. Anda, begira, Mai sasi mermelada Zologorri. hori da. Gorakot. Izaja. Bueno, gorakot, Gorakot. ETB3 eta gaur esan ditugun astakeri polit guzti horiek. Astakeri astoak. Bai. Bueno, astakeri hauekin- ematen. Nahi zu rugbire jolastu apuntatu. No sé, Bai, no sé egia da. cuántos, ¿eh? Bai, no sé, No no sé sé, ya, no sé ¿qué? cuántos. Esan Bueno, dugu deituko giltiki- ditugu ez bakarrik Bai. podcast interesgarri, polit, landu bat duten lagunak, Estatua. baizik eta aiaraldeko astoaken ibiliak direnak. Batzuk, beste batzuk ez, beste batzuk Ongi ez etorri. dute ez da usaindu. Usaindu bai. Ongi etorri, Bien eta tratamiento. txalo bero bat, basteritxiko mutilentzako. Mutiak urri ez dugu determinatuko. Edo, bueno, pertsonentzako. Ea, hau ez dugu entzaiatu, orduan, nola egingo dugun? Ba, ez da, pues, dena bez, bueno, hau ez dugu entzaiatu. Sentadilla hori ona. Rugbiko zona. Zelan doaz, Bai, mesedez. zelan doaz plakaje. Berrimi Juliet. Pentsatu dut. Bueno, zer egingo dugu orain? Orain, traslado egin bar dugu. Lekuko aldaketa. Juan, beraz, agian, altzatu Venga, edo ezin da planoaren gatik. Vale, planen bat dago elkarrekin hitz egiteko segundu baten, galdera bat. Prestatu behar zena. Nahi duzu nire gainean eseri? Niri esan zidaten galdera bat zegoela eta prestatu behar zela. Bai. Norbaitek prestatu du. Andereño ez dut ikasi azterketa honetarako. Andereño, astu zait examena. A ber, orduan, Ez dut estudiatu. bueno, hemen daukagu Jon Fonbellida, eta berak egingo dugu galdera. Eta gu saiatuko gara erantzuten, baina inork ez du prestatu. Ez? Kontua da, aneren urteretzean, ematen dela gauza bat oso kuriosoa. Bai, Menez eta berdei. batzuek badakitela. Dela horra jakin bat dagoela.
Bai. Da porra bat, Esatu eskualdeko kontu ezberdinak barne biltzen dituena. Ez ditugunak Orduan, komentatuko. Ez ditugu barne ez ditugu Pribatuak. komentatuko, baina aipatu nuena zen, egin dezakegula porra bat, urrengo korrikan egongo diren datuen araberakoa. Orduan, nondik uste duzue hasiko dela korrika? Non uste duzue amaituko dela korrika? Zein izango da korrikaren abestiaren egilea? Eta zein izango da urrengoko leloa? Wow, oso zaila da, Bai. Zaila da? Vale. Norra hasiko da? A ber, Nik ere bai badute, ideia bat. Botan. Zu lehenengo. eske pentsatuta ekarri duzue. Oie, Zu lehenengo. zuek zarete, azterketara, ez dute zer Bai. ikasi, ez dakit zer, 10 bat. Ni naiz bostekoa. Hola, A ber, ni hola nintzen. Ez, baina ni nintzen oso empollona. Ni ere. Eta barkatu, nintzen Ni eta naiz. saiatzen Osea, nintzen. eta barkatu, ez eduki lotxarik izan empollonak, superondo. Ni nintzen enpo. Baina euki bizitza bat, mesedez. Osea, esperientzia propia, Oie. txarto pasatzen da. Nik bizitza bat neukan eta daukat. Bueno, ya está, ez da gaurko gai. Aurrera. Nik uste dut leloa izan behar dela herri honetan pos eta irrifarre asko eman digun toki bat. Dizkigun, ai ama. Ja, eski ez da dugu izan dugun. Eta jarri dizkigunak halako zenbaki asko eskuan. Gure barkatu, diskotekarako lehenengo sarrera, ez da? Geldituko zaitut, zen badago momentu bat, uste dut komentatu behar duguna, Tubos Reunidoseko langileek hartu dute Goratu korrikaren lekukoa, eta, bueno, Hau, merezi langileak, komentatzea. langileak. Hemen entzuten ari da txalo zaparrada bat, Bai. langileentzako. Ora, yaraldea, despierta desagon. Vale. Bueno, jarraituko Sin dugu. cacería, no hay futuro. Onera Ikasi zerratiu. duzu zuk ere, ostiriketarako? Empollona. Empollona. Hala, hau pasuek, bidaion! Ikas, bidaias, datos! Zena xame! Bueno, barkatu. Kaos. Ikasi daitek. Kaos. Bota. Urren urteko leloa izango dela, hain zuzen ere, zizkimizki, Zizki eta mizki. Gustatzen zait. eta bi panpino gongo dira, bat dituka zizki, eta ez izango dira mizki, izango dira osa batzuk oso androginoak, Gustuko dut. eta egingo dugu, opa! Hartu dugu, Zizki, mizki, Bueno. zizki, mizki. hartu dute! Ez drama! Dama jolea sindikatuak hartu du kilometroa! Hauek aguantatzen dute mordo bat, Bueno, Eta uste dut. Neukan bukatuko zen, baina uste dut ahaztu zaidala. Ez dakizien izango zen ibilbidea, baina bueno, daukat ide- bizkidan nire proposamena. Bota. Nik leloa egia da ez dudala oso landuta. Bai uste dut izango dela nolabaiteko onomatopeia. A ber, Ongi etorri. Ez dago botimoiri. Osa, tipo, gauza bat, hau zeten ari baia. la desastre bat. hau Zentratu gaitezke segundito bat. bai, vale. Zentratuko gara Nire momentito bat. ustez, Iruñan bukatuko da. Ok. Ez, Bizkaian bukatu behar dela. Araba? A ber, Bizkaian hasi behar da. Maiti. Bizkaian hasi behar da. Eta hasiko da sopelan. Vale. Uribeko. Sopelan. Garria. Bueno, baina sopelatik aterako da. Eta Iruñara doa. Ados. Zurekin ere ados. Ikasbidaitik datoz. Eske, badago Bai, jendea pasatzen atzetik. Jende gehiagi herri honetan, ez? Bai. Vale, leloaren- Nik badaukat bat, Bai, nik uste dut leloa izango dela, leloak gara lelo, zeren hainbeste korrika egiteko. Eta leloak leloi bai izan behar lelo, du. lelo zara bai leloa. Gero nik esango nuke. Korrika hasiko dela. Iepe. Korrika hasiko dela Nekatuta daude. Laudion eta bukatuko dela Amurrion Baina, eta punto eta ez da pasatuko Euskal Herritik ni. Osa, Ez que aiaraldeatik bakarrik. Bai, gardea. Aurrean atzera, keep it simple. Areta auzotik esan nahi duzu. Zuek Em, barkatu. Eta abestia egingo du. Claro, abiztia. Claro, eske nork egingo du abestia. Ni. Hori da super garrantzitsua. Bai, bota. Ideia bat. Esan. Olat Salvadorrek.
Bai? Vale? Bale. Ados? Bai, egongo guai. Ados. Nik tamales ez dut uste hola izango denik, ideia ona da, baina Eta 100% dupla. Miruak egingo du. Bai, Dupla jubilatuko da. nire ustez egingo du. De un pueblo llamado Agurain. Bai. Nire ustez egingo du jai irrintzi taldeak eta izango da 5 minutuko irrintzi bat. Vale. Nerea Iglesiasik berak bakarrik egingo du, Eta gero, hasieratik bukaerara. vale. Barkatu. Eta ja está. Orain ez galtu guri. Ze aste honetako basteritxian hau ja komentatu dugu. Ah, osea, birziklatu duzu galdera. Bai. Ke kutre, tío. Bueno, bai, agenda hogeita hamar. Oso ona. Birziklatzen. Baina leloa ez. Leloa nor da Leloa leloa. ez. Leloaren ezen Nik badut komentatu. lelo bat, eta Aurrera. eguraldia ikusita, nik esango nuke hurrengo urteko leloa txipli txapla izango dela. Oso ona, oso ona. Gora. Simplea, polita, Txipli txapla, txipli txapla, korrika. Oso ona, Vale, oso eta ona. kanta non egongo da? Hirurok esan genuen naskerrek egingo zuen. Bai, baina Naskerrek. Vale, parkatu. Ikusi dezazuela, Vale, tala. kantatu Ikusi aldi ikusi guzti pizka bat baina, estribilloa nola joango den. Hori naskerri galdetu. Baina zuek badakit ideiaren bat duzuela. Agian naskerreri ematen dio zuen ideiaren bat. Vale. Eta txipli txapla honekin nire ustez ja aldaketa egin dezakegu eta gu hiru neskatiak uste dut joango garela gure publikoarekin disfrutatzera eta hemen beteta, urten zaituztegu. Gauza bat esate dizuet, Hauekin. ez dakit zer esan dugun. Llama Susiri. ez dakigu Ez dakigu. eta berdin digu egia esan. Nik Baina lehenengo klipak erditik lehenengo aurrera, pribatutik pasatu, bale? Eta gero ja publikatu. Bueno, musu handi bat Ondo aiaraldea. zaudete, Ikasko zelako publiko polita. gaur korrika egiten duzuenok Euskararen alde jarrai dezagun urte osoan zehar, ez populismo pixkat. Eta historia herria martxan danen! Gora! Aupa, aupa, Apa, Euskal Herria! aupa, eta izarreta mai. Iepe! Aupa, Tugorreuniozeko langile, familia, guztiontzat, animo, mesedez, lekukoa ez aurreratu, lekukoa erdira, eta hemen, Tugorreuniozeko labeko langileak hartu dute lekukoa, mesedez, lekukoa aurrera, zuek danok atzera, lekuko eskutan, Tugorreuniozeko labeko langileak ditugu. Aldaketa eman behar da. Nik ez dut ikustu. Ondo, ja gaude? Bai? Emaiok. Bueno, txanda aldaketa eman berri da. Orain guri tokatzen zaigu honen parte izatea. Eskerrik asko, zu, haupazu, makina. Eta, bueno, guri tokatzen zaigu orain korrikaren zuzenekoa jarraitzea. Oraintxe bertan, esateko dago, Arrespalitzatik Amurrerako bidean Aiaraldea eskualdearen barne gaudela, eta neskek egin baldin badute, Aiaraldeko purria, guri tokatzen zaigu egite orain, bueno, herri xumeago batzuen jarraitzea. Hostia, Amurrio, Zineagan Orozko, Barambio, Bergantza. bakizue, kontu bat, ez duguna komentatu dela askotan, Aiaraldeak zer hartzen duen Aiaraldea zat. Osea, Aiaraldeak, ez dakit legalki zer hartzen duen, baino Aiaraldea egunkariak barnebiltzen ditu Arrankudiaga, Orozko, Orduña eta Bizkaiko beste zenbait herri, eta uzten gaituena guri, izanez, Euskal Herriko eskualde bakarra, bai Araban, bai Bizkaian, herriak dituena. Gora Aiaraldea. Gora Aiaraldea. Burria totala orain, Hombre, gura torrena. Bueno, Gabon. Nire izena Jon da, eta nirekin gauean, Aitor Basarrate, Kaixo. eta Oier Pérez. Oier Pérez, hostia, nire abizen esan duzu, Bai, esan behar nuen. No, Oier Foser, nahi. Oier Foser.
Bueno, a ber, gu gara Basteritxeako kide, eta guri tokatu zaigu orain gauaren zati txarrenean zuzenekoa ematea. Gauak ez Eta- ditu zati, honik ez txarrik, zatiak ditu. Malkartxua. Bueno, Esan bar dena da orain, zuzenekoari kasu eginez, Tubos Reunidos daukala orain lekukoaren jabegoa, eta txalo bero bat, Tubos Reunidosi, hor da bilelako lanean, greba mugagabe baten barnean, eta hemendik, gure leku sumetik, besarka beroena eta txalo zaparradarik ozenena egiten ari diren lanagatik. Gora langillo borroka. Gora, Tubos Reunidosi txalo bero bat, bentsat, bai, ez da. Claro, joan dira neska, joan dira keska zabalekoak eta kasu egitari utzi gaituzte. Baina, bueno, hobeto, Hor ikusten ditugu bengala batzuk, Tubos Reunidosen aldekoak, supongo, baina ez baldin badira, ongi etorriak izango dira. Ondo, no? Hemen, hasiko gara zuzenekoa o podcasta hasten dugun bezala, Zelan, ze moduz? dugu zuzeneko hau. Bai. Osea, hasita badago. Hombre, hasita dago, baina dinot, hasiko dugula gure ze partea, pues hori, gure programa hasten den bezala. Ze moduz? Txarto. Txarto? Txarto. No, hasiko gara txarto. Txarto hasiko gara, bai. Ondo gaude, ezta? Berandu da. Bai, argita garbi. Malen atxa etorri da, Salautik, kaixo Malen. Esan beharra dago, nabarmenki mozkorrago gaudela aurrekoak baino. Ez da esan behar. Ez gaude mozkorrago. Ez. Baino, imaginatu, hemen, 10etan bildu garela, 11etan bildu garela, lekukoa hartze aldera, eta irauteko, nola baiteko irtenbideak hartu behar ditugula. Esateko, orain, pankarta atera dutela, Tubos Reunidosen pankarta atera dutela, edo bintzat orain ikusi duala, Bilal Ben daukagula, hor pankarta heltzen, aurreko korrikako marka hauste aldera. Lehen agertu da bideo bat, bidali izan digutelako, non agertzen den Bilal Ben eta Eneko Sánchezek, nahi duten erronka bat ezarri egin nahi dutena da, Aiaraldea guztia, edo Aiaraldeko korrikaren zati guztia, korrika egin. Orduan, ikusiko dugu, zuzenean, ia lortze duten edo ez. Nik uste lortuko dutela, Osa, ideia hori da. Horraino nik uste ja... Bai, baina urrun dago, ja. Artzineagatik arrankoia arte, jodido. Orduan. Galdera bat neukan, eta pixkat lotua Aiaraldearen gure ikuspuntuarekin. Nola arte aiaratuko da Aiaraldea? 5 urte barru, Aiaraldea zer izango da? Berberana. Bai, ez da, hori. Hasiko dela berberana hartzen, Burgoseko atal hori hartzen. Nik uste dut Trebiñu Aiaraldea izango dela. Bai. Oiba, hemen zuzenekoan ikusten dugu, eskina batean ikusi izan daitezke, Aimar eta Julen Jarritu, hor daudela, zuzenean jarraipen bat egiten motorrean. Motorrez. Nik igual ez nuke bombo gehierik emango, Aimar eta Jarriri. Erraza da motorrez jote, Egia da, baino, egia da. Claro. Bueno, baina argazkiak atera behar ditu, tal... Ja, eta ezin dituzu argazkiak atera korrika egiten. Aipatzeke, mendiko lagunak ekartu duela lekukoa, ez dakit orain dela zenbat, zuzenekoaren jarraipen egiten ari ginelako, edo hasiera ematen ari ginelako. Laizter Amurrion sartuko da, Laizter Amurrion sartuko da, eta... Amurrio hartuko dute lekukoa. Hori interesgarri izango da, ze Amurrioko herriarekin badaukagu halako pike bat. Motorra gelditu berri da! Behitu, aipatu berri dugun motorra gelditu berri da. Jarrituri ikaratu omen zaio. Eta hemen daukagu padura, bigarren lerroan korrika egiten. Lekukoa daramaten esken izena ez dakit, baina hor da biltza. Punpala esterrean. Lagunak izango dira, eta mendikoak. Mendiko lagunak? Izango dira. Jode. Zautzen dituzu? Ez dakit nola... Aizea Ginea. Gineaz, ez hori da, Guinness. Guinness. Poma? Hor da biltza,
ritmo honean, ez dakit, abisatu dieten furgonetatik, ez dakit, 30 minutuko atzerapenarekin doazela eskualdeekiko, eta horra biltza. Bueno, Jon Padura, 20 minutuko atzerapena dagoela aipatzen didate oraintxe bertan, Pinganiotik. Paduraren inguruan ez dakien jendeak, ez du jakingo, Padurak behin Renfeko trenari Egia da. frenoa eman ziola. Eta kriston salaketa aukizu. Igual hori hobeto ez aipatzea, no? Bueno, No, ez, ba. Salaketa izan zuen berak edo... Beste bueno, enrollo. igual ez dugu garatuko. Ez dugu Ai, Utziko dugu esango nuke, Sekreto de sumario, alboan dagoen neska laudiokoa dela. Nor. Ez... Genik ez dut ikusten. More Bai, txugatzen... bai, klikako... Esango nuke baietz, esango nuke... No, baina Beraekin gurutzatu nintzen beste gunean gardean korka egiten. Ba, ez dakit, enegoen zureken. Ja. Bezi maso, agurtu nuen. Ez dakit, ez daukat argi laudikoa den edo ez, Bueno, esan beharra dago arrotasun hori nabaritzen dela, ezta? Eskualdean halako zerbait egitea zarro gaudela. Ez dakit beste eskualdeek olako zerbait egin dezaketen, eta pentsat, espazio hau egitea, Seguramente. esateko, joder, kontuaren egiten gaudela gazte batzuk, zaretze lan bat egonda, eta pentsat, hemen gaudela tontuaren egiten, Laudioko plazaren erdikaldean, korrikara Erdikaldean? itxaroten. Dion erdikaldean ez. Bai, Bai, berez, izkina Laudioren batean. erdikaldean gaude, baina... Baina plazaren erdikaldean ez, Jon zehaztu, Izkina baten gaude, Bueno, baina erdikaldearen izkina batean gaude. Arkupetan gaude. Arkupetan. Galdera bat proposatzen diate hemen, realizaziotik, dela, ia zuek inoiz hartu duzuen korrikaren lekukoa. Sekula. Baina, ni, Baina, norbaitek. Oiarzuk? Bai, nik hartu nuen. Bale... Ah, bai, Institutoa nengoenean, 2022ko edizioan hartu nuen. Oso ondo. Ba, nik ez da. Aitorrekin bat eginez, ez du sekula hartu korrikaren lekukoa. Ez duzu inoiz hartu? Ez, aurten hartzekoan nintzen, baino hori dela hilabete zuiatikak eman zidanean, aukera guzti horiek gale egin zuten, ba, gutxi gora bera, bai. Inkluso ez, kontua da, bigarren aldez emaziala, hilabete berdinean. Orduan, bueno, hau da nire korrikaren parte hartzea, edo? Zia... Zein. Hau, zuzenekoa egitea. Hombre. Ja, Jon pixka agure da, agure sentitu da ia Azken beti. aldean, behintzat, bai. Eta orain ofizialki agure bat da. Eta hemen erdian, zuzenekoak kudeatzen, agure bat dugu. Egia da, nire gurasoek abandonatu zidatela ETB baten aurrean denbora luze. Orduan, nik esponja bat bezala, umeak garen bezala, surratu nituen ETB bateko aurkezle guztien hiztegia eta dena delakoa. Eta beste galdera bat daukat zuentzat, dela zein den zuek inoiz egin duzuen edo noizbait egin duzuen errekorra korrikan parte hartzen. Zenba kilometro egin dituzue zuek? Zein izan da zuen topea? Baina korrika... Aikako korrikan edo korrika orokorrean? No, hombre, korrika K mayúsculas. Vale. Ez dakit. Nik oso gutxi. Baina aretara ino. Baina eski niretzat... Baina nondik? Eta askotan, buelta asko ematen ditu Laudiotik. Orduan, klaro, zuk esan dezakezu, jo que se, eroskitik aretara, zuzen, edo eroskitik, jo que se, ambulategira, gero buelta, gero tal... Nik uste, ambulatekin hartu nuela, bueno, sortu nintzela, eta aretaraino ailegatu nintzen. Nik uste, jendea asko arrotzen dela kilometro asko egitagatik, eta nire ustez hori. Kontua ez da zenbat. Parte hartzea, eta ez zenbat kilometro egiten dituzun. Bai, kontua ez da Straban rekord sortzea, baizik eta parte izatea. Hau ez da... Era batera edo bestera. Ez, Gora giharrak, gora Straba. Izango nuen, ni gara jartan ez daukala Straba, orduan. Bueno. Niretzat Straba ez da lehiaketa bat, da memoria. Aipatzekoa da, Amurrioko arro elkarteak eta izan Amurriok kilometro hartu dutela. Eta YouTubeko txatetik aipatzen diguten bezala, Eneko Tokerok idatzi berri digu. Prest daudela Amurrioko kilometroa hartzeko. Ez dakit gaztetxetik, edo ez dakit gazte asambladatik, baino
gazte asambladatik prest daudela, kilometro hartzeko. Eneko tokero musutxu handi bat, hemen zuzenean, maite zaitugulako, Bueno, eta eskualdea egiten ari garelako. Bai, egin batean edo bestean. Zorregatik ere. Gaztetxarekin hartuko dute. Uste dut. Bueno, nik hemen aipatu nahi nituen, aldez aurretik, aiaraldean zehar egon daitezkeen kilometro kombinazio ezberdinak. Ze orain arte ikusi dugu korrikaren zuzenekoaren bitartez, badaudela kilometro partekatu batzuk, eta partekatze horretan, adibidez orain Amurrio Arro eta Izan Amurriok daukaten kombinazio hau ez da berezia. Baino gerora, emango den bezala, edo eman den bezala, adibidez, Athletic Club Tiburon Peñak, Athletic Tiburon Peña Club, Athletic Club Peña. Tiburon. Athletic. Tiburon, ni bau txiste bat. Peña Tiburon Athletic. Santxotena museoarekin hartu dute Peña Tiburon Athletic Clubek eta Santxotena museoak. Eta aipatzekoa da, orain kombinazio eta hitz egiten ari garen momentu honetan, egon zela kombinazio guapo bat behin, eta oker baldin banago zuzen azazu, Oker ez banago. Badakizue, orain eskualdetik pasatzen denean, momentu jakin baten Burgosetik pasatzen dela korrika, eta momentu jakin baten Burgosen hartu omen zutela PP eta EH Bilduk alde berean. Hala da, ezta? Hala da. Joseba Bibankok eta Joseba Elejaldek hartu omen zuten lekuko elkarrekin. Kombinazio polit bat sortzen, zer da eskualdea ez baldin bada elkar ulertzea eta elkar kritikatzea. Hola. Elkartasuna, anaitasuna, euskara... Eta jaraldea. Eta jaraldea. Euskal Herria... Esango nuke orain, kilometro aldatze bat egon dela, orain dela gutxi, eta aipatzeko... Gutxiko esan dut emendik, Amurriko udala. Bai, Amurriko... No, oraindik ez. Arro elkartea, eta Izan elkartea, hostia, ez? Igual datu dute, Amurrio Arro... Urrengoak dira Amurriko udala eta Amurrioko EAJ. Ez da komentatu, Orduñako udarak egin duen jokaldia, haien kilometroa, Amurrion izan dela, Ez, aiaran izan da. Aiaran? Eta nik komentatu nahi dut, urrengo lekuko aldaketa ikusiko dugu. Mentxe dago, aldaketa. Behintzat pantailan eman da. Orain aldatuko da. Orain EAJ hartuko du, eta urrengoa, nork hartuko du urrengoa lekukoa. Amurrioko gure esku dago eta EH Bildu Amurriok. Hostia, aldaketa ona. Bai, eskutik eskura. Hemengo udaletxeak bezala, eskutik eskura. Ez, baino, kuriosa iruditzen zitzaidan, eskualde honetan, hainbeste jende biltzen den korrekaren inguruan, oraindik dudak dauzkat, ze gauden ordu honetan, ez dut jende edo mugimendu askorik ikusten Laudioko plazaren inguruan. Mundu guztia daki aiaraldea ekintzen faktoria edo aiaraldeko komunikazioa aiaralde guztia hartzen duen, baina egia zen laudiozentrismoa bastante kokatuta dago. Bai, kritikatzeke, gaude, baina egia da errealitate gutxa dela. 6 pertsona egon gara kameren aurrekaldean, eta 6 pertsonak, nahiz eta institutukoak edo ikastolako izan. Bueno, kontu bat. Bota. Zenbat izan zarete ikastolakoak? Porque ni institutukoa eta latiorrekoa naiz, naia bezala, gora eskola publikoa. Eskola publikoa, gora. Bueno. Bai, ekarpen polita, baina, bueno. Baina, gora patxo. Adinak eragina du. Gora patxo. Ikastoloen eta publikoen artean? Beti gora. Bai, Juleni esker, ezagutu duzue, humorean ezagutu duzue, baina errealitatean ez. Eta errealitatean... Amurrion sartua da korrika, dagoeneko. Bihurgune hori ezagutzen dualako. Eta aprobetxatuko dut momentutxo hau, Amurrion sartzen ari dela. Esateko,
Amurrio ez dela ingarrantzitsua, eta txalo bat emango digula, Naia eta Txabiri. Kamara atzekaldean egoteko, negotearren. Bai, guk baita. Bete aipatzen dugu, eta nik... Bueno. Nik askotan aipatzen dut Amurrioren inguruan. Amurrio eta Laudioren arteko pike sanoa izan dadila. Bakizu nik abizen bat dudala Amurrio dena? Amurrio bizen badukazu? Bai. Nik hortaz eta kalbo. Eta aipatu dezakegu, Joser, gubiok ezagutu ginenean, bai, zu pentsatu ni uste nuen, zu Amurreko zinela. Eta ni super convencido. Pega zer de Amurrio, bai, benetan? Hostia, ez dakit nola hartu. Kamera aurrean, ondo hartuko dut, kamera atzean, ez du garatuko. Pikatu nintzen, No, Amurrikoa zaharra, eta zu, ez, Amurrio. Latiorrokoa naiz. Garatxo bat egin bardut, Amurrio sartzen ere garen ein honetan, ia zuek Amurrion denbora asko pasatu zuen edo ez. Amurrion egondakoa gara, Amurrion ez gara egondakoak. Bai, iruro asko egon gara. Amurrio martxa hona dauka. Eta jaso izan dituzue kritika batzuk, esate dutenak, ze egite duzu Laudioko jai batzuen aurretik Amurreko jaietan? Hombre, hori beti. Tosnetan. Bai. Eta zer dira Amurreko jaiak ez baldin badira Laudioko jaietako luzaketak? Hostia, Prebia. Claro, gibela berotzen dugu. Kontu ze, esan genuen gure garaia Amurrerekin, bifa. Ez, baina orain ez da bilfa, orain da guztiz kariñotik botatako mezu bat. Korrika ez baldin bada nahikoa eskualdea batzeko, ez dakit zer izango den. Hori bai, hori egia da. Bueno, nik Amurriotik gehien, ez dakizuek, baina Amurriotik gehien maite duana, da, Abaskal jantzitegiaren denda bakarra. Eta zuek? Urrengo galdera. Hostia, zer maite duzuela, zer maite duzu Amurriotik? Amurriotik? Ni gaztetxean. Baina... Ni gaztetxekoek oso ondo tratatu naute, eta hemendik besarka handia, porque utzi zidaten hor entzegu gela bat, eta benetan eskertzen dudala. Aipatzeke Amurrioko EH Bilduk eta Amurrioko gure esku dago hartu dutela lekuko orain. Nire gustatzen zait Amurreko parkea, Parke oso ona dute, Parke ona dute, Bai, parke oso ona dute. Erdialdea? Eta txosnagunea oso ondo kokatuta dago. Askorekin? Niri Amurrio gustatzen zait baita diru eman didalako urtaskotan zehar monitor izategatik. Que perro. Txalo, bat. Amurriko diruari. Mani. Esaten diate pikaniotik, urrengo kilometroa gure lagunek hartuko dutela, Amurriko gazte mugimenduak eta Amurriko aekak. Hora! Hemen agertuko da gure. Egon da hor nonbait Iñaki Ibarluzea? Egon beharko da. Horrein dela gutxi egon zen gurekin edo nirekin. Pilareteneko? Bai, esango nuke baietz. Hor dagoena. Hor dagoena, alako kamiseta fosforito batek. Bai, baina hori ez da bizar. Astoakeko, Eneko Sánchez dago, Bai, sartu dira gaztasun Ez. Henik ez. Bueno, gure zuzenekoa atzeratuta dagoenez, oraindik ezin dugu esan, Amurreko gaztasamla sartu denik. Guntxe bertan, Amurreko gaztasamla. Maite zaituztegu, sare berdinaren kate begi gara, eta hori, pikesano izan da, bere zanai arreba garela, eta bai, egia da. Pikeak utzi ditzagun gainontzeko egunetarako, eta aprobetxatu dezagun korrika, esateko bat garela, eta maitasuna dukua dela. Galdera bizu dago... Esango nuke bai, berak hartu du, no? Bai, bera dago horrean, bestea ez dut ikusten. Harrotasun guztiarekin... Amaiurrek hartu du... Murriotik egite duten, Amurriorengatik egite duten guztiagatik. Hori da, tokero dauka, eta bestea uste dut, ez dakit, aiala uste dut dela, ez dut ondo ikusten. Ez dut, latak zabaltzekoa. Hori, Amurrioko gaztasamla da, eta Amurrioko aeka. Naiz eta Amurriko aekatik gutxi ikusten duen. Orain hartuko dut. Espero dut, kilometro berdinaren
partekatzaia izatea. Ze, hau baldin bada amurreko badeka, amurreok euskaran ikustuka. Etorkizunek. Joder. Maitasun askorekin. Pikea da. Intuizo bat hartuko dut. Eta esan behar naiz. Mira. Vale. Barkatu. Jo. Galdera bat daukat zuekiko, eta, bueno, aitorre ere egingo diot, momentuz. Realizaziotik aldetzen dinate, zer uste duzun dela, Iaraldeko biztanleria batzen duena. Zein da, zer da berez anaiarreba egiten gaituena? Amodio, eta farra, azkenean farra. Banik uste dut dela txikitasuna. Eta azalduko dut, askotan beste eskualde batzuek ikusi gaituzte txikitasun ikuspuntu batetik, eta berriz errepikatuko dut, eta ez errepikatzarren, baina uste dut, halako kontuak ez direla beste lekuetan ematen. Sare baten parte gara, eskualdea bat da kontu hauetan, eta... A ber, igual, hain hurbil ez dugu biziz, ze, ez gara eskualde horietan bizi, baina seguramente beste eskualdetan egongo da... Ia euneko eunean esan dezaket, ez dela beste eskualderik egon, halako zerbait egin duena. Eta hau ez baldin bada saretzea, eta hau ez baldin bada herria egitea, ez dakit zer lotuko gaituen amurritzakin. Orduan esaten ari gara egin bar genuela herri bat. Ez. Orain amurrioa ekak hartu du. Eta mugak hautsi eta aiaralde guztia herri bakarra izatea. Eta ze izen jarriko zen nioke? Aiaraldea. Hombre, aiaraldea. Aiara. Ne jarriko nioke Z3. Z3. Ja, baina hartzineagan ez dago. C1.5. Zea C3 linearen erdia. Bueno, vale. Argitarrepi dago ez garela aurrekoak, bezain besteko barregarriak, baino. Ez daukagu hain prest. Daukagu hain prest. Bueno, horren ikoiz da, eta berotzen ari gara. Ez dago. Bai. Pizkanaka, gero. Hori da. Vale, mai. Ziur orozkora iristerakoan barregarriak izango garela. Orozkotik pasarte ez gara izango barregarriak. No, bergantza pasarte nik uste, Bergantza, non dago bergantza? Bergantza amurren dago. Nik zerak, non dago bergantza? Ez que, hemen egoteko nik uste gehien prestatu behar dena da Aiaraldeako geografia jakitea. Claro, es que eskola publikoan ikasten da Aiaraldeako... Eskola publikoan ikasten da Aiaraldeako... Ikastonan ez. Poltsuanekoan. Dauzkate menbean, kafe gehiago. Bai. Kafe. Bueno, itxoen, ustu kilometro aldaketa bat egon dela, Zabaleko guraso elkarte da. Eta Mendiko Eskolako gurasoak, eta Mendiko Eskola bere osotasunean. Jendetza amurrion. Bai, jendetza amurrion. A ber, Laudion, Laudion jendetza. Bruselaseko... Konexioa, Bruselaseko konexioa? Bruselatik zuzenean, Eimar Sanjurjok aur bero bat bidali digu, eta guk zuri. Eskerrik asko EITB-ko parte hartzaile izateagatik, ez dakit. Eurodiputau. Hostia, ez. Ja, ez gaur... Xabi, ez ezer esan ze txisa egitera noa, eta... Eman bestela... Ez kenduko. Bueno, vale, ez kendu. Geratuko gara hemen, zer jakin gabe, eta movida komentatzen. Eta, bueno, hemen ikusi dugu Mendiko Eskolako guraso elkarteak eta Zabaleko HLH hartu dutela lekukoa. Eta, bueno, jendetza dago amurrion. Hor ikus dezako jende asko dagoela. Hostia, momentu bat, klabe, Bruselaseko bideoa jarriko dugu. Osea, ez da Bruselaseko bideoa. Korrikako klip bat da. Pasatu zaigula. Orain bertan, llegatu zaigu. Ostia, zuzenezko konexioa. Zuzeneko. Eta, bueno, hortik doa, bideoa jarriko dugu, ezta?
Bidali, Zuek esan, Aitor, bidali duzu bideoa. Bai. Pankarta aterako dugu, bai? Beraz, lekukoak aurrera, pankarta hartu mesedez eta beste danak pankarta atzean. Lekuko eramaleak aurrean, eta beste danak pankarta atzean. Kokatuko zarete, bai? A ver, highlights. A ver, aurkitu duzu orain eta jartzen duen seinalerik. Zeona, zeona hori. Ieta, 2 minutu, eta gero... Nola da? Zer, Zer da, nasketa bat, ala? nasketa, erorketa... Ez dute partekatu nahi, hau... Hostia, testigoa, lekukoa. Lekukoa ez dute partekatu nahi, Testigue. Amurrion ez dute partekatu, Bueno, naiz eta Ez dakit zein suposatzen izan den dugun... kilometroa? Bueno, idatzita. naiz eta suposatzen dudan kontu hau ikusiko Haiek dutela barkatu bakarrik dute, no, hemen? kafe para kafeteros nahi dutenek, guk Zut esango, aurrekoan barkatu. podcastean aipatu genuen, zeintzuk ziren gure korrikako abesti gustokoenak. Berriro errepikatuko ditugu? Bueno, Aitor eta biok berdina daukagu, baina gaur Korrikako abestia. idatzi ni lagun batek, egoitzek, esanez, bere korrikako abestirik gustokoena, ongi etorri lagun dela. Abesti oso ona da, egia Ona esan. da, baina Maiek bat nik uste esaten du, oso erreta dagoela, eta gehiegi jartzen dutela. Bai, baina erreta dago erritmo perfektua daukalako. Osa, nik uste dut, Katxampion. aurten zetakek zerbait galdu balin badu. Izan dela, ez dela korrika egiteko abesti bat. Zetaken beste abesti bat da. Niri faltako litzaidakena izango zen, Zetakekin uste dut guztio gaudela ados. Zein dugu beste buruz, oke. Bai, eta esango dugu Big Beñat dela korrikako abestirik onena. Bai. Big Beñat dela... Bueno, esan nahi dut, besarka bat egoitzen zat, bihar lana daukala, eta gaur korrikara bertaratu, animo egoitz. Bihar ikusiko du lanean, baina... Esan behar dut, eta pikea alde batera utzita, Amurrion, kriston jendetza ikusten ere. Ez dakit, eta agian da, pixkat herriarekiko autokritika daukadalako, baina ez dut uste Laudiok alako jendetza bilduko duenik. Ez que Laudion ordua oso bera. Egia da. Ikusiko dugu, igual bai, Ikusteke dago. Aretan kriston jendetza dengo da, Aretan bai. Komentatu dezaket gaur gertatu zaidana. Bai? Bueno, esa zure movida da, nire movida, baina gaur kriston tripako arazo bat izan dut. Beherakoa. Eta beherakoa. Pulogrifo. Eta, bueno, joan naiz Laudio barra Aretan dagoen guardiako farmazia bakarrera, Aretako farmaziera, eskatzera, Fortasek. Joder, ez dut eskatu. Nahiak Fortaseka zeukan etxean, eta ni Aretaraino joan naiz. Bueno, aitak eraman nago, así que eskerrik asko aita. Eta joan naiz farmaziako emakumearen gana, eta esan diot. Kaixo, Fortaseka duzue? Eta esan dit, bai. Nik joaten ari zela, esan diot. Baina, Fortasek Splash. Eta Fortasek Splash zuten. Fortasek Splash. Eta Fortasek Splash. Fortasek Splash? Oso gabea denean. Fortasek Splash. Da. Ez demasiado. Parkatu, baina Fortasek Splash hartu dut. Drogadura. En sí, Flash deitzen da, baina nik esan dizut Splash, eta berekik biratzit. Jarraitu nahiko nuke, kilometro aldatu baino lehen, baina zeratek hartu Zaraue Institutua Eusko Jaurlaritza. Ez que da dera movida berdina. Dera berdina. No, aresketek astola jartzen du, baina ez daki zergatik Eusko Jaurlaritza. Aresketek astola, eta... Zarauek eta Eusko Jaurlaritza. Hostia, berdina omen dira. Ez dira berdina. Aitor, Jon, baletu nahiko nizuke, Jon, urrengo hilabetean badukazulako alako data gorde bat. Jon,
Eta aprotxatu nahi dut momentu hau, galdetzeko, Aitor, nolatan sartu zara zu bakarrizketa munduan? Egia esan, ez nahi zoendik sartu. Ez, baina sartu Ya, zara, ya, sartu yo, zara, bai. ya, claro, claro. Es que, chiste. No, pues, ez dakit nola, pues, fakuldia zen zuzenekoan goizetan, topatu nuen Laia Maskuleko kurtso bat, Mhm. bertan sartu nintzen, egin nuen, bueno, jarraitzen dut kurtsak egiten, gustatu zitzaidan, pagazarekin komentatu nuen, eta pagazak, pues, liatu nau. Pagaza zu errua da. Eta noiz Pagaza egongo primer aviso. egongo zara... Aprilak 16 osteguna arratzaldeko zazpiretan, supongo, ez dakite. Bai. Aialdeko faktorian. Ze, aipatu Nire dago, debuta. eta zoriontzekoa da Aitorrena, baina aipatzekoa da baita, Bueno, a ver. Aitorren bakarrizketa hau, ze aukera aukitea eskualde mailan sortzeko eta egin alitzateko horrelako plaza bat, luxu bat dela, zure lehenengo bakarrizketa, eman alizatea eskualde mailan. Eta eskualde mailan egotea halako plaza bat dela bakarrizketa probalekua, ezagutzen ez duenak ez du jakingo, baino badagoelako, Aiaraldeko ekintzen faktorian, espazio txiki bat, non probatu ditzakezun zuren bakarrizketak. Bai, osea, flipatu nau, nola kurtso hau egiten hasi, eta bi hiru astetara, ja, nire lehenengo kurroa lortu, eta doainik, kurratu gabe, Bravo. Edozein Bravo. komikoren ametsa, Oso negingo duzu, Hector, Nik ustu baietz, bai. Oso grazioso zara, Ez dakit ondo do txarto, baina doainik egin Ondo dut, oso. Doainik. Eta Claro, beatarrak claro. Nik ere, baina ez ditut eramaten. Beta horrekoak ditut. Hori Ja, da, azkarra izela eta ezin autela jo. Osa, bakarez eta norbait ez bazaio gustatzen, ateratzen naiz Etxe hurbil faktoriak, daukat. ateratzen naiz faktoriatik, hain lasai. Bai, Osa, lasai noa, bai. dena den esan behar da, gune hau, bakarrizketa probalekua den gune hau, partekatu dezakegula, nire lankide, eta oraintxe bertan gure lankide den, Julen Pagazortu Eta nogatik. Osea, ez da bakarrik nire lankidea Euskaltegian elkarrekin gaudelako, baizik eta lankidea da Aiaraldeko ekintza faktorialako eta Aiaraldeko komunikea biderako, egin izan dituelako bideo izugarri batzuk, orain arte ez dituguna komentatu, baina izan direnak klabea Aiaraldean jaipa sortzeko korrikaren aldera. Bai, oso nahi izan dira. Ez ditugu komentatu, ze? Ni bentsat, asumitu dut, jendeak uste dituela. Ba, jarri dago, baina batzutan hainbeste gauza ematen dira, jakintzat, esatea bera ere polita dela, ezta? Bai. Oraintxe bertan, uste dut, ari garela ikusten Txokogorri. Amurrioko Olentzero. Eta Txokogorri. Bai, Txokogorri elkartea dago, eta Oiturak elkartea dago. Eta etxerat baita. Kilometroa hartzen, eta lekukoa eramaten duena. Baina, zolentzero da, betiko olentzero edo olentzero da? Betikoa. Gaur egungo, ez, gaur egungo, bakarra dago. Manolo Plazaren, ezta? Manolo Plazaren, hori da, urrengoa, Xabier Berganza. Izena bazenekien, o... A ver, kasko horretik ikusten duzue? Ba, beitu, hau da, daukadan informazio guztia. Pinga, nillo. Bai, Txokogorri. Bueno, Txokogorri, Oiturak elkartea eta etxerat. Nara mate lekukoa. Eta Laster... Azkar doaz, Bai, nahiko azkar. Aipatzen diatena da, Amurrioko Olentzerok eramaten duela lekukoa, Oiturak elkartea delako, Amurrioko Olentzeroren guztia eramaten duena. Horregatik dago, gaur egungo Olentzero lekukoa hartzen. Oso, no? Bai, hori da. Ez dugu ezagutzen Amurrio eta Pinganiotik esate digute, Amurrio eta ziakin bat dugu guztia. Baina Arro! Amurrio? Amurrio? Bai, jendetza dago.
Zarabe saskibaloi taldea, larun bat honetan, Bai, lekuko Bai, aldaketa. izango du halftime show, Halftime show, Paquita Penaseko Zeratu holan, Zurik. bai, haiek egongo dira aur. Eta San Antonio lagunak ere daude hemen lekuko eramaten. Esan nuke Eta- zerau beren txanda dela, ezta? Bai, Zalbe eta- hartu bai, du claro, orain. horregatik epatu du. Uste dut, bueno, gero komentatuko dut, baina uste dut, gero lekuko hartuko duen neskak bere amari emango diola aurrengo kilometroan. Ah, bai, ala. Bai, Bai, nire amaren lankide bat da, uste dut Idoia deitzen zela, baina ez dakit, eta Iora deitzen Idoia. zela Aiora. alaba, eta gero Amurrio Ferrocarriles enpresak hartutako kilometroan, berak amak eramango du lekukoa, eta alabak Yo solo conozco a dio. Jez. Jez, orain Bolstalpine. No, bueno, Bolstapina. Amurrio Ferrocarrilesen jarraitzaileak ere bagara, Bai, Eta, bueno, badakizun, ez dakit, Bakizun nork esan alda, no? Esan alda. Ez dakit. Badakizun nork egiten duen lan Amurrio Ferrocarrilesen? No. Big Beñat. Eh? Big Beñat. Eh? Big Beñatek lan egiten du Amurrio Ferrocarrilesen. Big Beñat. Big Beñat. Badakizun orden Big Beñat. Hauen Big Beñat? Big Beñat bakarra. Landaluzeko Big Beñata. Chapiz? Txapiz. Besarka Besarka Chapiz, bale. Shout out Chapiz. Sarau Txapiz. Ustut, orain Ba, Zaraubeko neskak, neskak Hor hartuko daude, dutela. aske. Eta uste dut, alabak amari emango diola. Eixo malen. Bai, eta aipatzen diatemetan bezala saiakera bat egon da. Ezta, Amurrio eta Laudio batzeko. Amurrio, Laudio eta baita Orduña eta Artziniega baita, kontuan hartzen bali baitugu, taldekide guztiak. Izan dela astoak rugby taldea. Aprobetxa ezagu momentu hau autopromoa egiteko. Astoak rugby taldea baldin bada zerbait, da kirol elkarte bat, baino gutxiago den zerbait. Ez delako Bueno, ez. kirol elkartea den zerbait eta gero da talde soziala, baizik eta talde soziala utxitx. Ni izango nuen, ez dela kirol taldea, baizik eta pausua gehiago joan gara eta familia bat da. Familia, No, eso es. Zigarro bat, erraz. Joder. Bai, fundamentozko zuzenekoa ari garen, osea, me cago en... Aitor, zuzela, frantzuzuzko onena, porque fometa joan gara joan gara komunera, beste bat joan da bere kontuak egitera, eta zu hemen jarretzen duzu, zure batamantarekin, Tio! Gora eulogio, nago guztiz forratuta, ze daramat, kamiseta termikoa, manga luzeko kamiseta, manga lapurreko kamiseta, sudadera, berokia, eta manta, eta mukiekin, tio, ez dut ulertzen. Eta izan da orain. Ja, orain hartu duzu dutza, no? Neskak egon direnen hemen, ez dituen mukierik. Jo, ba. Ufita. Alergia justu- diot mikrofonoi edo, Bai, eske, beti, atzetik hitz egiten dugu. Aitor, zure Outfita, outfita berezia da, ez da? Pizka loulogio lore, kore o more. Oigo. Hostia, a tomar por culo. Porta, adatuko dugu planoa. Bueno, nik deskribatuko dut Aitorren outfita. Aitor batamanta batekin etorri da. Bueno, ez dakit hemen loulogioren batamantaren iragarkia ikusi duzuen, baina bere omenez ekarri du. Eta ni arloteren omenez kaikoa ekartzea erabaki dut. Eta, bueno, ba hemen Laudioko bi eredu edo bi pertsona eredu ekarri ditugu. Eta nik erabaki dut Trangoko forro bat janztea Ernaia aldearen izenean. Eta koteko zer daramazu? Ez daramat koteko ezer, baina kotari sharaut oso bat, aurten urte hurrena delako, eta aurten... Bai. Ja, Bai, berandu gatoz. Beste bat egitegatik eta nik izategatik. Amurrio Ferrocarriles aldaketa. Uste dut, alabak amari eman diola, ez dakit, ez nago seguru, baina, bueno, uste dut. Ni ez nago seguru. Bueno, nik ez dut ezagutzen, baina horrelakoa da, pues, hori, oso polita, Oso polita. Oso polita eta pizkat hotza. Igual bai, Bai, nik uste baiet. Nik uste hori alaba dela eta bestea semea eta hori nire amaren lankidea dela. Mas, esatarren. Idoia. Aipatzekoa dut. Idoia makasima, Idoia esan dut. Bai, Idoia. Aipatzekoa da, Aialaleko astoak ez duela kilometro hartu, astoak ez duela kilometro hartu, gehien bat, ez garelago kapaz, kilometro erdi korrika egiteko. Eta horren ordez, erabaki dugu, eukitea korrespontxal bat, Neko Sánchez dela,
korrikaldi edo aialaleko korrika guztia egiten. Claro, ezin genuen adostu non hartu kilometroa, aiaraldeko osoko partaiak ditugulako, eta enekok hartu zuen berak iniziatiba eta esan zuen, bueno, ni egingo dut aiaraldea osoa. Hori, a ber, retez den jantenon, Pasatuko pasatuko balitz, ja, sikeran, zuko genuke, baino. Eta ze polita den tokiko merkataritza. Aupai, eta... Hartzeko gurea. Gobierno de Espainiak. Hostia, Espainia hitza beti agertzen da gure saioetan, Espainia hitza... Errealizazioari galdetuko diot, eskatuko diot, jartzeko iragarkietako bat, mesedez. Edo zein, zuek bota zein hartuko duzuen, da guk egingo dugu komentario horren inguruan. Tarte hau, patrozinatua izan da, oien bat, Korrika Bet enpresaren eskerronagatik, Korrika Bet, eman izena, eta Globo, eman izena, Eskerrik asko, Markel. Kallatik. Azerketorria. No, kallatik. Markel, maite zaitut. Maite zaitugu. Markel egon da bazte ditxian. Egia. Gogortuko duzue, museren ataratik. Ikusi ezen. Bai, hostia. Zuk ezen ikusi. No, denboraldiko gutxien ikusi dena, eda zuek biona. Bai. Zenuten duela gutxi eta hori 45 diguztate ditu. Bai, brutalmente poco, Baina, bueno. Nik uste dut, egin behar dugula orain, aprotxatu behar dugula, hamburrion dagoela oraindik, balantzea bat egiteko gure podcastarena, dela, ze balantzea egiten diogu gure podcastari? Ez da behar. Bai, egin dieza jogun. Bueno. Osta, pizka Dragonkan. Dragonkan. Bai, nik uste oso Dragonkan dela. Baina, igual, Dragonkan, baina nahaztuta txambararekin. Daukau lehenenuzko igoera, lehenengo programan 1000 ikustaldi, bigarrenean 700, eta gero ja hortik aurrera, pues loops batzuk izan dira, pues batzutan 200 ikustaldira llegatzen gara, beste batzuetan 40 ikustaldi. Hori da. Eta nik uste dut, Dragonkanaren behintzat adibidea egokia dela guretzako, ze naiz eta gora beratxua izan, behin eta berriro errepikatuko zenuke. Lekuko aldaketa egon da, eta ez dugu komentatuko. Larrinbeko administrazio batzarrak hartu du lekukoa. Berai bakarrik, Bai. Batzarra. Batzarbikoitza. BBB. Batzarra berbi. Hori ezen pelikula bat Bollywooden egindakoa BBB o RRR. No, RRR. KKK ez da. KKK ez. Espada. Ez. RRR da. Derrapada, Bueno, gure korrego erorketa pertsona. Hori, gure podcastari buruz hitz egiten berriz, eta gure buruari buruz hitz egiten. Nustut, nabaritzen dela, gu disfrutatzen dugula egiten gure movida, eta ez gara keskatzen audientziaz eta. Bai, egin batera arte, bai. Bai, bueno, egunen batean izango gara zoriontzu. Zoriontzu naiz. Broma. Zara zoriontzu? No habéis pillado. Baina... Bai, lirika, tío, borlaren lirika... Sin más. Nei beti paso bat horrela dago. Psikolo sesioa eta orain txertan. Bai, a ver. Sartzen zora bai, échame las cartas. Deskargatzut aplikazio bat. Ez. Basterritxia da fantasia. Galdetzen dio... Bai, fantasia hogeita... Basterritxia da Atreyu. Adreyu? Bai. Adreyuko... Otzak. Adreyuaren... Euskara zen Adreyu. Adreyu. Derekin. Ez? Ba, aprotxatuko nuke momentu hau, aipatzeko behin kamara plazara begira dagoela. Aipatzeko nondi datorren Basterritxia podcastaren izena. Egia. Bai. Nola, gauden, leku privilegiatu batean, aipatzeko, Basterritxia jarri geniola, Baster tabernak itxi egingo zuelako. Eta ara sorpresa non,
hilabete batean itxi egingo zen, Igual izte dut ni pertsiana, itxi pertsiana bai. Eta Baster Taberna ez da ikusten kamaratik, baino Antze dago. gutxira dago. 500 metrotara, 500 A ber, metrotara. errealizazioa lagundu mesedez. Hor. Ni esku ondo jartzen. Hor. Hor. Ez da ikusiko, planoan ez da Bueno, ikusiko. eta izango ginen Baster itxia, Basterrek itxiko zuelako eta uste genuelako, eta de hecho, Itxo, aurreko tartean egon den nire arrebak, ziria sartu zidalako eta esan zidan, Baster itxiak, osea, Basterrek pertsiana itxiko du, eta izenez aldatuko dute, eta nik sinistu nuen eta esan nuen, ostia, Baster itxiko dute, eta Baster izan da gure txikitako zentro bat, eta Baster ez baldin bada izan orain arte txutxumirekin Laudioko zentroetako bat. Nik uste dut omendu behar dugula, era batean edo bestean, eta Baster itxia deitu gure podcasta, bermatzen Baster itxita dagoela, aranon gure sorpresa aurkitu genuenean Baster Tabernak jabez aldatuko zuela, baina izenez aldatu ez. Bueno, hain da Baster berria. Baster berria izango da, baina... Be. Laudion badaude taberna asko berria Atxizkia? Laudio? En Laudio. Lauri? Atxizkia ez, ezta? Laurio berria. Lauri berria, Aitzulo barri. Zulo barri? Eta? Lauri barri? Bai, Lauri ya como... El túnel barri. Zein? Korrika benta. Akeita berri. Tolo berri. Eta Amurrion ez dago berri izeneko tar. Hobi barri? Hobi barri. El hobby. El hobby. Hori, izen hori... La meka berri. Hobby izenan... Nondik dator? Hostia, izen hona, de Bon Jovi. Bon Jovi. John Bon Jovi. Vaya puta mierda. Bueno, hemen ikusle batek aipatu du, oso txiste txarra egin dudala, eta barkamena eskatu nahi dut. Aiaraldeko ikusle guztiei, eta uste dut, Gasteizen ere... Publiko gorra daukagu, publiko zaila, Publiko zaila, bai. Bai, egia esan... Espero zurea hain zaila ez izatea. Laubide barri. Laubide barri. Laurak barri. Laurak barri. Larrime barri. Andonien taberna barri. Barrixe. No, Andonien taberna uste dut itzi duela. Ez? Movida da, irekitzen duela, berak nahi duenean. Nahi jartzen du salkila. Alokatzen da. Baina alokatzen da, alokatzen da taberna berak, edo pisu bat, berare gainean. Uste, hor dutela... Gertan, Amurriotik ateratzen ari garen momentu honetan, eta ipatzeko zein den gure Amurrioren inguruko jakituria, zenbat taberna esan dezakezute? Dezakezute, hori ez da Gipuzkoarra. Amurrioren... Amurriko zenbat taberna esan... Goaz, como txandaka egiten? Ba, venga, ba. Arambike. El rincón. Txoko gorri. Guk. El kili. Albizabal. Esan dut. El Dani, zaratzen dago, baina el Dani da... Joder. Zaratza Amurri da. Rubik. No. Rubik. Bai, egia Rubik. Daukat. El Rupert. Esan nuen, jodio. Keita. Eta... Besterik... Udaletxea. Taberna gora, Kafe eta eskatzen main badituzu gardoak. Ojalá. Alantrinke. Frontoi. Egia, taberna da. Bokata honak. Ja, que sí. Hombre, patrocinio por la cara, o sea... Itxoin jartzen duela hor. Batzarra. Lezamako administrazio batzarra. Larrimekoa. No, orain lezamak... No, larrimekoa da. Ostia, kilometro luzea. 1000 metroko, Bai? Eranda rapatu dut. Kalkulatzen, A ver, hartu egin dudan edo eze. Hostia, A ver. Esan aldi duzue Amurrioko kuadrien izenak? Hasiko naiz ni. Euskotarra. Esan ez, Rotart. Aitor zu? Ni esan dut euskotarrak. Herriarenak. El boli. Boli. Eta...
dantzariak, no? Dantzariak. Los que bailan, Dantzala. Maixala. ¿no? Ez dakit izena ondo, baina Dantzalde? dantzataldea, hori. Dantzalagunak. Dantzalagunak. Ah. Eta falta, txabolakoak, Txabolakoak. bai, eta gero ez dira kuadrilla, baina eskutekoak ere, más o menos, kuadrilla ez da, baina niretzat bai. Osa, daukaten legalitate berdina, Baina, eta A ver. eta porrotzen korrikeko abesti bezala. Hori faltsua dela. Claro. Baina jendeak hartzen du. Iak sortu zuen, no? Behin aipatuta Amurriko kuadriak, Zuek artifizialak. ze Amurriko kuadriaren parte izango zinateke. Herriarenak. Nik herriarenak. Ja, eske, A ber, nik uste dut aukera erresa dela hartzea herriarenak. Bai, aukera erresa, baina, no sé. Soy de azkenak, no estoy para elegir. Hostia, es que cuadrilla, Claro, berezia, Ni lako dira, bakite. Egia da. Daukat movida hori, Hane? Nik uste dut izango Nire zutekela asko, dantza lagunak. aplikazio berago bat, Nipa. Txabola. Zerratik, ez dakit, dantza gitarren. Zu super dantzaria zara, zu, bai. Bai, eta? Horrela egiten duzu. Txerra omen dena. Anek zaukan aplikazio baten moduko bat liatu dezaket edo ez? Bai? Ledoi. Lekuko aldaketa egon da, eta ez dugu komentatuko, inauza mubeak, ez dakit, igual penganiletik esango dizute. Inauza mubeak hartu dute. Inauzako langileak dira, beti hartze dute korrikaren aldeko ez dakit zer den. Kilometroa. Jon memeak, Ai, baranbiora entzut da? Meme honak, Ero. Berra? Bai. Ekoak. Hori... Rolatu zaitu. Bide gurutzea. Bide gurutzea, eta hor... no. Uste dut... Okertu egin... No. Ez dakit, nondik doan, ez dut... Amurrio. Ze cojones da Barambio? Zeren parte da Barambio? Amurrio, Barambio amurre da. Bai. Bueno, haientzat igual... Izatez bai, baina hor polemika sortzen da. Zergatik. Aretalez. Hor jarritzen du Bilal, Bai, hortxe dago, bai. Nire mama da... Baranbiok herri izaile dauka, eta onartu dezagun. Baldin bagara, izan gaitezke aialaldeko kide bezala, kolonialistak. Egin batean, herriak barne biltzen ditugulako, baina herriak barne biltzen ditugun heinean, onartu ditzakegu herri berriak. Baranbio eta Areta diren bezala. Bueno, Barambio... Barambioko igual txokorik onena? Zein da? Arrastatu... Ez nekien txistea... Ez dago txiste. Bai, dago txiste. Dago taberna, boxen taberna bat uste dut, Que vas. Barambio ez dago tabernarik, Orain ez, itzita dago. Baina... Erorketa bat? Erorketa bat egon da, Rebobina. Bilal, erdi da. A ver, Korrika Highlights. Pinta esto, coge esto. Erderaz esan dut, zer. Erorketa bat! Korrika Highlightseko. Jarri YouTubeen, gure zuzenekoa, eta hor ikusa dezakezu seguro. Bueno, aipatu nahi dut, hor dagoela, kriston erritmoarekin, oraindik Eneko Sánchez, Maredas de Llodioko holako banderola batekin, eta jarrai dezala aurrera, eskerrik asko bere erritmora doa, zuzenekoa jarretzat, bai, hori da, eta, bueno, dakizuela, Eneko Sánchez da, Maderas de Llodioko banderolarekin, gure astoak rugby taldeko errepresentazio bakarra momentu honetan korrikan. Berak darama astoak rugby taldeko lekukoa. Bere barnean ere mezu bat dago, Bidali date bideo bat. Ze bideo? Amurriotik bideo bat, ez dakit... egia da. Egia da, bai. Bai, no, jarri... Aiaraldeko imperialismoa... Bai, jarri dute, egia da. Aipatu behar da, nola, naiz eta aiaraldea juridikoki izan kontu bat, edo legalki izan kontu bat,
Guk barne biltzen ditugun Arrankudiaga Zoio, Orozko, Orduña, Bizkaiako parte direnak. Zuek ze herriri engo zeniokete? Halako miau bat. Miau, zertarako... Ze herri? Inguruko ze herri hartuko zenukete? Anexionatuko zenukete? Aiaraldeare. A ver, Aiaraldeara, a ver. Es que... Es que ez dakite. Osea, zaila da. Nik igual... Nik uste dut, Arrigorriagan arte, dena dela Aiaraldea. Nik uste Arrigo ez dela Aiaraldea. Ugau bai. Ugau bai. Arrigo ez. Ugau bai, igual. Claro, baina orduan, kontsideratzen dugu Ugao aiaraldea dela orduan esan dezakegu Arrigorriaga anexionatu dezakegula, edo gauda anexionatzen Ugao. Nik igual... Edo Ugao ja dago anexionatuta. Zean hori sartuko nuke. Sentimentalki, Rollo Salou Euskal Herrian. Bai. Ugau Aiaraldea. Bada, ez da? Bai, ikasbidera goaz. Eta Nolikoak Ugaura goaz. Gure mugetatik aratago, sartuko nuke el txiego. El txiego, Aiaraldea izan behar da. Ostia, bideo ona, Bideo ona. Saturno gorra. Bai, esan behar da. Bueno, Gababizen ikusi alda bideo hori. Gababizen hileta izan zen bideo hori. Ez, bideo batzuk. Bideo gehiago kaleratu zenituen, ez da? Ez dakit. Gababiz, ez dakienaren zen Foser eta biok partekatzen genuen, edo hala esate dute, meme kontu bat. No, akatu genuen meme kontu bat. Bai, akatu genuen. Baina da, guztiaren hasiera. Osea, gure hasiera. Herriaren hobe beharrez. Bai. Eta gure hobe beharrez. Bai. Bueno, beste proiektu batzuk. Aitzindari bat, izan zen. Bai, aitzindaria, eta agunen batean... Ez, aitzindaria ez. Zein da gure aitzindaria? Esne potak da gure aitzindaria. Bai? Bai. Bueno, bai. Eta errealizazioan dagoenak badaki. Osa, guk jarraitu genuen bide batetatik. Gu ez ginen izan lehenengo harria. Eta ez dugu izan, nahi? Ez gara inoiz, lehenengo harria izango. Ez gara inoiz lehenengo harria izango. Eta memeak egiten genituen Aiaraldeako eta gehien bat Laudioko kontuen inguruan, baino egia esan ez gara izan ezeren aurrekariak. Bueno, gure aurrekariak. Gure aurrekariak, baina gure propioak. Bai, bueno, oie, propioak. Aurrekarri propioak ditugu eta gu gara. Zein uste duzu izango dela gure urrengo... Osa, zeinek uste duzu hartuko duela gure erreleboa? Espero laizte izatea. Bai. Osa, ja, kriston kaka mandugu Laudion, Aiaraldean, orokorrean, eta ez dakit nork hartuko duen, ze gazteak oraindik ez ditut ezagutzen, eta baina espero, bueno, esan behar dut, igual, nire naia txikiak, eske bera nik ez dakit ezagutzen dut zuen, baina Bastertxiko San Pedropeko rilean agertzen zen kalbo hori, Burusoil hori nire naia txikia da. Naia txikia da, nik ezagutzen duen. Bai, zuk ezagutzen duzuna, bai, hori da nire naia txikia. Horrek, dangerous. Epa! Gorbei Allende! Aupa Gorbei Allende! Hor txatzean ikusten dugu. Lesamako administrazio batzarrak. Bai. Baina berak ez, berak jakina... Hago komentarioetan ezer... Xabi? Hago komentarioetan ezer idatzi gutenik, edo... Ja ez dago inor ikusten. Jende dago lotan, energia hartzen, gero hemen Laudion, gorrikan azteko. Zuek ez duzue komentario jarri nahi? Lezama ez dago salgai. Lezama ez dago salgai. Gora, Lezamako jaiak. Eta? Aipatuko dut, igual. Salimos guapos. Opa! Lorea da, baina ez dakit zuek Twitterren bizi izan duzuen, baina... Norki datzi hori. Ze gertatu da? Iragarki bat? Apa, Jose Maria. Vale, Txema. Iragarki bat dugu? Ez, aipatu diate, galdetu dio Txaberi, a ber, ze mezu eduki izan ditugun txatean. Ez dago, ez. Ese fonbe, jarri dute. Ese fonbe, Jose Maria. Txema. Nizan naiz. ¿Qué Chema? Que toda la hierba quema, barriando. ¿Sí? Ya. ¡Hombre!
agertu da Aimara Mondo jauna. Utziko diot hartzen. Bai, Badaukagu, sartuko da. Ez, nik Daukagu, sartuko da. Bai, sartuko da. Oraindik ez? Beran dago igual sartuko zara. Aimar, edo Malen, zu sartu nahi duzu? Ikasbidea komentatzeko. Pegi horrekin, Aimar. Ondo portatu dira, ondo portatu dira. Aimara Mondo jauna sartuko da. Redone tambores. Zuzenekora. Katu etortze garren. Aimar, ez duzu. Onge etorri, Aimara Mondo. Kafetxo bat, ez da? Aia, beste kafetxo batu. Zelan? Zelan, Aimar? Gerturatu mikrora, mesedez? Oso ondo. Igual, gerturatu aurkia. Oso ondo. Zelan, Gabiz? Etra dezakizu, igual kablea. Zein kablea zer? No, lasai, no. Jendeari gustatzen ari zaio YouTubeen, Ez Bai. dute oso graziosoak garen. Oso graziosoak gara. Nik ez dut uste hori egia izango denik. Izan da. Pertsona graziosoak lehen agertu dira. Eta gu orain gaude. Zelan, Aimar? Ondo. Oso ondo. Oso ondo? Oso ondo, de hecho. Zeba zure aurpegiko marraski. Lotxati zaude, oso gorri ikutzen zaitu. Bai, pizka gorri. Ja, eski, koloreak atera dizkidate. Bai. Koloreak atera dizkidate. Fatal. Ba, ondo. Ondo? Zeran partidua? Gaur... Ondo irabazi. Ikusi dut. Gero izan dut azterketa masterrekoa. Eta zelan? Uste dute Irabazi duzu? Txalo bero bat amarrentzat. Izango nuke baiet. Bai, hori fome komentatu lehen. Baina fome ja... Zeba, zein da movida? Lesama ez dagoela salgai. Baina... Eroskilari direlako rollo mitiko fondo buitre. Bai, fijo hori gertatzen dira. Edo igual eolikoak. Eolikoak ere bai. No se puede. Divieto. Bueno, Divieto. dena Llegamos delakoa... a Lezama y nos reciben... Dena delakoa, Lezama ez dago salgai. Aiaraldea ez dago salgai. Bai, noski. Qué bueno. Zeran, Aimar? Ze haukazu komentatzeko? Ondo, ize gurdin orain arte. Gurdin egon zara, eta zelan... Oso ondo. Izan du karaoke... Karaoke. Karaukorrika. Izen nona, Bai. Zona, uste dut, bueno, gero agertuko da... Abestu gutxi dantzatu egin dugu. Bai, dantzatu asko. Egon zegoen, no? Jendea, eta ambiente. Egon gara, berroi tamar igual. Bai, ondo, bai. Hostia, jendetza, joder. Bai. Ikusi dugu... Lasa baino... beroago. Hori fijo. Ikusi dugu jarri dutela... Proiektorea. Eta... Bai, jarri dute. Zuzenekoa. Esker, gurdi... Grazioa gara, edo... Justo ez areteko noso fin, pero... Ja, justo. Pizkat berotzen goaz. Claro, gu ez gara egon fin. Claro. Baina neskak bai. Bai, neskak. Onenak. Osea, nik uste... Haiekin barko luketela zuzeneko osoa, baina... Bueno. Pasatu behar duzuena da enbidia. Enbidia beti. Bueno, enbidia ez. Arrotasuna zetitzen du. Stop, ez du jartzen. Stop. Orozko jartzen moduan. Bueno, ya ez du jartzen. Spot. Ya ez du jartzen. Kendu dute, ja. Gasolinean. Bueno, ez dakigu, Ikusiko dugu. Bueno, gero pasatuko da. Kendu dute, esaten diate, kendu dutela, Kendu dute? Pinadiotik esaten diate, kendu dutela, ja bai. Aiaraldeako politburotik esan dizute? Orozkotik zuzenean, dukagu... Daudela bi gainera. Bat dago gasolinean, eta beste bat dago Ibarran. Ibarran dago sot bat. Ibarra sot. Herri Ibarra auzo itzia, Bai. Gure aitonen auzoa. Bai, el crimen de Orozko. Crimen de Orozko, bai, ez dugu aipatuko, baina bueno. Historikoa. Esen historikoa. Baina historikoa. Horein bada, historikoa. Historikoa. Historiako pasarte bat da. Historikoa beste... Osea, noiz egiten zuen lan bat horren inguruan. Bai, ni egrala ingo dut horren inguruan, ez da? Esaten diate, aiaraldera egin duzula bakarrizketa bat, ez da, Imar? Ez, elkarrizketa. Elkarrizketa. Esan du bakarrizketa? Elkarrizketa? Esan du bakarrizketa. Bakarrizketa, eski dago bere bakarrizketaren inguruan. Estoy frascado. Prestatuko duzu bakarrizketa bat? Esa enteratu. Naiz, urrengo bakarrizketa probalikoan ningo naiz hor. Noiz da hori? Aprilak 16. Apuntadísimo. Benetan, Eta horrengo gonean, aipatzarren, uste dut, igual konfunditzen naiz. Zaituko naiz. Vale. Aste ona,
Egun horretan, Aitor dago, eta nola da bestea, Jose Farrak, uste dut deitzen dela, Bai, izango da. eta horrengo egunean uste dut, Lukiek eta Adur Aiaraldeko faktorian egongo direla. Konfirmado? Uste dut, baietz, gaur ikusi dut, eta han egongo dira, Bai, izan daiteke. Lukiek eta Lukiek Adur. Zarata gehiegi. Zarata gehiegi? Lukiek zarata gehiegi, edo Adur zarata gehiegi. Kamista guapo erosi zenuen, eh? Eta zuk. Envidia sana. Uipa. Zer izan da hori? Aldaketa egon da, lekuko aldaketa. Aseralaba, Tubacexeko euskara zaleak, Josu Zabala, Baina denak batera, eh? Dene batera, bai, han daude, nire ia daramate, Kafe nire asko ia edan tintatu. duzu ez? Kafe asko edan Bai, duzu. kafe gehiagi eta burgutzi. Oso aktibo gaude, eh? Baina hor daude, Ni eske gaueko 10:00 aurrera kafea oso txartu San da. Antonio lagunak. Hori ja egon dira. Hemen. Azerala bat. Vale. Hau, ondo daramat, Osea, Claro, es que dago pantailan dira begiratzen. Osea, nik Ja, baina hau txikia nik bada. miopea naiz, eta ez dut ezer ikusten, baina hemen, sin más, sarretzen dut dago, eta... Ilegorria ikusten duzu, ez? Bai, ilegorria, Vale. bai, igual, bai. Gainera, dioptria berdinak ditugu, eh? Nik oso gutxi ditu, Bai. Hostia, egia da. Gardeako jaietan, hau komentatu genuen. Gardeako jaiak pizka. Orain kolore ezberdinak irten dira pantailan. Hostias, Morea urdina eta gorri. Daramate pizkat, martzen, aizpen tila. Los Simpsonen agertzen dira. Selma eta Pati, eh? Selma eta Pati, daramate lekuko ba. Kulto. Falta zai igual, zigarroa eskuan, eta pizka ahots ronko hori. Eta alabatxi Zebat gradu egongo dira oraintxe bertan hor? 5. Vengo du porra. Hori bilal da, ezta? Deitu halko genuke Bilal oraintxe bertan. Deituko dut. Hartzen manau. Dago esaten baietz, eh? Uste dut? Bai. Bai, hau da bere mugitu. Beste zer da, kabefekoa? No, bestea da klasekoa. Vale. Bauka ni bestela zenbaki. Zerri? Ez dut uste hartuko duenik, baina hartzen badu, jodida locura. Ez hori dago probatatxeratuta, pero... Bai, fiko dugu, a ber, hartzen badu, Zer nervio, eh? Bilal. Dagoela lehenengo fila. Horrean. Bai, nik badakitz. Movistar. Buzón Movistar. Ja. Pena. Baina, bueno, hor dago Bilal, gure... Bere rekorra bere garaitzeko nahian, eta txorakeriak, baina, bueno, Estraban ezin da korrikako ibilbidea agertu, nik uste... Boxelari batek ezin ditu 5 ordu korrika. Bai. No se puede, benetan ezin da. Egon da tipo bat. Mira. Dago ukabiak atera nahian, apura deskargatzeko. Dugun bakoitzat, no, Bilal? Dago ukabiak atera nahian, ta. Berriz. Box baten dago? Bai. A ver, postordu... Osa, amaitzen baldin badu... Beraz, moda hori da. Izango dira postordu... Onena izango zen, aretan amaitzea, beretzera joateko, aretzekoa da. Ze behar duzu? Hori da. Bueno, Jon Fonbedida hemen dago horrean. Eta baki du... Zun nahi duzunean, Jon. Korrikaren... Ni historiango naiz. Kontu bat du, eta... Eta jan barra naiz. Ez da sorpresa, komunera jon barra naiz. Pues... Komuna dago, bai. Pues Joan Azkar nire jon barra naiz. Joan zulen dago, bestela. Bueno, eta sartuko da Jon. Korrikako highlight hauetan igotzen ari den... Eroriak egon dira. Bai, justo duela 10 minutu bi erori egon dira. Bi erori. Murri izan da? Murri izan da. Bueno, Baranbioko bidean, uste dut. Vale. Bueno, Bergantzarako bidean daude. Baina, hori, agertu dela, egin dute konparaketa bat, tipo bat, egon dela, 5 ordu korrika. Bai, kamiseta batekin. Izan daiteke. Erro ikusi dutela, hemen ez dakit non sartzen, hartu dute ordua, eta 5 ordu beranduago, hor jarraitzen zuen. Bai, ikusi dut. Makina, Egia da, claro, hemen herritarteetan erritmo hartzen du, Bai. Korrikak.
Eta Baramiotik Orozkorako bidean ikuste hor, que le van a meter, bueno, sartuko dute pedal bat, osea, hor askar joango direla uste dute. 5 minutu kilometro edo. Kilometros guztira, falta, Zoimar, Katu daukazu... hostia, Zoritxarra. Gaurko berronkaren bat edo. Egingo duzu korrika? Korrika egitea garagardoarekin. Bai, osea, egingo duzu korrika? Bai. Garagardoarekin. Bai, kilometro X o ez. Osea, 5 metro Da, eta listo. da erronka pertsonal bat. Claro, baina, osea, hartzen baduzu garagardo bat, suposatuko dugu hau garagardoa dela. Ez hori kafea da, pero... Bai, suposatuko dugu garagardoa dela. Eta hau euskola. Orduan, egiten badutuzu 5 metro korrika, ja... Ez ditut dengo 5, gehiago. Vale, baina... 5 metro. Zein da minimoena? 2 metro ingo ditut, Zein osea... da minimoena? Zenbat metro... Aldaketa. Gorobe Lamurrio Trail eta Oinkariak kirol taldeak hartu du lekukoa. Ez daki zergatik, baina Bilal ere aurrean dago, berriz ere, Gorobel, claro, egia da. Edo noraino. Eta Amurrio Trail, 4. Eta... Ez dakit noraino. Hemen Oinkariak kirol taldea. Baina, Laudiotik at? Laudiotik at ez naiz. Bueno, logikoa da hauek hartzea. Laudio, ¿qué? Harry Potter. Harry Potter. Egon gara, hainbat eta biokitze egite. No, nire kontutara, nire nengoen... Autista. Bueno, sin más, que urrengo orduan ikusti izango dela downfall bat. Oso dinamiko, Izaro Mailetanek oso ondekin dute, eta gu etorri gara, pues, peifiatzera, osea, oso txarto egitera, eta... Jarriute listoia. Kantzelazio bat lortzera, hori da gure helburua, urrengo orduan, ja, sartuko gara con todo. Gorobelen lekukoa Bilalek eramango du ere, bai. Xabiren begida oso txarra izan da. Bilal da lekukoa. Gorobelen lekukoa Bilal da. Vale. Bera. Hombre, horiz doa jantzita, ikusiko dugu arrakudea gara. Joseba jefea, tu. Joseba jefea? Da jefea, Gorobelekoa. Esagutzen, baina, haupa Joseba. Ez que ni beta horrikorik gabe. Aldatuko dugu. Ebira Bilal, dago baiezkoa esaten. Tipo bicho. Gelitu egin da. Ez que bergantzan oraindik 5G ez da llegatu. Haupa, Zelan da bergantzan dagoen jatetxea, dago jatetxe batan? Bai, ez da ezaki nora ditzen den, Ba, gizein den. Hola? Ez, bergantza da. Jatetxea bergantza da, bai. Baina uste dut jatetxea bergantza dela. Happy day. Bai. Happy day. Egun, zorion. Balalala. Okeluri. Nik. Hostiok. Joan algara irurok eta jon utzi bakarrik hemen. El dugu kriston mobi. Arri horriar. Bat, bi eta iru. Bat. No, margatu ere bai. Bat, bi eta iru. Bat, bi eta iru. Aitor Rusoaz, venga. Jo, sartu. Sin más, Amurrioko bertso irakaslea. Amurrioko bertso irakaslea, heldu da. Nola da bizena? Ander Fernández Amondo. Joder, que cabrón. Cabrón, ya. Ander Fernández llegatu da gure zuzenekora, baina sartu da gure zentralitara. Eta bueltatu da gure Jon Fonbeida goitia. Itzuli naiz kontu batetarako espreski, bai. Dakienak badaki, eta ez dakienak ez daki. Baina ni egon naiz, 2 aste oean etzunduta. Ziatikarekin egon naiz, eta bajan egon naiz. Eta tarte hau aprobetxatu dut, zuzeneko honi pixkat, lanketa bat emateko. Eta lanketa horren barnean sartu zen Aimar, bai? Aimar gurekin dagoen gonbidatua, izan zen nire konpintxea lortzeko Asier Ramondo, korrikaren antolatzailearen inguruko anekdota batzuk. Lebos. Eta orduan, nahi dut zurekin kontrastatu zure aitak bidalitako anekdota batzuk, bai? Horien tarteko, zure aitak bidalizizkian, edo zuk bidalitzen dizkian, 3 anekdota, bai? Bata da, jendeak jakintezan, 5. edo 6. korrikan, gutxi gora bera. Bitu Bilal! Bilal, Hola, Bilal!
Ba, bosgarren edo seigarren korrikan, Mira, tipo el bicho. ba, Sudupeko bide hortan, Sudupetik Laudiora iritsiko zela korrika. Abiada korrika. Zuzenean, bai? Eta momentu jakin batean, okondoko batek, kilometroaz aprobetxatuz, lekukoa baitu zuela, eta okondo erdira arte, eraman zuela lekukoa, Laudiora zuzenean ez pasatzeko. Egia ala gezurra. Nik esango nuke egia dela. Egia da? Zergaitik, Zergaitik. herri txikiek zerbait diskutatzen dute. Bai, beti. Bueno, Orozkon argi dago, zer izkutatzen duten, okendon ez dakigu, okondon ez dakigu oraindik. Zerbait diskutatzen dute. Ba, kontu hau, egia, verdade. Egia! Egia! Sodupetik, Laudiorako bidean, okondoko batek, lekukoa baitu, eta okondo erdiek aldera eraman zuen zuzenean, Aurten eman daiteke aukera hori berriro. eman daiteke eta osaka. Zoriontzeko da, Bakarrik, Nire ustez. okondotik ez dela pasatzen. Igual Orozkon gertatu daiteke. Oie, ez dela. Orduinan ez da pasatuko. ere. Ez, no, ja zaila, igual, Bai. Bigarrena. Ja bergantzan doaz, uste dut, Bilal orain- izoztu egin Bilal dela... helduko da lekukorekin Laudiora arte. Bai, korrikalariek manekin challengea egiten ari ziren, eta orain ja... Bueno, Maldan bera, Maldan Bigarren bera. anekdota, egia ala gezurra. Amorreon, korrika Reforretik pasatzen ari zela, momentu jakin batean, Reforreko tunel horretan, petonetak ez zuen kalkulatu, baino korrikako furgoneta handia trabatuta gelditu zen Reforretik Amurriora pasatzeko tunel horretan. Egia ala gezurra. Nik gezurra esango nuke ze fardoen kamioia pasatzen da. Ba, nik gezurra esango dut, ere. Egia. Egia izan zen Reforreko bidean, Reforretik Amurriora bidean, Momentu bat. furgoneta trabatuta gelditu zen. Agertu da gure zentralitan, Tasio Aranzabal. Tasio, erreleboa behar dugu. Nik Bai, behar dut, sartu nik behar eman dut, ordez, sartu nik behar eman dut ordez. erreleboa. Ez du nahi... Erantzunik ez. Erlazio familiarrak lehen ez du ditu. Azkenengo galdera bat, azkenengo galdera Bai, bat. azkenekoa. Eta ez da anekdota baten Txoin. bitartekoa, baizik eta... Esan behar dugu leku aldaketa egon dela, Aiara dantza taldea eta Murrio Aizia Euskaut taldea. Taldeak daramala lekukoa. Eska taldea. Scout. Eska taldea. Eska. Eskau taldea. Eta dantza taldeak igual, dantzare bat egingo du, ez dakigu, baina bueno. Eta Jon, Bilalek baita. Bilale baita. Bueno, Jon, zuk zenukan zerbait esateko? Bai, galdera bat neukan, Aimarren ingurukoa, Aimar zerteko zu arpeia marrazuta. Ze gurdi gaztetxean egon naiz. Eta amorreko... Eta tratu txarra jaso ditut. Tratu txarrak. Gurdi gaztetzean? Josu Perezek margotu nau. Josu Perez, gurdi gaztetzean dago. Ostia, Josu Perez, kaixo, Josu Perez ikusten ari bazara, besarka bat hemendik. Egon dira, besten, eta ez dut Ke uste makina, zuzenekoari kasu ke askorik makina. erabiltzen Bueno, nik. espero ezetz, baina, edo baietz. Baina Lehen besarka bat neskak egon zuretzako. direnean jarri dute zuzenekoa, baina gero... Baina orain ja, normala da, Esan dute, ba, fifes, ipasan. Hori da, Baukago onbiatu berezia. Gurean, agertu da. Laudioko pertsona erreleboa jaso harri duzula. eta badator gurera. Eta gurekin dago Foser eta biok baldin magara azken aldi honetan bikote komiko bat. Hirukotea sortzen duena, hirukotea betatzen duena, sartu dadila gure zuzenekora, zuzenean, gurekin, Laudio Gaga. Laudio Gaga, zuzen. Nire betaurrekoak? Ezin ondo ez betaurrekoa. Hombre, betaurrekoak. Hau ikuar dituzu? Nik. Que bestela ez dut ikusten zure lekuko ona, Lekukoa. Zer izaitez? Zer? Nire motxilan, badauko... A ver, Laudio Gaga,
Laudio Gaga, itxoin. Hemen zulo bat geratu da. Bai, tartean. joan da bere betaurrekon bila. Ezakinanentzako, Oier eta biok gara lantalde batetako kide. Bai, Zer lantalde? Oier eta biok gara Medin Laudio sortzen dugunon taldeko kide. Medin Laudio berez zen kontu bat aspaldi gertatu zena, Medin Laudio da gauza bat, orain dela 10 urte egiten ez zena, Pirulo Txouren parte zen, eta guk erabaki genuen une egokia zela berpisteko eta buelta bat emateko. Eta buelta horren barne, pentsatu genuen, egokia zela Medin Laudio soilik euskaraz egitea, txosnetan egitea, eta izatea kontu bat, barne bilduko zituena berriro, Laudioko kuadria ezberdinak eta Laudioko talde ezberdinak. Eta zenbat kuadria bildu nituen? 2. Bost. Lau pa bost. Bost, esango nuke. Baina, bueno, ondo, pizkanaka. Hemen daukago gurekin Laudio Gaga, ez dakit planon agertuko den, baina, bueno, hemen Laudioko celebridadea, Basteriztiko mutilekin. hemen Laudio Gaga bere showa izan zuen Medin Laudion, 2010ko edizioan eta 2025ko edizioan. Eta horrengo urtean, ez dakigu Laudio Gaga edo beste celebridade bat agertuko den, ala ez, oraindik ez dakigu, baina, bueno. Laudio Gaga ona etorri da gurera, eta zelan, bueno... Barne beltzen bali maditu korrikak, azkenengo urtetako ekimenak, momentu aprobosa da baita korrikan agertu izateko, ezta? Eta horre bat da gurekin eukitea Laudio Gaga gurean. Laudio Gaga, zelan? Oso ondo. Laudio Gaga, zer da korrika zuretako? Urrilu gehiago mikroera mezu. Bale, barkatu. Korrika niretzat, ez dakit. Tasirekin geratu naiz, iruretan. Bai. Zertarako? Korrika egiteko. Bai. Together. Eta, hori show pizka bat, egiteko, ez da, edo... Bai. Eta primizian esan dezakegu Laudio Gaga proposamen bat eduki duzula Ez daukat. aurten... Ez joan, no, fonbez ez daukat, ez. Ez dago. 2026an, Laudio Gagak ez du ez errein. Ez du zer egingo, baina igual, lehengusuren bat, igual bai, ez dakigu orain, baina igual agertuko da. Bai, urrieko lehengusua, baina ez dugu, igual, spoilerrik egingo, geratuko da pizkata idean, baina, bueno, Laudioko jendearentzat eta Jaraldeko jendearentzat urrengo, bueno, urte honetako Medin Laudiorako pizkat gogor, no ez dena, dator, ez dakit, nola esan den, frantsesezko duolingoa egin behar dut, eta joango naiz hori egitera. Parkatu? Broma. Bueno, aipatzeko, bai, oraintxe bertan dauzkagula Belaki Euskara taldekoak eta Barandioko batzarrakoak. Nire outfita ikusi duzu ez, ezta? Erakutsi. Osea, bada, hau... Bada, Julianen Etxegorria. Julianen Adidaseko... Arkaitz Paredeseko. Klipa. Medin Laudio klipekoa. Bai, berak eraman zuen, no? Aipatzen du Medin Laudiok, Medin Laudio. Laudio Gagak, nola bere outfita den Arkaitz Paredes esketxaren parte. Eta baita, Medin Laudioko... Gaueko izarra. Hori da. Gaueko izarra, bai. Laudio Gaga, plazerrutxa da, zu gurean eukitea. Plazerrutxa da, zu korrikan ikustea. Eta plazerrutxa izango da, zu korrika ikusten. Korrika egiten ikustea. Saiatuko naiz, baina... Gu ere saiatzen ari gara. Esan berra dago, igual, Laudio Gaga takoiekin egingo duela korrika, Bai, zer? Bai? Egira ezazu, kriston takoia, takoionak... Ez dakit,
Bueno, Segura ikusiko dugu. Ikusiko dugu, literalki ikusiko dugu. hemen, zuzenekoan. Bai, zuzenekoan ikusiko, Jarraitu. igual gu ez, edo gu bai, Bueno, ez dakigu, baina... Aipatzen ari nintzen bezala, esan dituanen artean, Baramioko jai batzordea dago tarteko. Ah, lekuko Esango aldaketa. nuke, Lekuko Baramioko jai aldaketa. batzordea dela, Julen Pagazaurtunduak elkarrizketatu zituen taldeetako bat. No. Ondo esan duzu, Baramioko Gaude? batzarra, Baramioko jai batzorda, eta belaiki Euskara taldeak daramatzatela lekuko. Esango nuke korrikak oraintxe bertan 7 egun, 10 ordu, eta 57 minutu daramatzala, Aldaketa egon da? eta 61 metroko pendetza dagoela, sensazio termikoa 6 gradukoa da, eta 185. Zer zaitez on? Zenbat telebista daukazue? Bat, bi, hiru, baina gauzen da. Hau da... Hirugarrena barkatu? Non dago hirugarrena? Bat, bi, eta... Ez, ETB iru, ez? ETB iru borratu dutelako. ETB iru, Etorri hona. ETB iru kendu dute. Etorri hona. Bueno, misioi bat edo... Barkatu, nirea da. Mesu... Zuen nire. Bai, nirea ez buena puta hori. Edo mesu bat... Bai? Bidal aldut. Bidal alduzu, bai. Korrikan. Bai. Badaukat kartoi bat, hortxe, edo... Eta zigarroekin, vale. Ados. Eta, nahi baduzue, Bai, noski. mesu bat, bidalia aldugu, edo, bueno... Ados, bai. Erakutsi aldugu. Exacto. Telebistan egotea. Eta promo pizka bat, egiteaz. A ber, asko flipatzea da norbaitek komentariotan jartzea. Es que... Ez inor komentatuko seguramente, Zenbat jende daukago. Amin. Osa, ez dago jende askorik seguramente, baina... Bueno. Txian sartu naiz. Ahora bai, hemen. Aukerak... 14 pertsona daude. Bueno, edo aukerak... Xabier Arauzok esaten du kaixo, Xabier Arauzo. Aukerak badaude, Bai. Aukerak dira. Bota. Bueno, Basic One, bada, Made in Laudio, 2026. Joder. Otera manda. Made in Laudio 2026. Bai? Bai, eta promo pizka bat egiteko. Eta bestea da, Basteritzia. Zein? Zer da Basteritzia? Basteritzia, idatzita, eta nik korrika. Oye, promo... Bai. Publizitatea, A ber, ez da... Ez da egozentrismoa... Ez dut... Nik uste dut... Momentua dela... Jartzeko Tubos Reunidos borrokan. Bueno, ere. Ez du bezala. Bai, exacto. Bai. Edo alako bat, zakit. Oentxe bertan, aipatu nahiko nuke, kilometro aldaketa bat egon dela, eta momentu honetan sartu direla AEK-ko veteranoak. AEK-ko veteranoak, bai. Zakit, Iñaki sartu den. Bai, justo Burrialdeko azkeneko kilometroa da. Bai, Lestero. Roskora sartuko dira. Tako Jonak, Laudio Gaga. Ba, Laudio Gaga. Takoirenak, Laudio Gaga, pentsatuko dugu tarte honetan ia ze jarri dezakegun kartoi horretan? Eta buelta pare bat emango dizkigu. Aplaga! Iruña! Puede ser, kartoi honetan, bai. Bai, claro, pentsatuko dugu. Pentsatuko dugu eta esango dizugu, bale? Mezu bat. Noski, mezu bat jarriko dugu, Exacto. zuzenekoak ikusi dezan. Exacto. Hori da. Korrikan. Laudio Gaga, eskerrik asko hurbiltzeagatik, eskerrik asko aurkezteagatik, eskerrik asko proposamen hau ekartzeagatik. Gora Laudio Gaga. Gora Laudio Gaga. Estatu batu, hemendik ez da enbeste egiten, baina estatu batuetan egiten da asko hiriko giltza ematea. Ni ustez, mugitu behar dugula Laudioko giltza Laudio Gagari ematea. Hemendik? Proposamen ona, Bai. Regoilaria. Regoilaria. Bale, nahia. Regoilaria igual... Bueno, egun ematean, esango da. Igual zer. Demagun guk lekuko bat hartzeko daukagula. Demagun
gure aukera dela lekukoa norbaiti ematea. Zuek, nori emango zeniokete lekukoa? Laudio mailan zein eskualde mailan. Euskararen lekukoa. Nork egin du euskararen alde azkenengo urte honetan? Bifa, baina igual ezin dugu komentatu. Bada espada. Jaiotzez Joserra den batek. Kontuz. Bogordo. Joserra Bogordo. Morodo. Bogordo. Joserra Bogordo. Ale, ez dakit entzun den, hobeto ez. Nik emango nioke aiaraldean kilometrotxo bat Andoni Bruni. Ni ba. Sartzeken eukan. Do you believe in life after love? Barkatu, Berandu da, lagunez dago kontrolpean. Nik? Zetaki, jarriko nioke. Zetaki ez. Zetakeko gainontzeko kideei. Ematen du zetak bakarri den peio repara. Eta gainontzekoak zer? Bastante zarto. Peio, gainontzekoak. Non daude gainontzekoak? Egin zuen kilometroan. Erragunez maixuz. Ez egotea. Non daude erragunez maixuz? Besteak. Bai. Zetakeko Inobitik atera dituzu, baina non daude kilometroan, Sakanako Playboy. Kilometroa egin zuen, unkituta. Movida da, seguramente, zetakeko besteak, rollo bateria jotzen duena, eta guzti, ez daukatela kontatu fijorik. Zetaki. Barkatu, Kontatu izenik? Zut izenik? Ez, kontatu fijorik. Osea, uda honetan batek jotzen du bateria eta horrengo udan beste batek jotzen du bateria. Seguro. Aipatu beharra dago, bekeranoek. Bekeranoak izango dira. Gustavo Adolfo. Azterketak beken egin dituzte denean, bekeranoak izango dira. Baino, aekako beteranoak izango dira, azkenengo kilometroa, Amurrio. Kilometroa. Eta lehenengo kilometroa izango da, oraintxe bertan, sartuko dena, non, eta daude gehiago barruan. Baranbion. Baranbion. Zerri bat da. Shoutout Gaztaka. Bueno. Baranbiotik doaz, baina igual, komentatu behar dugu. Espierrabel ikusten da. Espierrabel. Legendari. Eta jarraitzen hor Gorbei. Zein gehiago da. Eta lekuko, no, ura darama. Komentatu nahi nuen, bihar Laudion egun berezia dugula, ezta? Bai, zergatik, Boser. Zergatik, zer dago? Igual, Dolumin barikua. Beñat, Urkizo Gorostiaga, etorriko zara biharko abestia abestera? Etorriko zara biharko abestia abestera? Bihar zer dago? Barikuan, cago en la mar, comeremos chocotalo. Zipaio dan aurrian. Bihar Dolumin barikoa daukagu Laudion. Aupa, hori! Bihar egun potentea. Baterritan ume txiki bat, hurbiltzen zitzaizunean. Bere neurrian jartzen zenekin, eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, handia maitasunean. Ta handiago bilakatuko, zara etorkizunean. Zure txikitasunean. Gora txikitasunean. Ja, sartu gara, ordu txarretan. Ordu txikitan. Hostia, Ordu txikitan aipatzen dute realizaziotik, gustatu zaigun zetaken abestia. Ez. Bai eta ez. Zetaken beste abesti bat izan da. Hori, ez. Nik uste dut galdu duela xarma. Urrengo urte. Zetakek edo korrikak?
Zetak, Hombre, korrikak ez du mantentzen sarma, du Jo, baina besteak asko egiten du, Ez, baina abestiak ez du baldintzatzen. Ez. Abestiak ez du baldintzatzen, korrika Ez du zekin baldintzatzen. 2019ko edizioko abestia esan genuen eta korrika ona izan zen. Gure ritmora. Kontua da zetakek egin bai. duela zetaken beste abesti bat. Eta nik uste Hori dut da. korrikak daukala, korrikaren abestiek daukatela halako xarma bat, beharrezkoa dela pixkat erromeria kutsu hori. Osea, Erromeria? Erromeria kutsu hori. Nik ez dut uste horrelakoa izan behar denik, Alaia izan behar du. Baina Alaia izan behar erromeria kutsuan ikuste ja... Bueno, ulertu nazazu. Beste garai batean gaude, Beste garai batean gaude. Ados, hori ulertu dezaket, baina nik uste dut jaigiroan entzun behar den abesti bat izan behar da. Gordiko gaztetxeko... Seguraski Euskal Herrian Gora gurdi! Azkenen gaztetxea. Eta ziurrenik azkena. Eta azkena, seguraski. Eta arrotasun guztiarekin. Esan dezakegu Laudion dagoela gaztetxea. Oso ondo, oso gustora. Baina urbildu mikrora, cabroi. Oso ondo, oso gustora. Petit komite, baina oso ondo. Zuetxelan. Riba! Gaztetxe asko, incluso. Martxo honetan, bai. Ni meloi horretan ez naizan. Bueno, zelan gurri gaztetxeko plangintza? Atera da? Atera da. Ez genuen espero, momentu baten. Jendetza? Ondo atera da. Jendetza egon da, ezta? Jendetza egon dela. Ai, perfecto, bai. Jendetza, osea, peina bat zegoen, eskaileretan afaltzen. Jo, Flipatu. Gero, bidean geratu da erdia, baina bueno. Ja, etorriko dira gero. Gero, ondo geratu da, makiatu gara, ez dakit zer, ondo pasatu dugu. Dotore, bai. Dotore Gora gure herrietako gaztetxe sareak, eta gora gaztetxe horiek sortzen duten saretze hori. Gora. Adin askotako peña, adin nagusiko jende gutxi, egonda. Hemen geundelako. Batzuetan eskertzen da. Bueno, jende... Ala. Bai. Jende gazte asko egonda, oso gustara egon gara. Gora ondo torri, Eta hemendik eman dizuegu eskerrak behin baino gehiagotan. Orozko sartu berri gaz! Gaupa Orozko! Bueno, oraindik... La matanza de Orozko! Ikusi dokumental guztia YouTubeen. Nahi ez dago ados, Jonek botan Que nos chapan. Oraindik, gure pantalla, aialdea murrio jartzen du, Zer esazte zuek? Eta Bilal egor jarraitzen du. Ura edaten... No, ura eskaintzen. Ura eskaintzen. Soberan da el tipo, Luze egin da bai. Eskupido. Bilal, zenbat kilometro hartuko dituzu ba? Ai. Zeratuko gara. Bilal, ez que ez... Gora gurdi gaztetxea, gora... Ez du ikusi deia. Laudiogatik eta eskualdegatik egiten dut, lana. Deituko dut Bilal berriro. Zeratuko gara. Artzen manau, Kristo zuzenekoa. Jo, izango litzatekela hostia. Baina, ez dut uste... Ondo etorri, nahi duzu agertu bizkat? Hau, bai, sartu. Bueno, gurekin ditugu Laudioko beste eragile maitatu bat, dela ondo etorri elkartea. Kaixo. Maitasun guztiarekin eta miresmen guztiarekin, eskerrik asko gure zuzenekora urritzagatik. Egingo du, ikinarekin, eta norekin gehiago? Horbeko etxearekin, eta txosna batzordearekin, eta Laudion, bueno, Borono! Aupa Orozko! Aiaraldean, errolda soziala behar da, bale? Agur queridas, ondo pasa. Ya está. Eskerrik asko. Behintzat... Eta eskerrik asko Borono, Charlotte Borono, Bai, behintzat esango ditugun astakeria guztietatik. No. Bai. Ez dakit, baina esango ditugun astakeria guztietatik, hau izan da dila serio hartzen duzuen bakarra. Nortu dara lekukoa. Gora ondo etorri. Lekukoa. Gora herriagatik egiten duzuen. Peruena familia hartu du lekukoa. Orozko txirrendularitza. Aipatzen ari nintzen, ondo etorrik egiten duen lana. Bai, Peruena familia. Ondo etorrik egiten duen lana. Bai, barkatu. Laudio, izatea harrera herri bat. Non edozein den ongi etorria
neurri batzuenpean. Eta neurri horiek dira, herria, bai? Herrigintza, kulturak maitatzea. Eta horren saretze hori, txalotzekoa da. Azkenean berritasuna ez da. Zuek egite duzu herria, zuek egite duzu eskualde hau hain polita izatea, bai zuek eta beste hainbat eragilek, eta emozio zartzeko kontu bat da. Bai, noski baietz, joder. Egia esan, momentu batetik bestera, gure gunetxo hau bilakatu da pit stop. Momentu bat. Bai, egon dira alate bi ordu. Bai. Ziak, eskertzen da. Ambientea sortu hemen. Sodupe. Aipatzen digute hemendik, Maria Ereña, mesutxo bat bidali digula. Eta Maria, mesutxo handi bat zuretzako, eskerrik asko sodupetik jarraitzagatik. Ai, jaso dugu. Eta ia laster ikusten garen, bak, ez kariño asko dizugula, eta... Bai, gora sodupe, Dakin horre Maria, bai. Hemen daukagu. Bueno, Orozkon barrena goazen honetan, eta urbilago gaude Laudiotik, badakizue Orozko dela azkenengo herria, non, bueno, areta kontuan hartu gabe, noski. Laudioko atzera kontu honetatik urbilago gaude. Geroz eta jende gehiago nabaritzen dugu eskualde eta gure gune honetan. Plazako kilometroa uste dut jende gehien hartuko duen kilometro izango dela. Eta nabaritzen dugu beretasuna, nabaritzen dugu gogoak eta korrika honek sortze dizkigun zierrarak. Fokoa. Fokoak ez dugu aurpean ematen, eta horrek urduri jartzen hau. Aizea, nahiko zenuke pixkata hartu? Ez. Ez. Bai. Venga, etorri. Etorri atzera. ¿No es ni igual o...? No es moduan. Bueno. Nora? No, al de kentzeko bai. Ez. Kaixo. Nik nahiko nuke azalpen txiki bat hori nondik sartzen den korrika eta. Buta? Eski galduta nago. Bai, korrika sartzen da Orozkotik aretara. Bai. Aretara, baina gero, oza... Aretara eta gero, Pio 12, Bai. Pio 12, Batzalarrin. Batzalarrin ez da. Aldatu. Aldatu zioten izena. No, Pio 12 no, entonces me estoy confundiendo. Bai. Osa, Pio 12 da, horratzeu galea. Virgen del Carmen. Nola deitzen da Virgen del Carmen euskeraz? Virgin del Carmen. Carmenen. Tumalakarrek itzatuko da. Bai. Carmen Kalea. Gero, ira ingo du Pablo Gorostea biribilgunean. Eta, abetzune zigarro bat, liatzen zaudela. Ez, nik ez derretzen. Nik bai. Ondo. Baina, tio nekatut da. Bai. Ordu txarrak, Ja, hori bai. Agian edan garko dugu beste euskolita bat. Edo Fritz Kola da? Frisen kola, ez dakiz zer den, ez dut inoiz. Eta zuko masarete hemen lauder da arte? Bueno. Ikusiko dugu. Matu bai. Bueno, ba. Egin ditzazkegu jokua. Bai. Venga. Ja pentsatzen jokuren bat. Asmatu bat. Vale, eitzoin, Edo pentsatu. Pentsatuko dut eta karriko dut, Joan pentsatzen eta gero esango dizugu. Vale, venga, vale. 10 minutuko... Bea, mi esker. No, eskola baten bila. Bai, zabalduko gara. Errealizaziotik galdera bat egiten digute orentxe bertan zuzenean. Ia ber, claro, amurriotaz, badakigu. Amurriotaz hitz egin dugu. Zuzenekoan gaude, beinat. Eta galdera da, behin aipatu dugula. Duena da, oseina da. Ze aipatu dugu? Aipatu dugula, amurriotaz zer gustatzen zaigun.
orain, Baina- berriz aldatu dugula, Orozkotaz. aipatu dezagun, Orozkotaz zer maite dugun. Ibarra. Nire aitonaren auzoa barra herria. Ibarra. Txikitatik egon naiz Ibarran. Bueno, aiz asko, baina joan gara. Eta hori, Orozkoarrentzat hori, Ibarra, Urigoiti, San Martín, leku horiek, Bronxa da, haientzat, ez da, erregegunean uste dute egiten duten herri jolasak egiten duten hori herri lehiaketa, horretan Bronx taldea da, eta Bronx gunea asko gustatzen zait, eta asko, Orozko herri polita da. Orozko herri polita da, Orozko Ba, aiaraldeko gustatu dut, niretzat herririk politena da. Ba, niretzako, Beitu Samu. Orozkotik gehien gustatzen zaiana. Hor dago, EH Bildu. Apa, Samu! Maite EH Bildu zaitugu, Orozko. guapo! Shoutout Samu. Shoutout. Samu. EH Bildu Orozkotik kilometro hartzen, Samu, Pasandín, Orozkotik nora? A la audiora, claro. el mediano de los Pasandín. Kuriositate bat. Urrengo kilometroa egingo du zehazteke dagoen lekuko eramailea. Auskalo, zein izango den erakunde hori, Nor eramango du urrengo kilometroan lekukoa. Apostuak irekita daude. Zigarro bat erre baino lehen. Bidali mezu bat, Zerekin. 6B, 666, 6... Pinganillo zenbakira. ez ofizialetik, esan didate, urrengo kilometroa Mazantinik egingo duela. Mazantinik egingo du. Alanda ere, Mazantinik egingo du. Alanda ere, Entzun eta hobe entzun. Mazantinik egingo du urrengo kilometroa. Alanda ere, bidali zuen apostuak, gure WhatsApp zenbakira, hemen jarrita egongo da, hemen azpitik, bale? Igual, momentu gona da iragarkia jartzeko, ezta? Jarri bigarren iragarkia. Ja, non dago... Aialdea, nola zen? Aialdea... Eralduntze. Ez, baina apostuak. Erdaltegiak. Hori bota gu, ja. Ja, baina jarri berriro, jendeak bidali dezan apostuak, zein izango da urrengo kilometroa. Aiaraldeko udal Eso, erraltegiak. Zure herri hurbilenean, a favor de la korrika. Siempre a favor del euskera. A toda por saco. Pasaiago ba... Jon, ez duzu bidali, tío. Jon... Tonto. Bado. A ver, Tasio, sartu, venga. Tasio sartuko da. Jai batzordearen inguruan hitz egiteko, haiek egingo dute kilometro bat. Bueno. A ver, ze bi galdera. Hombre, a ver, zertan. Kontua da, que no te copies de Nina Claro. ¿sabes? O sea, zein behar du hoiekin, Netanyahu, Xavier Eustitzerekin. Da bat amanta, no? Bai, fijo. Netanyahu paga, Bera katzeko. O sea, Claro. no, Bueno, akatzeko. Claro, forrotua dago. Kontu bat. Tasio Aranzábal sartu da gure... Alonso, Tasio Aranzábal, Alonso sartu da gure zuzenekora. Tasio, ze moduz? Urduri, zergatik? TikTokean ez agertzeko erorketak, a poder ser. Bueno. Non hartuko duzu lekukoa? Ba, aretako farmazian, principio. Norekin? Bota! Sartuko gara horre. No, ez gara sartuko. Pasa palabra. Ez antzun. Hobeto, aldatuko dugu gai, ez dira gurekin kontaktuan jarri. Aburrion liskarrak egon dira, ikusi duzu? Bai. Hombre... Bai. Ez dago... EAJ, bueno, best... Txerra eta EH Bilduko... Bueno, ez dakit nola ditzen den, baina ez dute lekukoa partekatu, pixka... Bueno, eta furgonetakoa baita kolumpeau un poco, Bai, zer esan du? Esan du hortik, zijoazen biak lasai, eta esan du biak zirela EAJ-koak. Oh, mama! Irrintxi bat entzun da, mendito torrean. Barkatu, inciso bat. Hemendik eskatu digute, noizbait, baztere itxia publikoarekin egitea
Bai, gazelan egingo dugu, ez da? No, baina 2025ko azaroan, esan genuen, jende etorri alzela. Jende etorri zen. No retorri zen. Jende etorri zen. No retorri zen? Txoin. Lekuko aldaketa? Ez. Ez, oraindik ez. Oraindik apostatu dezakezu, eh? No, orain daude zehazteke dagoen lekuko eramailea, ez dakit nortu diren hauek. Rotulan jartzen du, hartu. Rotulan jartzen du oraindik EH Bildu. EH Bildu orozko kartu ditu 2 kilometro? Izan leike, baina ez dakigu. Nor da hori? Ez dakin orden. A ber, telebistan hau bete ikusten da. A ber, norbaitek ezagutzen du izenak, a ber, Nana. Lekuko eramailea? Tiporren Nana. Barkatu, euskeraz, eh? Euskeraz. Zure eskuma edo ni eskuma? Ideiarik ez. Ez da hori ez da Lander. Julenek darama Orozkoko zinemagilea, darama lekukoa, hau zehazteke dagoen lekuko eramailea kilometroa darama, eta Orozkoko itzina abeltzain elkarteak darama aurkitu dugu orduan, zehazteke zegoena, igual ez zegoen zehazteke, baina igual sartu jarrita dagoen, o? No, ja, baina izango da. Hostia, beste irrintzi bat, Nola dagoen laudio, Barkatu, irrintzikoak itxoin segundo bat, mikrofon bat egingo gazela, Mikrofon, zuzenekoan igual ez entzun, baina... Edo etortzen. Batzaren kaletik irrintziz doinu bat dator, eta hemen... Zer esango zenuke dela, fa edo sol sostenido? Nik esango nuke... La bemol batera, Ez dakit la bemol de... La bemol... Zer hona, Ingo dugu hemen musika Judi jendea ja dagoela berotzen, Tasio hemen zartu gota, ez digu ezer galdetu. Pasatu aldia zu... Nik esan behar dizuet gauza bat. Zer? Badakizue nola esaten duen el puestos por el ayuntamiento? Zein? Puestos por el Zer da hori? ayuntamiento. Zuei gertatu zaizuena. Beitu. A ver. Osa, ona etorri da, faltak egin. Joder. Beitu. Mostu. Gure kontra, moztuko dute zuzeneko bat moztuko dute. Ja, daramago bi ordu, isilpean, agerketzuten da, Korrikako zuzenekoa, eta gu. Hostia, agertzen da hor telebistan? Hostia, Ohorea, Agertzen da hor telebistan, udaleko pantailan, gero Korrika hemendik pasatzean agertuko da. Bihar tenikoki bihar, larun bata. Hobeto zetz, egia esan, baina ez dago inor, orduan. Zaraoberen halftime show hori, zer? Bueno. Esklusioaren bat edo, Tasio? Jakin nahi duzu zein den esklusiba? Bai, noski baiot. Dela halftime show bat, baino ez dela Saskibaloi zelaian izango. Zanon izango da. Zelaian izango da. What? Bueno, baina, zergatik? Pero fuego, joder. Eskerrik asko, Igual, Andy Samberg ere deitu naute batzuetan. Pizkat polifacético. Amurren pintxatu duzue, eskotan, Guzti hartu diozu edo. Bai. No, laudion gehiago. Zarete amurre zentristak. Ez, zergatik. Claro, ez da pintzatuko pintzatu. Nahiago zuen. Baina hemen txosna batzordea ez da gurekin kontaktuan jartzen. Jai batzordearekin, Hau moztu, jai batzordearekin zer, jai batzordea bera da. Ja, bada, tio, txistu bat da. Bihar, la meka berrian egongo zarete, ez da? Izan daiteke. Zubiko malekoiko la meka berrian. Bueno, egongo, gara. Askotan, nik uste, izten dela, hori, zubiko kurajo egiten dela, Kurajo izena, oso izen potentea da,
eta zubiko malekoia ditzen da, baina zergatik ez kurajo malekoia, Bueno, sin más, nire perladak. Baina, bueno, hemen daukagu tasio gurekin. Horretan etorri gara. Lekuko aldaketarik egon da? Bai, jarretzen dute horoskoko, itzina abeltzain, eta elkartea Galdera, ekipo. eramaten dute, eta besteak nortu dira horoskoko. Vale. Ui, 13 kilometro geratzen dira zuziriko kilometroaren txat. Ikusten zaudetenak mesedez gerturatu. Bueno, Orozkoko garrafa elkartea, Orozkoko garrafa elkartea, bai. Bai. Foratu duzue noiz baite Amurriko garrafa? Amurrion garrafa egiten dute? Garrafa edo, garrafoia edo... nola da, zurrakapote hori. Bai, baina hori beste kontu bat da, ez da garrafa, Garrafa Orozkon da movida totxo bat, Eta Orozkoko garrafa? Orozko garrafa? Frogatu duzue? Ez dakit. Ez duzu frogatu? Izan leike, baina ez dakit. Ez dakit, ez nago seguru, Txupetean, Jaietara ez nintzen asko Txupetean jaten. guztietan? Igual beste egunetan bai, baina jaietara ez. Seguro. Izan daiteke. Igual probatu dut egunen batean eta... Txupetean. Bai, Orozkokoa. Andres, Orozkokoa. Bai, ni Aitona. Ni Aitona ere Orozkokoa da, bai. Hombre, Orozkokoa zen. Supongo. Bai. Amondo hemen dago txisteak egiten, ez dakit entzungo dire, baina, oie, gu baino askoz more... Putatuko ditut, eta gero bakarezketa probalekoan. Bai, nik baut txiste bat, aitak kontatu dit lehen, eta kontatu dit lehen goizean, lanera zijoala, entzun duela irratian, movida bat, tiburones con cocaína, ere inguruan. Bueno. Eta ez dakit oso vicioso filma ikusi duzuen, baina, hau, benetan, egiazko movida bat da, hemen esketan dabil, nik nire movida kontatu nahi dut, eta pixka jarriko naiz tiponen egin zuena, Mercedes Milaren hori, showbean, yo vengo a hablar de mi libro. Ni etorri naiz, nire txistaren inguruan hitz egitera. Eta, bueno, bueltatuko naiz, pixkat, mesedez, izildu, bueltatuko naiz pixkat nire, bueno, ni ere, zuk bakarrenketak egiten dituzu, eta ni, hasiko zara egiten, eta ni, batzutan graziosoa naiz, eta horregatik, bueno, hasiko naiz berri txistarekin. Entzunez baduzue, uste dut, lekuk aldaketa ez dela egon, orduan, komentatuko dut berriro, nire aita kontatu dela goizean, tiburones con kokainaren inguruko txiste bat. Eta, tiburones con kokaina. Ez dakit ikusi duzuen... Kendu ditugu hemendik garagardoak? Eta... Kokainari buruz hitz egiteko. Eta ez dakit oso bizioso filma ikusi duzuen, baina oso bizioso filma itzulpen oso ona ze ingelesez kokain behar zen, eta filma hartz baten inguruan zijoan, hartzak kokaina pakete bat hartzen zuen, eta adiktoa bihurtzen zen. Eta orduan, horregatik, ditzen da... Ez dut ikusi, baina kriston grazia egiten dit. Sinopsia irakurri dugu. Eta bueno, nire aitak, lanera zijoala, entzun du irratian, tiburones con kokaina. Txistea. Esan behar dut, nagoela txiste pilo bat aguantatzen. A ber, kontatu. Esango dut, oza, a ber, jarriko dut testu inguran. Bai, jarri. Dirudenez, uretan, kokaina pilo bat, geratzen dela. Eta, tiburoien sisteman geratzen dela kokaina hau. Eta dirudenez, tiburoi hauek, kokaina dutenez, nire aitak, kriston txiste bat egin du, parkatu, baina gazterrera zingo dut txistea, eta da, azpititula jarriko ditugu, bale? Los tiburones comen rayas. A ver, txiste hona da, Txiste hona, zorionak eta. Ez duretiko euskara ez dakilako, baina oso txiste hona. Ni txiste gintzan aditua izan da, aitortu bezaket, txiste hona da. Txiste hona da.
Bai, orain sartu zara. Banani. Bueno, Eskerrik asko, zuei. Publikoari, bueno, publikoko bi kideri gustatu esaten- zaie esaten- txistea, esaten- así que ni txistea pozik oso nago esango dio nire aitari txistea, txiste bona izan. Esaten digute Foser jarretzeko Orozkorekin. Eta Bai, Orozko, usteko bai. kokaina, Bueno, mesedez. guatatuko gara Orozkora. Jon, pasatu... Ostia, pasatu kilometro kafe bat. luzea, Orozkoko itxina abeltzain taldearena, elkartearena. Berriz ere, kokainatik Orozkora. Kokainatik Orozkora. Lotura ona, eh? Bueno, Superar Kultura elkartean gaude, kilometro hau nahiko azkar doa, egia. Nabaritu dezakegu, Pilal jarraitzen duela aurre. Eta eneko hortik dago edo pizkat. Leku galdaketa, Superaur elkarteak, kultura elkarteak hartu du... Eskerpareta, kultura elkarteak hartu du. Superaur. Nor da hori? Zein da hori? Ba, Izar dugu lekuko hartzen aitarekin. Izartxo. Ez dut ezagutzen, bale. Bueno, Josurekin. Bale, araitzen erreba, ezta? Vale. Araitzen aizpa eta bereita. Aizpa. Parkatu, aizpa. Guazen Izarri ematera... Momentu. Hemen txaude. Hotza pasatzen. Bai, pixka dotza, niri ipurtzuro hartu nahi zaik. Bai, baina egia da, geroz eta jende gehiago biltzen ari garela. Bai. Gure plazan diran. Pixka tarrakazta, izaten ari. Izan dodi jau, guretzako espazio bat, izan dodi jau, gaudego jende zerka biltzeko lekua. Kontuz fokoarekin, mesedez. Parkatuz, zuzeneko mobidak, baina... Fokoa mugitzen bai baduzue, ez zaigu hain ikusten. Askoz vampiro itxura gehiago izango dut, osea... Osea, zu diozu foko txuri bat aurpegian jota daukazula, jode, vampiro itxura gutxiago. Ba, gizu, 12 urterekin tipo batek deitzen zidan Robert Pattinson. Por el de Crepúsculo, porque oso txurian intzelako. Robert Pattinson, nire aktoreik favoritoena gaur egun, eh? ¡Ojo! ¡Ojo! Aimar! Aimar! Zer pitxatu, vale. Aimar Gutierrez agertu da. Nola ez dela bera? Bazen. Berazen. Bai. Bazen. Motorredi jeitzi da. Martxan jeitzi da. Superheroi bat moduan, Jason Statham moduan. Asko gustatzen ari zait, laudio beharrean jartzea aiaraldea laudio. Ba, zerbait baldin bagara delako aiaraldearen parte. Askotan galetu diate, zurtze zintzen zara, Arabako edo Bizkaiko. Eta beti... Azken urtetan ikasi dut esaten, aiaraldekoa sentitzen naiz. Hau da gurea. Hau da gure aiaraldea. Hau da gure aiaraldea. Jo, barkatu baina guapo dago plano hau, oza. Ondo agertzen gara, edo... Du, no? Jarriko gara modo Ferreras. Jendea... Berriz ere biltzen ari da. Hori jarri bargara rollo hemen aurrean. Nabaritzen ari da. Geroz eta urbilago gaudera laudiko kilometro. Azken urteko berriak... Erorketa bat egon dauk ondon. Baina hotza izan behar da, pasalagoa, eta kontogoa, Ferraz naiz. Bueno. Bueno, se murió. Ordoa, Superaur Kultur elkarteko kideak. Laster, Eskerparetakoak, hartuko dute, Laster, Eskerparetakoak hartuko dute... Oye. Testigoa? Eta... Laster hasiko da Eskerpareta txapelketa. Laster hasiko da, eta primizian esan dezakegu, gure urrengo gonbiatu izan da. Ja, leku galdaketa eman... Hortxe doa, Eskerparetako kilometroa hartu berri da. Eskerpareta pilota eta pala txapelketako aurten pala sartu dute, izango dira urrengo korrikako
Lekukoaren Por hartzailea. cierto, ezin dugu ahaztu, pentsatu behar dugula, laudiogagarentzako mezu bat, Egia. Claro, Iragarkitan jarri, no? Iragartik, ja. No, iradokizunetan. Iradokizunetan, bai. Beste kontu bat da. Hortxe doaz, Josu eta kompainia. Txirriki txarraka. Ni ondo. Zu? Eh? Mai ondo dago. Izan negatuta. Gutaz, igual. Hobeto. Eta entzun behar da? Baina hobeto sentitu. Mai, hau sentitu behar da. Osea, ja, Leicester, irurak helduko dira. Bueno, 2 minututan irurak izango dira, eta... Sekulako aztarrika pelota igual mendataren magalean sartzeko. Komentatu dugu, Claro, Orozkon dago korrika, eltzear dago Laudiora, eta hemen Herriko plazan, bueno, igual plazan bertan ez dago, ez da ezer ikusten, baina Gure kamaren artean. atzean, peña asko dago, superanimatuta, Estopean, peto bai. asko, martxa askorekin, Txosnagune bat da, bai, pizkat. Ez horregatik, Hemen jendea... Garaipena Igual, Txosnaguneko moskorrenan gugara, baina... Ez dut uste. Bueno. Ondo. Aixe hartu digute lekua. Aixe edo aizeak? Edo aide korrika. Eso txiste Dago harrapatu. petardo usain edo? Eta fome deskonektatu du. Osea, pusker bat edo? Bueno, Irakurtzen. jarretzen du, bai, esker pareta jarretzen du. Norbait baldin badago hau ikusten, eta ez baldin badago hemen plazan, hurbildu dadila, hemen ambientea guapo dagoela, eta, oie. Bai, laudetiko bazaude. Herriko plaza. Hurbil zaitez, hemen egongo gara. Erabilera nintzeko gelan? Aipatu behar da, Iesaldian duazen horiekin, saskibaldo talde bat egin daitekela. Bai, txuleta atera duzu, ez da, Bai. Beiratu duzu zema pertsona den saskibalon talde baten? Ez. Bale. Baino, hankak antxita, erioan, eta hala ere, iraun! Iraun! Hartu Xabierri Xabiagaren iztegia. Pizkat iluna, no? Pizkat... Bai, non dago fokoa? Non dago korrekako fokoa? Pizkat... Nire esan dut bolgora eusaina zegoela, baina... Bai. Ez da ikusten, baina... Zaki zer gertatu den, uste dut. Batzarrin kalean... After party bat dagoela, baina... Bolgora eusaina dago, Igual bengalaren bat, petardoren bat, ez dakit. Torri. Tasio hartuko da. Lehen, egin duzue... Horretik ez? Bueno, porra bat esan ezein izango zen, urrengo urteko abesti... Bai, egin dugu. Orain esaten dizuet... Bota. Botatzen dizuedan porra da. Ea Laudioko ze auzokide eroriko den aurten. Ni ez, mesedez. Zu ez. Auzokide, baina esan behar dugu pertsona edo auzoa? Auzoa. Auzoa, ez, esango dugu auzoa. Auzoa. Auzoa zaila da, Ez que auzoa zaila da, Eguk aldaketa. Usue gure laguna, hor dago. Eskerraldean. Usue Etxebarria, bai. Usue Etxebarria, Majísima, Beituta norbait, argazkiak ateratzen. Un palasterrean. Komentatzen diate, Aimar Gutierrez igo dela furgonetan, Nekatu egin dela. Bai. Nekatu egin da furgoneta. Txoin. Ikutara bota du motornean joan. Amondo, torrena. Torrena, nor dago de Rodríguez. Korrika egiten, Osea, pena eman dute, esaten diate, ez dutela usten furgonetara igotzen, inor, movida super exclusiboa dela, eta Aimar utzi dute igotzen, Hostia, bai, guapoa delako esan du nahiak. Claro. Pena eman duela esan diate. Bueno, postekoa da baita ikustea, inbeste jende, eskualdean zehar kilometroak betetzen, gaurko egun ilun eta hotz batean, ze Baxena Farrokoek errez daukaten. Baxena Farroan kriston negurali hona egin du, berua egin du. Orain da etapa gogorra, hau da etapa gogorra. Hotza pasatzearen etapa,
Euripean egotearen etapa. Eta polita ere bai, gogorra. Polita baita, hau da korrikaren xarma. Elurrazpian. Elurra? Euriazpian. Euriazpian, hobeto. Txipli Eta txapla. dena delako. Barkatu, bapatean, pina pillo etorri da. Plazan jendea biltzen ari da. Jendea hurbiltzen ari da. Bai? Jende asko hasi Hau da gerturatzen poza. da. Ez dakigu ze ba. Zuze espatuko dute, ez dakit. Eskualdearen epizentro bilakatzen ari garen honetan. Hazen olako poza. Beti izan gara eskualdearen epizentro. Eta kontra dagoenak, egin ezala podcast bat. Ageralean. Konbiatzen dugu, Gogoratu. Bueno, hemen gaztetxoak dauzkagu. Gaztetxo pare bat dauzkagu. Etorri azarete. Animatuko zarete, A ver. Animatzen zarete. Animatzen zarete, Atzetik urbildu. Urbildu atzetik. Urbildu atzetik. Atzetik urbildu, bai, Atzetik. A ver, kontuz, ni... Kaixo. A ver, urbildu. Bueno, hemen dauzkagu gaur gaueko korrikakide gazteena. Ez zuzelan, urbildu mikrora, mesedez. Bene. Horra dago mikroa. Asko lo egin duzu, Baina bihar ez daukate klaserik, Bihar ez daukate klaserik. Zergatik. Eta zenbat kilometro ingo dituzue korri? Ez dakit. Ez dakizue? Lehen ez zuzen bat. Ez da. Baina azkar, astiro. Azkar, nekatuta, ala oso esna zaudete. Energiarekin. Bai. Energiarekin. Oso ondo. Noski baietz. Ez da zuen lehenengo korrika? Ez da azkenengoa, ez da? Claro. Oso ondo. Eskerrik asko urbiltzea. Bai, eskerrik asko. Esan mesutxo bat, aiaraldeko jendeari. A ver, animatzen da? Aupa korrika. Euskararen alde. Eskerrik asko. Agur. Hostia, igual mugitu gehiagi... Hau da. Zure kafea. Giroa bat batean aldatu da. Bai, lekuko aldaketa. Agate una abezbatza, kauen die. No, esker paretan jarretzen dute. Jarraitzen du esker pareta, Oi, manda da, mendik ez da. Vale, bai. Hau da, igual. Harri, meso ez. Ez nahi zela gotz, baina gozoago nago, ez da? Jendetza, pilatu da hemen. Bapatean, Bai. Jendea animatzen hasi da. Ataskatu da, Ataskatu da, Eta eskerrak, uste nuelako... Faldoia jarraitzen du gorrabian, baina gorrika deltu da, Horrezko tikaria basatzen. Oraindik, Opa! jarri duten mapa. Señale txarra. Satelite mapa, Mapa jartzen digutenean, señalea oker da biaren, señale. Aiara elea bat, Amaika Telebista 0. Aprobetxatuko du eta iragarkietara pasatuko gara, aspertuta zaude korrika egiten. Erosi, All Spice. Spice guztia. Korrikalaria zentu. Ur txikietan, ito denak, ur handietan, ezin izango du. Bai, noski. Bilatuko ditugu gure sare sozialak, a ber ze norbaitek izteo zer esaten duen. YouTubeen ez dugu zer jaso, denbora askotatik. Bueno. Eta Instagramen, eskenik Instagrama... Gure apenagarri izaten ari da. Ke ba? Ez bueno. Bete lana egiten. Ez berdina. Baina, bueno, oye. Bastante, Ni... Zuena atereioa izan da, eta gureak... Joam. Guztiina, gureak guztiina. Cemento. Hombre, gaitxo! Zuzeneko. Kiepa! Galderak, a ver, aterako du galdera bat, aterako dut. A ver, Nori ez zenioke lekukoa pasako. Badakigu nork ez lekukoa pasatu. Oier Perezi. Laudion bi Oier Perez dago. Jarri ezakegu txerraren bideoa. Jarri ezakegu, Xabi,
Ja. Xabi, jarri dezakegu Zeintzuk. txerraren bideoa. Ikusi dituzue? Aipatzeko. Dago jendeak aipatzeko. mesedez eskatzen bideoa jartzeko, Jarri behar da. Aiaraldea gara zuzenean, eta txerraren bideoa jarri behar da. Benetan? Ez. Gu ere udala gara, baina tu no eres alcalde. Txerra. Bideoa ikusten ari gara. Txerra, lekukoa pasa. Bai, vale, No, baina, que le dice. Lekukoa pasa. Baina tu no eres Anda, tontito. Lekukoa pasa. Bueno, dirura juntatik ahaztu, porque... Heldu zai bideoa, bai. Está llegatuko. Bueltatu gara! No, Orozko alkatea dara lekukoa. Lekukoa aldaketa egon dela. Orozko alkatea da. Orduan... Jarraitzen du faldoian, eskerpa eta jartze. Olgetan pilota elkartea, eta gatedeuna abez batzak, eta Orozko guraso elkartak ez dira agertu. Baina hau izango da Orozkoko udala, tu. Hora, Orozko udala, bai. Hori da... Hasi motorrak berotzen, Laudio, hasi motorrak berotzen. Orozko azkenengo kilometroak egingo dituelako bere herrian. Gutxi falta da Laudioa korrika iristeko. Bukatuko duelako. Beroketak, luzaketak, egin dena delakoa, baino prest egon zaitezte. Kontu bat. Laizter barru Laudiotik pasako delako, gure guretik pasatuko delako. Kontu bat. Bilal hor jarretzen du, Bilalek hor jarretzen du. Non dago Bilal? Ba, ikustu! Honeko ez du ikusten. Hor dago. Bai, gero... Konfirmatu digute, eneko hortik dagoela. Bihar, goizeko lehen orduan, izango zue Bilalen estrabaren berri, bale? Bai, historietan, no? Ni enkarratuko naiz, Ez du jarraitzen, bai. Ostia, Orozkoko erditik pasako da korrika, Zubi horretik. Jode? Nora joango dira, Urigoitira. Hombre, ojalá, Ojalá. Bueno, aprobetxatu nahi dut momentu hau agurtzeko bihotz-behotzetik. Nire euskaltegiko ikasle guztiak. Gora! Gora! Kadizetik hasita Madrileraino, Madriletik hasita Bilboraino, eta Bilbotik hasita jubilatu eraino. Ikasle guztiak agurtu barri dut, ez dakit. Gora euskaltegiak! Edo nola, esan. Ez dizut esan, baina aurreko larun baten egon nintzen zure ikaslekin. Esan diate, bai. Esan diazut, ez da? Bai, majísimos. Orozko karrera jarraitzen du. Eta Orozkoko EAJak dara matzala legukoa, baina, bai. Bai, no? Orozkoko udalaren ondoren. Jarraitzen du eskerpareta jartzen, faldoian, baina ez fiatu. Baita, Eneko Sánchezek. Hor dago, hor dago. Laudioko kantarekin. Bale, hor jartzen, bai, ikusi dut, bale. Grandeneko! Gora, Aiaraldean barrena greban dauden langile guzti horiek. Gora. Aiaraldeko langile klasea eta gora Aiaraldea guztia. Eta gora gure eskualdea jarraitzen duen kontu guzti hau eta. Aldarri asko, ez da? Aldi berean. Eta gaizki esanak denak, baina, bueno, orduak eta ahotsa eta dena delakoa. Arkaiz, bonito. Nik beti pentsatu izan dut, eta txiste bat egin daukat, J.K. Rowlingen liburu batean, Arkaitz Gorostiaga izango zela, Euskal Herriko izen baten adibidea. Hostia, oso ona, Txiste ona. Errepikatu behar du txistea. Okertzen dira txisteak. Arkaitz Gorostiaga izango zela, J.K. Rowlingen liburu batean, Euskaldun baten klitxe izena. Bueno, Harry Potter. Harry Potteren liburuan. Ya está. Beste momentu batetarak. Azaltzen dut? Ez azaldu. Ez dut azaldu. Aitor. Ez dut azaldu. Aitor. Zu ze etxekoa izango zinateke? Aitor? Slytherin, Hufflepuff. Ni Ravenclaw. Ravenclaw. Batez ere. Atera dira ja Orozkotik. Bai. Baina, uste dut, lekuko araindek Orozkoko EAJak dara matzala. Laudio heldu da momentua. Pentsatu dugu, edo jokatuko dugu, oraindik dara mala eskerparetak, ez? Eskerparetak erosi ditu 10 kilometro, bale? No, bagezu. Bertzuk dara matzela
lekukoa. Zehazteke dagoen lekuko eramailea. Hori da. Horiek ere zituen ez zen. Haitzen dute Ez dakit zenbat lekukoarekin. kilometro, Eta, epa, Barkatu. Jon, Ni Jon, izan. penalti. Ai. Hortik Hemen, bai. soinu asko entzuten da, ja pixkat, txosnagune bat irudi. Bueno. Eta, Entzuten dugu bakarrik, jarritzen dugu- mikrofonetatik ez da sartzen, Lasai. Ja, hori bai, baina, bueno. Eskualdea zutan dago, eta zutan dagoena Laudioko plaza da. Bai, Laudioko plazan geroz eta jende gehiago nabari da. jendez lepo, Jendez lepo dago. Ez fiatu guratzean dagonaz, Nabaritzen da giroa sortzen ari dela. Geroz eta ordu gutxiago, geroz eta Kontuz. minutu gutxiago falta dira Laudion Jendea prest dago ja. Korrika pasa Egiaren, alitzateko. Xabi Egia Amurriokoaren historia bat ikusi du berri dut. Gure ikuslea, Xabi Egia. Eta, Xabi, gu zure ikuslea gara. Daituko dut? Saiatu. Zuk uste hartuko gaituela? A ber, entuko dut. Saiatzagatik. Hementxe gaude, zuzenean. Entzuten da, no? Eski hau da pixka la vida moderna. Mari dago kriston loa aurpegiarekin. Kaixo. Ah, qué perro. Kolatu dizu. Bai. Xabiek ez nabartu. Putada, uste dut orain leku aldaketa gondela. Saiatu gara Xabiegia deitzen, baina... Berbalagun orozko. Eskaraz, erduk hartu dutela lekukoa. Gaude, ziur. Kafe hutsa. Korrikako zuzenekoan... Gorarte, ez. Nondik dabiltz orain? Oraindik artiatxeta ez da, Edo bai? Ez. Oraindik... Baina, pro. Ojo, poquita broma. Bueno, artiatx. Aipatu nahi. Artinata. Artinata. Ze goxoak artinatak. Egia. Zein da... Kafe hutsa. Kilometro aprobetxatzen, zein da zuen artiatxeko gaitarik gogokona? Campurrian, ez buena. Erabaki ona. Artiatxekoa. Hostia puta, Princesas. Artifresa. Ai. Jo, ez dute orain aldatu falta. Ni jarretzen dute eskerpareta izaten, baina uste dut. Ni ustez nire gaitari gogokona, igual da super estandarra, baina artiatzen gaieta lauki hauek... Maravilla, Hostia, eneko gor jarretzen du, hor aurrean. Eneko jarretzen dut, Venga, eta esango dut komentario bat GKS-koek ezer esan ez izaten. Galder Kalabiani bertan dago. Venga, Galder, venga. Guazen herria sortzera, venga. Hala, musutxu handi bat. Uste dut ere, Xaber San Roman dagoela. Galderrek ere, hostia puta, du, hartute lekukoa, baina plakajo bat egiteko. Gora, kilometro aldaketa egon da. Barkatu? Ez dakit hau den. Berbalagun orozko taldea, edo aieraldeko ikasle, bueno, aieraldeko iasen kilometroa dela, denik. Ez dakit. Esango nuen, dela gure eskualdean gertatzen den kilometro politetako bat. Nola Aiaraldeko ikaslea bertale sozialistek emango dioten lekukoa Aiaraldea faktoriari eta hori aipatzekoa da. Ez fiatu rotuluaz. Sortzera, guazen ez dakiz erregite. Ez fiatu rotuluaz, Ez fiatu rotuluaz. Esagazu ez dela polita, IAS-ek faktoriari ematea kilometroa. Jo, kantzelazioa ez. Ez da kantzelazioa, herri egintza da. Bueno, ez daki, uste dut bai, IAS-eko kidek daramatela... Ez ez dakit, edo Orozkoko berbalagun taldea, edo Euskaraz eta erdu taldea. Orain ez nago zigur. Sorte handiarekin daude. IAS-ekoak daude. Kilometro politak, kilometro elkartze politak Laudion ematen direlako. Beste behin, umorea Laudioren alde. Laudion gertatzen dira, korrikako kilometro konpartitze guapoena. Justu dut, gaurko umorea zentratu behar dela,
Orozkoko, zehazteke Irati- dagoen Irati lekuko Santa- eramailearen... Bera da? Iradi Santa Cruz! Hostia! Trekitilaria! Ez dut ezagutu, bai, hori Egia esan da, egia duzula, da. bai, bada. Egia. Eta ingero laguenaga... Ojo! Hau, bai! Opa, musitxo bat da guzti! Hori izango da. Aingero la buena, azkenengo amabostekarian aurkitu dezakezu bere iritzia Hori izango da, Orozkoko EAJ PNV. Baina, etxerako lanak eginda. Egia da. Venga, Aingero. Ezagutze garen aspalditik. Aingeruk... Azkenengo... Eskerpaetako bitxapelketa... Bai, bera. Komentatu dugu. EAJ-ko ordezkaria. Peña asko Meherriko plazan. Iskanbila nagusi. Iskanbila asko, Iskanbila nagusi, Anabasa nagusi, Laudioko plazan. Gero zeta jende gehiago biltzen ari da. Gure plaza politontan. Eta gehiago batu aldira, etorri ona, bildu ona, eta prestatu korrikalarako. Goazen, aiaraldeako irudiak politago sortzera. Ze perfil ikusten ditugu hemendik plazan? Denetarik ikusten dugu hemen. Denetarik, Bai, ikusten ditugu jende gaztea, baina... ikusten ditugu faktoriak ideak, ikusten ditugu herrikideak baita. Etorri dira gehien bat, hori, gaztetxetik, gaztetxean egon diren ekintzetatik, etorri dira jende pilo, baina landare, bado, beste jende asko, etorri dira aparte. Jende heldua, jende gaztea. Da... Denetarik daukagu hemen. Gazteak, aurrak, hemen izan ditugu aurrak ere bai. Eta postekoa da, goizeko lauretan pasatuko den. Gorrika honetan, hainbeste jende ikustea. Demografia anitza, Egia esan, eta onartzekoa da. Eneukala esperantzarik. Orain bai badaude, artiatzen aurretik, espiuk... Uste dut, orain, aiaraldeko iaseko kideek hartuko dutela leikukoa. Eta horrengoa, aiaraldeako... Ja, baina... Hauek ez dira izan EAJ? Bai, EAJ-koak ziren. Bai. Berbalagune bat izan dira? Orain iaz, ez da? Orain ikusiko dugu, iaz helduko da. Bai, aldaketa egongo da, baina iazeko hartuko dute, ez da? Bai, hor txe ikusten du. Hor, iazeko hartu dute lekukoa. Hor dago, ikaste antolakuntza sozialista, sartu da. Antolakunde. Euskara, borrokan bizi da. Eta bizi adin. Bai, gaur afaria esan dute Orozkon, superaurren. Eta ekintza batzu burutu dituzte, eta egon dira orain lekukoa arte hor. Bandiera rosa, Bandiera rosa, nostra bandiera. Bandiera rosa, la que triunfera. Mussolini serie berria. Klasean jarri ziguten, pasaren astelenean. Mussolini serie berria, eta sozialistek, Italiako sozialistek abesten zuten. Baina Mussolini ez dago hilda. ¡Hombre! Sartu zuzenekora, sartu. Atzetik sartu. Sartu. Sartuko da. Etorri. Hor dago. Bueno. Orain daukagu kalidadezko gonbidatu bat. Aupa, Ondo esan beharko. Gaurko gaua paregabi izango delakoan gaude, ordu. Energiarekin. Bai. Era notzarekin. Bueno, kostatu zaigu hor etortzea, eguna eta ordua ez da bateri hona izan, baina, bueno. Korrika dana gauza guztien gainetik ateatzen gaitu, eta, bueno. Berotu duzu?
No, hogei Berotu duzu. Berotu nago, ja, bai. Bai, Kafetxoa daukazu barruan zai, eh? Bai. Nahi izan ezkero, hor daukazu. Hartuko dugu oso. Zue zer, Venga. Hemen orduak eta ordua pasatzen hemen. Gara izi etortzen da. Ez, berandutxo da, Berandu. Oraindik Orozko orain dela 15 minutu utzi du. Orain? Hortxe gabiz. Orain justo pasa dugu Artiatx eta. Artiatx, bai demoratxo. Denbora falta da, bai. Bueno, gogotzi etortzen dela, hostia. Eskerri asko hurbiltzeagatik. Venga, Animo asko. Ondo luzatu, Gero giroiak bai. iristen dira eta ez dugu nahi halako ezer. Agor, agor. Garbi! Mi esker. Depende, zorrotan amaitzen dugun. Nik bit estopa egingo dut, boxetara joan behar naiz. Hori da, jarraitzen dugu oraindik, hori, Iasek dauka orain testigua, eta hurrengo izango da Aiaraldea Ekintza Faktoria. Hori da, gure etxea. Gure etxea. 2 urtean gure etxea izan dena. Gaur ere gure etxea dena. Gure gurasoak. Kaixo eta Arro faktoriak beste kilometro bat hartzeaz. Badakizue, lehengoa iparraldean hartu zuela, lehengo kilometrotako batean, eta hurrengoa hartuko du eskualdean bertan. Faktoriak iparraldean hartu zuen. Bale, bai, egia da. Eta hurrengo kilometroa hartuko du. Eta nork? Ez dakit. Julen Pagazak. Bai ala. Eta Anderrek. Bai ala. Bazenekia. Biak, bikoteak. Niri ez diat esan. Komentatu txoitxo batek, esan dit. Ze ona. Egia esan, arrotasun guztiarekin da emozioz bete da. Ez dagolako besterik, zerbait egiten bali magaitu berezi da, halako kontuak egin alitzatea. Bai, baina ez bakarrik Aiaraldea. Errepikatu. Gaude Aiaraldearekin hitz egiten asko, baina ez bakarrik Aiaraldean, Euskal Herri osoan, ekintza hauek superpolitak dira. Noski. Gaur goizan egon naiz nire nagusiari kontatzen movida. Nire nagusia Mallorcakoa da, eta egon naiz kontatzen movida. Ea bihar, jo que zen, oso nekatuta heltzen baldin banaiz lanera, kontuz. Claro. Bihar lanera heltzen baldin banaiz super nekatuta, pues behintzat, berak jakin dezala, pues zertan ibili naizen. Hemen, txoreak irak esaten. Eskerrik asko, Sergio. Hemen, agur bat Sergio hori. Hori. Ez baino, Aitorrek esandakoa egia da. Egia da. Berez, txorakeria hutsa da, Euskal Herrian halako kontu bat ikustea. Ohituak gaudelako eta ohitutzat ematen dugulako, baino korrika bezalako egitasmo bat berezia da. Eta ez berezia soilik biltzen duen jendeagatik, baizik eta barne biltzen dituen kontu guztiengatik, ezta? Gauza asko barne biltzen ditu korrikak, eta gehien bat egiten duena da Euskal Herri osoa batu. Hori da. Baina hori kontuan hartuta. Eta askotan kritikatzen da, eta askotan kejatzen gara de, eski kirola egitea, ez dakiz zer, zeneketxua den. Baina, tio, holako movida bat, eta azkenen kirola egitea da. Egongo da jendeak, kilometro gehiago egingo duela, beste batzuk egingo dute kilometro gutxiago, edo azkarrago, astiroago dena delakoa, baina azkenean jendea batzen da, jartzen dut txandala, eta tio, ateratzea kalera, edo zain ordutan, behitu orain zer ordu da. Goizeko 3:03. Joder. 3:03, eta hor da, jendea, Orozkotik, Laudiora. Kontu bat. Orain, Laister, dakizu, nortzuk hartuko dute justo komentatu lekukoa. bertan. Claro, zu pilatu zaren ez? Epiko. Pilatu zaren ez? Aipatzen nion Aitorri, eta Aitorrek ondo erantzun dit, esan dialako Euskal Herria osoak daukalako meritua, hau egita aldera. Baina, egia da, faktoriak hartzen duenean kilometroa, niri bihotzean, halako bena bat ikusten diala. Baina hurbiletik harrapatzen gaitulako. Baldin badago, baina egia da, eskualde mailan. Segundo bat? Faktoria! Justa! Izaztu da. Andere urtenetzen! Dero batera, zorionak zuri, Anderi! Zorionak zuri,
Zorionak guri, zorionak andere, zorionak beti. Hortxe daukagu, gure lankide, nire lankide den Julen Pagazartu. Eta nire maizu, Julen. Lehenengoa eskuela duela. Maizua. Garro. Txisten maizua, Julen Pagazartundua, hor daukago. Maitasun guztiarekin. Bai. Laudiora heltzear dagoela gure korrika. Bai, Laester. Emaiozu musu, Julen. Gaieta. Lehen komentatu dugu, eta pues, entzunez duenarentzat, Julenek grabatu duela faktoriarekin, bideo pilo bat, aiaralde osoan, korrikaren ibilbide guztia markatuz, eta herri bakoitzean, jendearekin hitz egiten, eta komentatzen, korrika. Eta uste dut, ekintza polita izan dela, ez da? Zer? Bai, egia izan da, aiaraldean korrika pixkat pizteko, izan dugun gure edukia, ez da? Sareetan egon behar dugu, sareetan egotea garrantzitsua da, eta nik uste dut rol hori, Julenek piztu dela. Idaira, erditik ez pasatu! Bona. Bai, mesedez. Eta bueno, eta ja, ez dago mezu gehiagorik. Eta ja faktoriak ekarriko du ja korrika Laudiora. Laester hartuko dute. Azken kilometroa da, Laudiotik kanpo. Urduri gaude ekipo. Bai, pixkat. Kaixo. Yeah. Hemen txederki gaude, tu. Elegante. Daukazu bestela hor telebistan dia, Ba, ez da kanporatzarren, zer baina. Irrika handiarekin. Geratuko gara gero hemendik pasatzen dena. Rotasun handiarekin. Egongo gara hemen. Faktoriak ekarriko du. Korrika Sorpresa. aiaraldeara. Irurak jokongo gara korrika egitera eta hau geratuko da utzik. Ostia, Julen, bai. Hor darama lekukoa. Opa faktoria. Apa faktoria, opa FA. Zaituzte zer, Jon? Emozionatzen. Asko. Irudiak. Asko. Astebete korrika ikusi eta gero korrika Laudiora iristear dago. Laudiora heltzeran, Laudioko atletismo klubari emango diote, eta Laudioko AEK. AEKari. AEK hartuko du lekukoa. Eta gero, hainbat erakunde, eragile. Urduri nago. Bai, ez dakit alako zierrara sartzen zago gorputzean. Ez dakit, korrikak pixkat emozionatzen hau, eta ez dakit, arrotzen hauen zerbait da, gu hemen egon izan da. Hortik entzun dugu, kemajo Julen, ai. Ez dakit. Julen, ai. Azter nolako sortea dukagun. Hombre. Eta ez dugu hainbeste... El mejón. Ez dakit, ez dugu hainbeste... Beitu. Importantziarik eman. Ze pena. Hemen gaudela gu irurok. Ze pena. Era batera edo bestera korrikaren parte izaten. Ze pena, Julenek izan bat eramatea, ze batzutan bere aurpegi guapo ikusten, tio. Ze pena. Hor ikusten, ez da ikusten, jo, tio, ze pena. Ze pena. Ze dago pozik, barre egiten. Ui horretzean dago. Bai, bada. Joan da. Ui hor dago. Eta ez dago bendik. Aino gari dago. Errepikatzen. Kilometroa errepikatzen. Beitu al Diego. Deitu, a ver. Azkarrolako postazuna. Herriko plaza bizka. No gara jonen zenbaki ez da, Jendea bere kilometrotara joan da. Bai. Ja, hemen, ez dago inor, geratzen dira batu fidelak, igual, hemen... Haude, Ander Guidobro deitzen. Hartzen gaituen. 7 egun, 12 ordu, minutu bakarra eta 20 segundo dara man honetan. 8 grado centigrado, Hauta, Baina Guidobro traidor.
Korrika herrira heltzear dago. 8 gradu, 8 gradu, azkenean, hotzela, hemen gaude, txamarrarekin, mantaekin, baina korrika egiten, eta euskararekin, ez daukazu hotzik, joder. Euskarak beroa ematen dizu, Gola, ezta? faktoria. A ver. Gaiztera aldaketa, Leku Laudio aldaketa? Atletismo Kluba eta Leku Laudioko aldaketa? AEK Egon adi? hartuko Egon adi? lekukoa. Hortxe doa. Dago aldaketa. Aldaketa, faktoriaren kengo Eta- eta eta Oso atletismo ondo. klubaren. Bai, erritmo aldatu dute. Julenek ez eraman erritmo hori. Julen atxean geratu da, Bai. Taxi bat eskatu du hona Julen etortzeko. txistetan bezala, astiro joan da. Eta hor doaz atletismoko kideak, eta, bueno... Bateran estraba gehiagi hemen, Bai, Atletismo nabatzen da. klubak 20 minutuak berreskuratu nahi ditu, ala. Eta sartu gara... Azkenean goiz sartuko da Laudion, Sartu gara, ja Laudion, ez da? Ia. Aretan sartzen ari gara. Geografikoki, bai, Geografikoki politikoki ez. Guazen areta onartzera. Imperialismoaren barruan. No, onartzen dugu. Onartzen baina dugu, hori oraindik ez da areta. Bai, hori bai, areta, hori da, kadena. Bai. Kadena. Pasatu eta gero. Bai, oraindik ez dago peajea. Peajea ez dago pasatu. Hori da, baina hori... Arabara sartu berri gara. Hau ja areta da. Bai, hori areta, bai. Bai, arabara sartu berri gara, berriz. Seguro. Oie! Eta Bilal? Horiko zeut emakume bat hor fosforitoren, baina Bilal? Atzean geratu da. Bilal. Supongo. Pitxi. Baina ikusi dezakeguna da Espierrabel. Espierrabel eskinan dago. Jarrek. Justuzkiekin dagoena, Espierrabela. Badau tipo bat, referentea, eskero berde batekin, bere ondoan. Baren planoan ez da bereizten, baina... Izango dugu. Kaferik. Izan behar da hor. Edoterik. Ez dau. Te de roibos. Ja, amaitu. Igual kendu dizkigute. No, hor barruan egongo dira, baina ja... Hor doa Espierabel. Hor dau. Matxixa itera jugun ez da? Bai. Bueno, boxetara, no? Kamerinora joango zara. Eta, vale. Bueno, hemen Laudioko AEK hartu lekukoa. Ez. Bai. Uste dut baiet, Bai. Laudioko AEK hartu duela lekukoa. Ja, ez du jartzen, baina... Bueno, gabiz hitz egiten... Korrikakoek, ikusita... baina... Korrikakoek ikusita rotulua txarto zegoela, erabaki dute, ja, ez jartzen. Konpondu beharrean, kendu dute eta listo. Baina nik uste, bueno... Hor pasatzen ari dira peajetik. Igual hau pinpili ez dakit, Aretako gazte asamblada ez da, orduan, suposatzen dut hau izango direla AEK-ko. Izango nuke AEK-koak direla. Bai, horregatik. Osea, kilometroak... elkarrekin egiten dituzte hainbat eragilek, orduan suposatzen dut hau AEK-ko kideak izango direla. Seguro baiet. Hau, bueno... Zan dugun lehen moduan, 8 gradu daude, eta 182ko ez eztasuna, Ja ez dago eurik egiten? Zenteke, igual, ez dugu. Bai, hemen herriko plazan, bueno, sirimiri pizkat. Ez asko. Bueno, Laester aretatik hartuko da, ez? Eta orain... Lau tonto. A ver, jarriko dut mapa, baina nik uste hauek edo... AEK-koak edo pinpili, ez dakit... Ez dut AEK izango dela, Zaren, aldaketa eman... Bai, orain sartuko dira... Pinpili gaizialde taldea eta aretako gazto... Hau nola da, Vitoria kalea, aretako Vitoria kalea. Ideierik ez, hortik anuntzi bai dago... Bai, hori pasata... Bai, segurinek pinpili gaizialde taldea izango da, Igual okertu gara eta... Zein. Pinpili gaizialde taldea. Aretako gaizialde taldea omen da. Bai, igual okertu gara eta... No, hauek ja... Oraindik ez, uguretzako ez, oraindik ez. Igual AEK-ko... Spoilerrik ez, AEK-koen aldaketa ez dugu ikusi, eta igual hauek, bai, pinpili aitzade talde bak dira. Orain, justo. Buruandiarekin eta... Hau da aretako gazte asamblada, edo jai batzordea. Gazte asamblada, hau da 7,
Baina sartzen da talde berean. Asier, Osea, gazte zanbla eta pinpilin aizialdi bai, taldea. bai, igual egin dute Bai. elkarrekin Eta hor ikusten kilometroa. ditugu... Saba izango entziko bat. Zazpi agertzen da, hor lekuparekin, Galekin, Asier eta... Sánchez, eta Galdera Areta ere badago, eta Marcos ere, De Marcos ere. eta Unai Llano ere agertzen da, eta Buruandiaren azpian ez dakigu Eta nor ikusten dagoen, ditugu baina- ere, Madres de Jodiosen... Eta txalotzekoa da. bandera Beretak, asko, buru handi ez arrasista bat eukite. ¡Vale! Hori izango nuen, ¡Gora! Ja, hori ez dakigu, no? Baina ez du ematen Vale. rasista figura bat, ezta. Bueno. Leicester, Txuria eta Rubioa, judua ote. Ario, aretako jai batzordeak hartuko du, edo hau da aretako jai ez dute batzordea. zer esan nahi, baina... Edo, Areta... Baina, bueno, ez izan dira daiteke- laudiona. izan daiteke Leicester zuziri jai batzordeak lekuko artea. Egia. Urduri, Leicester igual hori aldaketa hori Urduri gertuko gaude, da, baina ez dakigu gaude ziur. Urduri gaude. Baina, bueno, pozik ja, gaude laudion. Zentrismoa jarraitzen mantentzen Aretan dugu. gaude. Io, areta ez da laudio. Ordu asko izan dira hemen. Balmasedatik. Nondik hasi gara? Bai, Burgosen hasi da. Burgosen, bueno, Balmaseda, bai. 10etan hasi da zuzeneko hau. Eta, pues, 10-etatik 4-5 ordu pasa dira. Ez. Eta hemen jarraitzen du. Hemen jarraitzen du, eta laudiora zuzeneko du honek. gara ja. Eta bera Alaitzen argazki bat hor. Egia, bai, justo eskuman. Una Martínez darama. Eta hori, eta berehala izango ditugu hemen plazan. Bai. Gora gure eskualdea. Gora gure eskualdearen barne diren herri guztiak, herri txikietatik herri handitara. gora. Gora areta. Gora areta. Gora areta. Gora aretako jaiak. Gora aretako jaiak, Gora aretako Supermitikoak. mugimendu guztiak eta antolatze guztiak. Aizate harren. Eta, bueno, hemendik, bueno, besarka zabaldu nahi nuez, zazpirentzat, nire laguna dena, eta hor likukoa darama, eta, bueno, sin más. Osaba zazpi, Osaba zazpi, aretako osaba. Aretako osaba. Eta hor jarraitzen dute. Hortxe goaz. Gutxinaka, laudioko kilometrotara urbiltzen. Leicester uste dut leku galdaketa emango dela. A ver, zuziri bat piztuko dute, hor lehengo filan. Ez. Suadera urdina daukana. Bai. Zuziri bat da, ez da. Joder, metxero batekin. Ez daki zer den, Igual bai, esan daiteke, baina... Ikusi dut hor makil bat, metxero bat... Bai. Atzetik ikusten ditut areta traileko kideak. Bai. Hor eskerrean. Nola setituko dira menditik? Osa, menditik ez dira ibiltzen... Bai, menditik... Hau da... Orain jaitzi dira... Esango nuen, baina hemen nabaritzen da zelako indarra dukan, eskualdeko jendeak. Aldaketa... Ze ordu txarrean, ze gurali txarrean, ze asteko egun txarrean, eta hala ere... Jendetza dago herrian. Aipatzeko, hauek, aretako jai batzordea, aretako emakumeak, eta aretako kultur etxeko kideak direla. Ba, gora zuen. Lekukoa, eta, bueno, ez da, urrengo, bueno... Gutxinak urbiltzen. Hauek? Urrengoa bai. Baina hori Fose rekomendatu duen moduan, aretako jai batzordea, aretako emakumeak, eta aretako kulturetxea. Haupa zue. Opai. Hortxe gaz, erritmo bikainean. Hori da. Mundu guztia atzean utzita. Buru handia erorikote. Hankapaluak. Pizkat urduri nago, Ni baita. Hain sartuko da eta ikusiko dugu hemendik eta... Hankabalua! Ostia, eskardoa, Bai. Gora areta. Gora areta, bai. Furgo aldaketa? Gora aretako jaiak, hauek uste dut aretako edo jai batzordeko eta kulturetxeko kideak direla. Hortxe goaz. Eta Leicester... Izan daiteke
aurten lekukoa gorenen eraman duen tipa? Altuen eraman duen tipa? Hankapaluen elkartea duela 2 urte jarri zen berriz martzan, eta askotan ikusi ditugu aitako jaietan. Bai. Lagunen eta dira, handik, bueltaka. Eta, bueno, animatzen, da... Egia. Hemen, errealizaziotik komentatzen diguten bezala, nik bota duan galderaren arira, nola gorenen dagoen puntua den lekukoa, eta esan du Maiderrek, agian mojak eraman zuenean gorago zegoen. Zerutik gorago behintzat, bai. Claro. Urbilago, ez gorago. Aretako kulturetzeak uste duten daramala lekukoa. Aretu dute, ja. Bai, eta... Guazen. Urtzi ez da, nahi atxamorren lengusua. Horra zerik esautu, nik. Horrela egiten dituzu loturak, ez da? Bai, nik loturak familiatik egiten ditut hemen. Bueno, Laizter, Tasio eta honek hartuko dute... Laizter, berala. Jai batzordearen kide gainen einean, ze polita den ikustea, zuzenean, gutako batzuk hartuko dutela kilometroa. Zuziri jai batzorgoa, Orain, hartuko du zuziri jai batzordeak edo Omniak. Omniak, ez dakigu, ez. Ze izango da, norgehiagoka, hor dago, Izango dugu berriz ere Amurrioko Bitu. ez da? Duela bosturdu ni egon. Indrizkaren kilometroa iritsiko da. Ni egon naiz farmazian. Farmazia egon da Foser, Hortazeka hartzen. Egin dezakezu, bakizu... A ver. Sartuko dira orain. Utxinaka. Tasio, tane... Edo, omniakoak, ez dakigu. Omniakoak? Omniakoak hartu dute. Txouk hartu du. Grande, hostia. Mei. Jose Luis. Jose Luis. Sin spoilerra. Bai, retardo de cristal. Nahiko, bueno, retardo nahiko txorekin, porque... Hortxe. Gora jaia posible egiten dituzuen... Hor ikusten duzu Tasio, baina lehenago ikusi duzue hemen jesarri eta gurekin. Koreografiarik eta guzti, Oberenak dira. Galdera bat, zeinen izenan dago hau, jai batzorren izenean edo EITB eta ugarteko jai batzorren... Bueno, Torino. Bai, bizkat, ez da? Nola ditzen dago? Adarren artean. Bueno, ez dugu... Zartuan aztakia guztietatik lasaien nagoena. Sondo... Sarera Tasio, eta... Jo, txerra bat, Txerra bat. Jai batzordearen manaketa, Atera kaptura. Jai batzordearen manaketa, zuzenean emango da. Izan da. Deslotzeko izan da. Aurrengo, Apatazio! Aipatu nahi gonu. Horra radioko indarra. Urrengo kilometroa, Urrengo kilometroa, igual, lekuko eramaia berriro ere, Tasio igual izango da. Ez dakigu, ugarteko jai batzordeak eramango du. Baina, ugarteko jai batzordearen txanda. Bueno, eta Sorgin Larren eta Basagarrenak ere eramango dute. Bizbat Tasio, ke? Apatazio! Ordoa, Tasio, bihar... Txirrik itxarraka, eriotik urbil baino, iraun. Uste doaz, pixka gogor. Bai. Galdugu, Gangora. Milal igual. Apatazio! Esan dezakegu, berandu gindua zen, 15 minutuak berreskuatu dituztela, esango duke, baietz. Bai, men. Hortxe hor, Laudioko isla. Iagoba ere agintu da. Iagoba baldarraka. Aldaketa, ugarteko jai batzordeak hartuko du. Gora ugarteko jai batzordea. Baina zer dau. Korrika ala nire familiaren beraleku bat.
Hombre! Familia ez egiten. Uarteko jai batzordeak, darama, uarteko bandera, sondo... Bueno, hor, bengala batekin doaz, batzuk. Pizkat, Fokoa pikutara. pizkat, Foko pikutara, baina... ilundu da... Baina plan hori guapo dago, Palestinako bandera Baina jendea pizkat aurreratu da, eta hau betik erretzen da. Ander berbi lekukoarekin, Ander Kormen, Ander... Kiri eta Kiño. Kiri eta Kiño, Hostia, este. Pello la piedra. Itzaldi bengala. Pello la piedra. Atxera joan. Ba urtzen, ara de pello. Ez dakit zergatik jendea ohitura duen gora auzoko jaiak. Egotarena, osea. Gora auzoko jaiak, gora herria auzoka egite duten jende guzti hori. Normal esaten dute, pankarten aurrean bakarrik lekukoak duten. Jendea beti jartzen da aurrean. Ja, protagonismoa, atxupar Emakume hau kamara. lehen hartu du, eta hor jarraitzen du korrika. Jo, nik daramat korrika guztia ikusten, eta esaten zuten denbora guztian. Hartuko dugu bakarrik karrail bat. Errail bat hartuko dugu. Hemen Laudion berdi du. Hemen hartu ezatera karretera guztia. Eta non hartu dute bakarrik errail bat? Leku askotan, egia esan. Autopista, bueno, autopistetan, vale, Hiri batzuetan. Pello la piedra! Pello la piedra! Notzu dira, Soginlarren? Edo Basalarrena. Basalarrena, igual Basalarrena. Soginlarrekoak ez dira. Basalarrena ez da hil. Basalarrena ez da hil. Basalarrekoak esango dira, baina no. Basalarrena vive, la lucha sigue. Bueno, igual, bueno, no, urrengo lekuko eramaileak, Laudioalde eta Laudio. BHI, Laudioko institutoa eta Lasalle. Lasalle. Ona hori! Saharako bandera erakutsi berri dute, Saharakoa da, ez da? Bai, Saharakoa da, bai. Pentsa ezagun zuzenekoaren kontua dela, eta ez, bera gaizki jarri dutela. Bueno, zaila da ondo egitea, Oian gurostia! Baina zirratio! Beste familiako bat! Lekuko aldaketa, Laudio BHI eta Lasaiek hartuko dute lekukoa. Hor, jende pilaketa eman da. Hor, Laudio. Ez dakita hauek. Institutokoak irakasleak, supongo, ez da? Ez dut inor ezagutzen. Laura kamar gutxitan. Edo ikasleak dira, edo Lasaiekoak dira. Ez dakit. Igual Lasaiekoak dira, Zago, sigur. Bueno, Laster hemendik pasako da. Hortik ikusiko dugu. Nondik doa? Pues ja... Aretatik ona. Zuzeneko... Amoretik. Bai, Petronorreko... Ah, no, amulategi. Osea, a ver, enziu... Zeingo dugu. Aterako gara korriken gugu pizka tal... Nire hobe beharrez geratuko naiz. Lugu aterako naiz botago esprimo... Hortxe, jendetza, nik dudan jartzen duen, ia Laudioko auspoa eukingo zuen edo ez. Eta hemen txeago Laudioko auspoa. Goizeko laurak amar gutxi, eta jendea barra. Jendez lepo, amulategira iristen, gure alboan dagoen errepidearen edo bidearen hasieran, denbora gutxi falta da korrika gure albotik pasatzeko. Eta ondo, erritmo honean. Gaude Laudio erdialdean, ya está. Bai? Horain ikusiko dugu Laster, Zuzeneko honetan. Eta atzo esaten zuten. La Milagrosa ikastetxak hartu du. Atzo esaten zuten. Zoratuak zaudete ondarroa. Zoratuak zaudete Laudio. Goizeko lauretan pasada. Hau bai dela marka. Bai, gora. Gora gure herria. Gora Laudio eta gora gauez. Ni rurru ondarru, ni hostias. Ez. Gora Laudio eta Laudio. Laudio. Gora gauez hartu dute, lekuko hartu duten herri guztiak. Zein dugu zue Palacio Sekor? Ez den egomer eskiatzen. Entrenatzen, Non dago, ba? Pankartan. Pankarta. Kamista larrosarekin. La miopía, chaval. Hostia, jendetza dago, Jendetza Laudio. Hostias. Zuen nahi beste espero, Korrika, jarri droneko irudi bat.
Nabaritzen da. Dator. Oiuak pasara iristen ari dira. Eta bozeixekoak hartu dute. 200 metro geratzen diren honetan. Hor, hemen, zuek ez duzu ikusiko, baina guk hemen albo batetik ikusiko dugu pasatzen. Zuek berandugu ikusiko zue, baina hemen dator. Hemen dator, ja, entzuten da musika, Entzuten da, Furgoren motorra entzuten da. Hace zirrara. Hartu gaude orain, Laudio udaleko langileak eta Lamuzako guraso elkarteak. Txi, pollo. Ja, bator. Ze polita den korrika. Eta ze polita den korrika eskualdean ikustea. Korrika herrian ikustea. Bator! Eta goizeko laurak eta ero puta batzuk hemen korrika egiten. Korrika gure alboan dago. Zuzenekoan pizkat berandu da, baina, bueno. Baina ala ere. Hemen dago. Laizter ikusiko dugu furgoneta. Hor dago! Hor dator kristoa jendetza, jende pila dago, me cago. Jendetza dago, Laudio. Hostia! Hemendik ikusten dugu, albotik ikusten dugu. Hor dago, buah! Eundaka jende. Hor, Burundiak ikusi. Goizeko lauretan, ostegu baten dira. Ben, Jagoba. Gutxi batzuk. ¿Qué mochilo? Jagoba da, etorri da. Goz posik. Gora korrika, gora euskara, eta gora Laudio, eta gora Jaraldea. Gora dana. Zesate, Laudio, ez da geratuko. Laizter hemen duzu, Aitortu behar dut, planteatu dudala, hemendik pasatzen denean, ni altxatza eta korrika egitea, baina... Tio, 3 minutu pasa dira eta furgoneta pasada. Kotxeskoa pasada. Joder! Azkardoa! Jendetza, Laudio, jendetza! Azkardoa. Bueno, hemen zuzeneko usten dugu azula. Jagoa, abre estraba, Jagoa. Kontuz planoarekin, Hostia, ez, 1,5 kilometro, 10 minutu. Agian ez dakizue, baina Laudion seira emango du korrikak, eta aretatik aterako da berriro, arranko dira gazakidoroko bidean. 8 kilometro orduko, Kontu bat, ez dakit hauek Lamusako guraso elkartea eta Laudioko udaleko langileak diren, edo? Abiadura maksimoa 13 kilometro orduko, 29 kaloria, Jagoa? Korrika gure Operazio pasatuko da. Laudio ikastola kartu du. Prestitugu. Jon, plazako. Laudio ikastola kartu du. Ikastola kartu du. Gora Laudio ikastola. Uste dut Laudio ikastolakoak direla, ez nau ziur. Eta Laizter, Laudio Palestina kartuko du. Baina, baina zer hau. Nire urte betetzea da. Zikdoaz, entzuten dira hemendik. Ez zaitu entzuten hemendik, Ze polita Laudio, ze polita irudia. Ze polita Laudio. Bai. Ze harro. Eta ez oili jendetzatik. Baina esatekoa da. Eta esan beharra dago. Amurrio baino jende gehiago egotea. Txalotzeko dela. Hori ez dakigu. Hori ez dakigu. Beitu zuzenekoa. Orain, aldaketa. Laudio Palestina kartu du. Aipatu behar duguna da. Aupa, Laudio Palestina. Aipatu behar duguna da. Hemendik urbil badin bat zaudete. Eta, claro, hemendik pasatzen denean, zuek zuzenekotik ikusiko duzue, beranduago, retardoa golako. Osea, que lasai egon. Ze polita irudia. Gure txisteak helduko dira, ¿vale? Txisteak baldin badaude. Ez egon txisten, ¿sabes? Donostiak palestinarrei eman ziren ere bai lekukoa. Guk ere bai, eta zer? Eta zer? Laudio Donostiren pareko. Bueno, ez dakit positiboa den edo negatiboa den. Horrekoa? Pareko dago. Eroskiko ronda arte edoa... Edoski, beti eroski. Pasatu dute Odeibar, Eskuzarategia. Bai, Laizter nire, bueno, ez dut esango. Ez dugu esango non bizi den. Ez dut esango.
Baina, Laizter hartuko dute EH Bildu laudiok eta etxerat laudiok. Bai, egia. Orduan, laudiotik rotondan edo... oiuak entzuten dira. Probablemente ja hartu dute, a ber, 3, 2, bat... Orain Laizter 0,5, Lekuko 0,25... Hor, aldaketa. Etxerat hartu dute, haupai. Jose Angel Aramendik hartu lekukoa. Orduan, bai, Orozkotarra. Norbaitek merezi bali badu etxerateko kilometro eramatea. Jose Angel Aramendik izan beharko. Dena entzuten da. Da, hori entzuten? Pikanilla ez da zertarako. Ze polita, Zumalakarregiko irudia. Hombre. Eta, bueno, Laizter, guk hemen ikusiko dugu, igual altatu behar gara. Beñat burgoak hartuk. Oi, ze polita. Bai, Jose polita. Eta, madera zegoek hartu dute. Gora madera zaudiko. Borroka. Gora madera zeiodioko grebo batzordea. Kontatzen digute, agertuko dela, ja, gure atzetik. Ja, gure atzetik. Karo, gu gaude hemen, telebista ikusten, gaude telebista komentatzen, baina agertuko da gutxi barru gure atzetik. Ba, igual... Zozaiara elea, madera zeiodio, alaitzara mindi, irudi berdinean. Ekipo, ez. Sinkronizatu bargara, batzuk komentatuko dugu telebista eta batzuk errealitatea komentatuko dugu, edo... Irura komentatuko dugu errealitatea. Errealitatea? Bazen atzera behiratzera. Emango dugu kamareri bizkarra. A ver, kamera horra behira dago, igual aldatuko gara lekuz. Karo, baina kamararen atzetik... Hartu mikroa. Hartu ezak gero. No, hartu orain. Bueno, eramango dugu. A ver, aldatuko gara planos, hortik jarraitzen du. Horri guzti dut hor? Vale. Bai, kontuz. Pinganioak entu. Mugitu. Ui, seguro de. Guzten orain. Kontuz, ez jarri kameraren aurrean. Beste kamera jarriko dugu. Planoari esto, perfiles. Vale. Hemen ikusi dezakegu planoa gutxi gora bera? Hor dago, hor dator, Hor dator korrika. Ez da bat ere falta korrika, hemendik hurbiltzeko. Hemen daramagu arratsaldeko 10:00-tatik, une honetarako soilik. Arratsaldeko 10:00. Gauekoak ez izate arren, ez dakit. Gauekoa. Enfasisa emateko, no? Hori da. Bator. Ez dakit, gure zuzeneko erretardatuan, nondik... Omi marikuko postuak ikusten dira sikeran. Bai, ja. Mugikorrenetan ikusti ez dugu. Tallo usaina nabaritzen da. Eta sagardu usaina, dago pintxatuta hori. Bai, gure perfilak ikusten dira, Ez dakit zeinena den mugikorra, baina, bueno. Eta gure aurpegi emozionatuak ikusi baino lehen, pare bamezu. Agertzen ari zaite, Bota, Jon, bota! Beste zein eskualde, zaiatu hau betzen. Orain bai. Kutxarra gara, baina zuek non zaudete. Toma por culo. Gora jaraldea. Igual, jitxiko diot honi... Gure buruak entzutea, pizka... Hemen txator korrika. Gure buruak entzu behar ditugu. Gora korrika. Llama, horian nire ama. Agur ama. Zipi etapa. Hori goaz telebista? Nire ama agertu da. Nabaritzen da, nabaritzen. Polbora usaina. Nor dauka orain kilometro? Txateko. Gaupa, bizar gorri, filibustero. Amiga, vamos al audio. Cuando vamos al audio. Pasatu urtetia, Juan, me cago en la marco, veremos Chocotalo. Ayala vidrio, igual Ayala vidrio. Ayala vidrio izango da, Gora el audio, gora marikua, gora gu. Gora biharko guna, Jaibatzordekoak hemen datoz. Omnakoak datoz. Hasi gaitezke, gehiagi izan daiteke, claro, técnicamente gaur ja, Doloin barikoa da. Lógicamente. Hasi algara ospatzen. Bai, Atrasa gardoa! Amarretatik gaude ospatzen, gu.
Aupa, jai batzordeko kideak. No vamos. Laudio. Bator. Zeran doa? Ondo, baina, no, dino korrika. Nondi doa? Zakit. Bai, batzarrenetik. Txikia, zuen... Hori da tetxe Gure maiteak! Gora gurdi, lehen egon dira gure zuzenekoan. Hemen izan dituzue Gora Euskal Herriko azkenengo gaztetxea! Gora! Eta harro gure herriaz izateaz! Harro nago! Barkatu. Bueno, ez da riak, hemen polementa, plazan kirikino, orbeko, eta txosnak hartuko dute A ver. Praktikoki. Kirikino, orbeko eta txosna batzordea. Hori da. Zein dira urrengoak? Zuen nozalete, bakoitzutik nozalete. Laudioko udala eta eska tailerra. Gu hiru gara. Eska tailerrikoak hartuko dute. Hiru gara, eta zuek nozalete. Zuz, batzordea? Enago guardia. Zein, barkatu? Nozalete, jai batzordea, txosna batzordea, Kirikino? Bueno, nik dara mat kirikinoko kamiseta. Orduan igual. Nik txosna. Kirikino hartuko dut. Harreman gehiago daukat. Eta zu horbeko? Eta ni horbeko? Hori, zuzeneko erretardatuan. Gure zuzeneko Hortxegoaz. Minutu bakarra falta denean, laudiora iristeko, plaza erdira iristeko. Ai. Igual aprobetxatuko dut, eta joan txis egiten. Baina askar. Kapa gazteak, agurtu kamara! Venga, ba, agurtu kamara, eso! Agur! Aitor joango da momentu honenean. Bai, justo, agertuko da, eta gongo, sartuko da, lodioa, komentatzera, ona sartuko dira. Uste dut, lekuko aldaketa egon dela, Iazki. Bai, laudioko udalak eta eska tailerrak hartu dute lekukoa. Iazki usira. En si, nik uste, soinuarengatik, Laizter, iritziko dela herriko plazara. Eska tailerrean gaude. Aitor Basarrate txisa egitera joan da, Laizterren. Hemen dago korrika, herriko plaza, hemen dago! Korrika! Hor dago korrika! Eta hor dago gure Aitor Basarrate korrika egiten, zuzene... Hainizek hartu lekukoa orain. Hor dago furgoneta! Claudio hortik aldera iritsia korrika! Kea nagusi, Laudioko plaza erdia! Hor dago! Gure gana etorriko dira! Claudio, egurre modena! Segure tu reunidos! A tomar por culo, hostia! Ja, ordu asko dara batzago hemen. Ordu gehi, ja. Gora Laudio, gora korrika! Agortu baditu, furgoneta! Hemen txegaude! Zuzenean! Horreko etxean! Txosnak eta kirikinok hartuko dute lekuko Laizter! Usu handi bat guztiari! Hau da! Gora zuek! Gora zuek! Jendetza dago, Unaz! Aupa, Laudio! Homena zaete! Azer nolako arrotasuna! Sondo, egundokoa! Laudio! Ze guapo equipo! Jende pilla, Zer da, greba batzordea, ala... Orain gaude ikusten behitu zuzenekoan, behitu zuzenekoan. Ahora agertu gara gu, Claro, orain gaude ikusten gu, retardoarekin, gure zuzenekoan. Hor justo pasa dira, behitu zuzeneko horretan. Hor justo pasa dira... Hemen ikusten dezakegu, nola gaitu den gure lekutik. Aitor, nortzu dira horrengo leku eramaiak? Osa, orain pasatu dira, Zeriko gara berriro. Eta eska tailerra, eta orain kirikino izia ditaldea, horreko etxea. Horiek pasatu dira, Jesuri guraso elkartea eta Latiorroko ikastea. Gora Latiorroko ikastetxea. Gora Latiorro. Gora Latiorro.
Eta nahiarena. Bueno, polita ez da? Polita izan da. Polita oso. Eta polita izaten ari da. Eta beti polita izango da. Azer nolako sortea. Beitu mai, hemen egon da, eta hor lekuko eramaten ari da, Maialenekin. Hor daude, buah. Txitsipolloa, Benkago, Txitsipollo. Pelos. Paloposti. Uliak, uste dut lekuko aldaketa egon dela. Eskerrik asko ere, Aiaraldea komunikabidari aukera hau emateagatik, hau bizitzagatik. Altzarratikoak hartuko dute. No, orain, ondino, bueno, zuzeneko... Gutxik esan dezakete, korrikaren parte era honetan izan direla. Eta hori, eskertu beharra dago. Aldaketa, hemen Latiorroko guraso elkartea eta Latiorroko ikasleak hartzen ari dira. Bai. Zera, lekukoa. Eta beno, guk hemen jarritzen dugu, ezta? Zer daukago aurretik. Hortxe goaz, eskualdea gutxinaka amaitzen. Orain luzatu, Luzatu, eta, claro. Berriro ere, Laudioko herri independentera hurbiltzen ari gara. Ze herri izango da, baina Laudiokoa da. Gurdi gaztetxekoak hor diraute, lehen lerroan. Eta dirauko dute, Agora zuek. Hau da, hau. Ze poza. Aurre ikusitakoak apurtzea. Osa, hau da, goizeko lauretan. Aldaketa, leku aldaketa. Lehenengo lerroan egotea. Puta virgen. Ze basen afarroan erresa zen. Eguraldi hona egiten zuen, da irudiak oso polita ziren. Baina orain euripean, hotzarekin, txubaskeroarekin, bihar ostirala izan da, eta ez dago zubirik. Bihar orain da barikua momentua, izan da, agertzeko. Eta Laudioko bazara, bihar, nolumi marikua. Bihar ez da ostirala, bihar barikua. Barixaku. Gure programan esan genuen bezala. Bihar gazteak ze plan daukazue? Lan egin? Zu lan egin. Nik lo egin. Eta nik lo egin. Bueno, baina tablotxo bat jongo dugu. Hori bai. Normalean, dolumin barikuan ez da zabaltzen alako leku itxi bat. Hemen, zuzenean, Argentinara musu bat. Hori da, bai. Hemen, korrespontxalak, hemen. Internazionale. Hor jarraitzen dute. Bai, baina... Hor daukarain. Altzarrate kultura elkarteak. Eta Kirol elkartea. Eta kultura ere bai. Kultura ere bai, Kultura zen kirola. Eta Laudioko uda euskaltegiak ere hartuko dut. Bai. Elkarrekin hartuko dute. Sondo ekipo... Gura altzarrate. Jende pillo elkartu da hor. Seguramente hortik atzetik egongo da korrikaren pankartaren bat, baina... Emakumezkoen kirola lehen lerroa jartzeagatik Laudion. Eta aitortu behar da. Norbaitek egin baldin badu hori, emakumezkoen kirola lehen lerroan jartzearena altzarrate izan da. Behintzat, Laudion. Hor da. Daude... Gurdikoek, hor pankartarekin. Hace marcha. Hau bai... Daude justo altzarrateko futbol zelaiaren ondotik. Bai. Latiorrorantz. Justo. Hau ez alda, bego kartu zuen kilometroa. Bai. Edo konfunditu nago. Bai, 2024an. Ez egun 2024an bego. Kilometroa hartu zuen momentua. Eskualdea korrikarekin eman digun momentu politenetariko bat. Behintzat guretzako.
Eta Euskal Herrirako baita. Esan behar denean. Hori bizarra da, tu, bai, liatu naiz, tu. Ni uste nuen Hori- zela altzarrateko... Ez altzarrate... Izaneko guardianeko gunea, bien, Claro, osako ni gunea. pentsatzen nuen zela horren atzetik Gaur. altzarrate... Agur, Laudio Gaga. Venga, Laudio Bihar Gaga, arte. eskerrik asko. Gaur nire ikasletako Ni uste batek esan dit. nuen zela... Vale, Nola kontu bat. parte hartuko unik korrikan? Zanik esan nion. Korrika egiten. Eta bego? Eta bego zer? Mira, begoña. Eta bego egin bali mazuen, zergatik ez duzuzuk egingo. Korrika guztiona. Aldatu dute Bai. lekuko eta galdu dugu. Ja, claro, ja korrikako kendu dute rotuloa, galduta gaude. Hori ez da Julen. Zuen omenez. Ez da Julen. Baina txapelarekin bazokan Bai, dantza, Nor dauka orain, Untzueta dantza taldea eta Herriaren pilota zalde elkartea. Vale, atzetik eskerrik asko. Hau, paimuxu bat. Amama. Eta... Hori izango dira... Beste leku aldatzen. Ni esan behar dut, herriaren eskupilota taldeko kide hoia, naiz, Bai izan naiz, Abek, ez dakit, area trailekoak diren, herriaren pilota sale elkarteako diren, ez dakit, ez nago. Horiek izango dira dantza taldekoak, edo pilota taldekoak, ez dakit, Dantza taldekoak. Super, untzuetakoak. Hauek untzuetakoak dira, bai, hor dagoelako tipo mitikoa. Kepa. Ez dakit, kepa dituko, Eskumakoa. Bai, ez dut. Bai, kepa, mitiko kepa. Mitik kepa. Orduan, vale, orain eman da, eta lehenengoa txen udaleko, bueno, Txardoaz, edo gu asko lehiatu gara. Ez duzu ikusi, baina nire mama etorri da musutxu bat ematera. Ez dute ikusi, haiek, gu bai. Ba, baina. Bai, la mejor. La mama etorri da musutxu bat. Mejor, Oh, qué bonito. Bueno, a ver, aipatzeko, Bilbao. Bilbao? Egia, orain bera zela. Tio, beste egunean komentatu genuen. Faktorian egon zen. Bai, faktorian egon zen, bai. Richie. Hor bai, Le Richard. Le Richard. Le Richard. Hor dabiz. Hauen ondoren, Areta Trail taldea, Aretako herri eskola eta IGE Alpitxuk hartuko dute. Aretako edo Laudioko azkeneko lekukoa izan da, Eta gero ja. Eta gero, Arakaldo. Arakaldoko bidera. Arakaldoko lekuko bakarra. Kilometro bakarra. Eta guzti horrenik, Arakaldorekin, bueno, Aretako amaiarekin. Itxengo dugu. Agur esango dugu. Berandu dela ja. Espero du txapa asko jaso izana. Ziurrenik. Orain aipatzen duzuela. Ziurrenik jaso duzue. Orain aipatzen duzuela. Aipatu berri Txapa, Arrankudiaga. Bai. Arakaldo, Arrankudiaga. Arakaldo edo Arrankudiagatik? Arakaldo eta gero Arrankudiaga. Arakaldon gertatu dela gauza oso polit bat. Arakaldoko udalak eman omen diolako. Tubos reunidoseko langilei. Beraien kilometroa. Aldarrikatu dezaten. Greban daudela. Lo mejore. Greba mugagabean daudela. Eta kaleratze guzti hoien aurka egingo dutela korrika, gure korrika den jai honetan. Primeran. Guazen hori ikustera, guazen hor agurtzera, eta guazen hori txalotzera. Inork ez ezala galdu, momentu hau. Orain herriaren pilota elkarteak da. Oiek badira, Humberto nire entrantzaile izan dena. Eta Xular. Eta Xular, Xular, mítico. Xular, legendario. Como el Ron. Hostia, orainik jende pila dago, Bai. Irudi oso politak, laudita atortzigunak. Jende ja, areta maitzean ja nik uste. Hori, pasatu dira eltegitik aurrera, ez? Edo nendik ez, bai, no? Pasatu dira? Bai. Daude ia heltzen? Aretara? Aretako kulturetzea. Baude ja. Iza aurretik pasatuko dira orain. Igoailuen enpresa. Hori da, ez okindegia. Bai. Igoailuen enpresa. Eta ja badaude horretan, ja, berehala. Berriro ere. Azken pasatu zait laudio, Bai. Emozioatik edo altxatu izana eta guzti, ez dakit, baina azkar pasatu zait, Bai.
Baina kontua da, Zein da kontua? biharko eguna. Biharko eguna. Bai, ala. Aipatzen diate mikrofonotik, aipatzeko, Aipatu dezakegu. ze okindegi? Orozkoko, ze okindegi? Ere zatzu. Azkoa bat agaren okindegiak. Itxi Egin dela. Aitxiu! Bai. Orduan, agur bero bat, eskerri asko zuen ibilbide guztiagatik. Ze pena. Faltan boltako ditugu zuen ogiak. Jo, baietz. Hostia, ogi honak ziren, Bueno, Bai, bai. aretako berri eskola. Lasai, jarraituko dugu La Vitorianen erosi gabe. Hori inoiz. Aretako herri eskola hartu du lekukoa. Eta hor lekukoarekin doaz. Amaitzar dago, ja... Areta izango da, herri gutxietako bat, bializ pasatuko dena korrika. Tartea? Ez da? Zein? Ez duzu pentsatu, baina areta izango da, herri gutxietako bat, bializ pasatuko dena korrika. Aretatik? Herria? Bueno, kuriosa... Itu ezagun herria. Karo, orain esan duzu hori, Ikusi duzue, gero, bueno, bihar egingo duen ibilbidea. Oñatitik, osea, justo, duala, como, marra zuzen batean, eta batean, oñatira sartzen da. Aimar! Aimar! Norbait bota kamera! Ikago en di! Yes! Norbaitek bota du kamera. Aiaraldeak puntu bat, korrikako furgoneta 0 puntu, sentitzen dut. Baina... Ez da... Ez da. Ez da? Markel ez da. Edo bada? Markel! Markel da. Markel! Markel da, ez da. Markel! Markel! Zitzen du algortako batek Laudion. Claro, aretako eskolan. Aretako eskolan. Ia. Bueno. Algortarra. Shoutout Markel. Algortarra. Aretako eskolan. Pasatu da, baina. Shoutout Algorta. Aretako eskolan. Laudion bizi den einean. Shoutout Algortako eskola. Eta aretak txakasten duen einean. Barkatu. Markelek lekuko hartu du. Arai, eskolarekin jarretzen dute, edo... Hori ez da areta, Hori atzeta. Hori atxeta da ja, atera da gara Laudiotik ja, ofizialki. No, baina hori, asko areta traileko kideak dira, Aretako? Areta traileko kideak. Bai, baina areta, atzetan atera daude gara berez. ja, bai. Bai, orain mantentzen du, areta traileko lekukoa, baina Laudiotik atera gara, atxetan gaude, eta Arakaldoko bidean, ja. Ze polita. Nola gustoko dudanago, Lehen egon gara hitz egiten, ze badago jendea, eta ni sartzen egiz talde honen barne, Claro, hemen ez bagin egongo, ni egingo nukena zen, lokartu, alarma jarri, esnatu, korrika egin, eta bueltatu ohera. Eta erreparorik gabe, Bai, hemen egon gara. Eta askotan egin dut, Amarretik. Hemen gaude. Eta hemen Raia. Eta postutzen naiz. Eta ziur ni amak ez. Eta zure gorputzak ere ez. Bi egitzengo dugu. Komentatu zegoen berrio, bi pankarta dauzkagula, bi kurriña dauzkagula, maderas de jodioko borrokari indarra ematen, aipatzekoa da, errepikatzekoa da, arro egotekoa da. Uste dut, orain hartuko dutela Arakaldon lekukoa, ezta? Hauek areta traileko kideak direla uste dut. Igual, eski nik uste igual... Aipatzeko da, Unai Llano dela, kilometroa eramaten ari dena. Bat ere... Joder, no esaten da. Esan. Unai Llano, ez dakit aipatuko. Maderas de jodioko langilea da, eta aretako bizilaguna. Eta hortxe dago, lekukoaren lehen lerroan. Duela asko galdu dugula Bilal, eta enekok. Nik uste Bilal ja etxera joan dela. Gorfutik! Izamuz magi. Bai. Nik hau handi. Ikusi zaitugu lekukoarekin,
Ez? Pankarta. Ah, ondoan egon zara. Baina superprofesional, Maili? Bai, sorionak. Sorionak Maili. Laizter iritsiko gara Arakaldora. Arakaldoko kilometrora, Bueno, Arakaldon eta bajo. aipatu dugun bezala, eta agian eskaski aipatu dugun bezala, Arakaldoko udalak, emango dio, ez soilik lekukoa Tubos Reunidosi, baizik eta Tubos Reunidosi eta Maderas de Llodiori, elkarrekin egongo dira, kilometroa partekatzen, borroka partekatzen duten bezala, greba partekatzen duten bezala, herria Aialdeko- partekatzen duten bezala, partekatuko Hori da. dute Aialdeko enpresa guztien borroka, Arakaldoko kilometroa, hori da. Hori da. Hor Hori da. Laster ingo dute. Norbaitek merezi baldin badu kilometro bat korrika honetan, greban dauden langile hauek dira, Eta aialdeko enpresa guztien borrokan, baina Euskal Herri guztian ere borrokan dauden enpresa guztiena ere bai, Azkenean gu hemen aldarrikatzen dugu gure eskualdean Unai, emozionatu gabe, edo emozionatuta, emozionatzeko dela. Hor sartuko dira. Eta Laster aldaketa emango da. Gora Tubos Reunidos. Gora Maderas. Maderas de Llodio. Eta gora, Euskal Herri osoan greban dirauten, edo greban orokorrean dirauten langile guztia. Hori da. Txalotzekoa da, egiten ari zaretena. Eta herria atzean dago. Herria atzean daukazue. Jende pila, Jarretzen du... Greba gunean nabaritu zen. Hor korrika. Asko orain, Bai. Nabari da. Bai, orain uste dut Pankata gutxi, lekuko aldaketa emango dela, bai. Ez dira igoko. Hau alda, Tubos Reunidos eta Maderas Esko aldaketa? kilometroa. Ez? Gertatu da? Hemen dago. Beti gertatzen da hori? Jendea, erdi guztita, erdi izurtetan dago. Ba, No, erdi denetarik, guztita. Hementxe da. Ba, ligoko Hau dira da. Arakaldora, bai, bale. Iristen ari gara. Oso ondo. Barne bildu dezakegu sosa jaraldeak. Uste dut orain Laster Kilometro hartuko duen momentu horretan. indarra futbol taldeak hartuko duela kilometra, hor, bai, Tuboseko Non zaudezu. hemen, Arakaldoko udalak, orain hartu du, edo, bai, uste dut. Agian aurrekoa Baina zen, Xabi. Arakaldoko udalak esan dugu hartuko duela Maderas eta... Bai, horregatik, baina ez dakit. hauek. Ez dakit, igual konfunditu gara. Eta indarra, nori irakurri zuzu. No, indarra. Konfirmatu dezakezu? Hau alda Ez dakit zen... bizilagunak dira, Bale. Bai, indarra futbol taldea. Ikusi ditu indarrako kamiseta batzuk eta... Bale. Aipatu dut. Ba, apurtxo bat itxaroten baldin badugu, kasualiadez izan daiteke, bi Laudion edo eskualdean hobeto esan da, greban dauden bi enpresek hartzea kilometroa. Momentuz, ematen du Horren zain gaude. Arakaldoko biztanleak direla kilometro hartu dutenak, eta aurreratu egin garela pixkatxo bat, bai? Bueno. Bitartean, aiaraldeako langileek zerbait esan nahi dute bi aldiz kilometro hartzea, edo... A ber. Plazer bat omen dela. Bai, ez da. Eguraldi honarekin da, eguraldi... Horren bat, ritmo nahiko lasaia. Bai, ez dakit, zeba. Baina bai, motel doaz. Tio, asko gustatzen zait jartzen dituztenean hor datuak. Ja. Ez que ni oso datu zalea naiz, Bai. Ni bai, jartzen baituzte grafikoak eta, me flipa. Ez dakit zeri buruz, berdin dit. Zenbat Rosen dituzun Kingdom Come Deliverance bin. Ordoa, jendea. Gaur korrikak 7 egun 12 ordu 55 minutu eta 52 segundu daraman honetan. 163 segundo. Iruko pendetzarekin da 7 gradu eginez. 182ko ezetasunarekin. Hortxe doa. 183 metroko? Pendetza. Harekin. ¿Qué dices? Hortxe doa, Arakaldoko. Hori da altuera. Ja, sartu da bere... Osea... Ez da.
bere delirioan, ja fonbe daukagu, ja beste... Osa, itxaso mailatik, Beste plano zenbat batean. altuetara gaude. Baina ez da hori. Bak ez dela hori, horretik kago zuzentzen. Bueno. Hori da, ez da... Desnivel no es desnivel. No es un desnivel de 160 metros, tú, Alicate. Nik birako dut. Super profesionala gara. Hombre, Jarraitu, no herria hemen, zurekin. aieraldean. Hombre, lasai, nik akatz berdina egingo nuke, osea, lasai egon. Ez duzu egin. Ez dut egin, Gaur da Arrankudiako eskola eta guraso elkartea. Laguntzerako gaude, Eta gurasorik ez dut ikusten. Zoiora ez da igoko, za? Bai, zoiora ez, baina pasatuko da Arrankudiagatik. Vale, ondo. Hombre, zoiora igotzea pizka jodido, ez da? Bueno, yo que sé, chico. Vale, vuelta eman behar duzu hor. Epa... Tipo batek jaso du, kokoteko bat. Bai, ez da ikusi duzu, ez da? Erorketa bat egon. Kokoteko bat jaso du bandera batekin. Bai, orain? Ikusi dugu. Oraindik Arakaldoko biztanleak daramatute lekukoa, edo... Guztia, Euskal Herriak darama lekukoa. Hori beti. Ez, esango nuke dela Arrankudiako... Eskola eta guraso elkartea. Gora Arrankudiako eskola eta guraso elkartea, eh? Bai. Hortxeago menditaldeko tipo altua. Agur. Mítico tipo alto de menditalde. Mítico de los míticos. El mejor. Va, chaval. Pues bueno, oye, igual... Zenbat ordu egingo ditugulo? Nik uste igual, ja, amaitzeko ordua dela, eta profesionalak sartuko diren ordua dela. Ja, kriston txapa eman dugu hemen. Oraino. Maiek esaten du, oraino itxoiteko, baina ez daki ba. Profesionalak sartu behar dira, eta gu ja, kriston txapa eman dugu. Dira lauterdeak. Aipatu digute, nahi balima dugu, agurtu dezakegula. Eskerrak eman, ditugula. Adeu. Arribertzi. Eta korrika geratu den honetan, gure emisioa geratu baitekela baita. Ez emisioa soilik, baizik eta... Horai furgoneta gelditu da. Ez emisioa ez, baina gure retransmisioa, bai? Utziko diogu... Retransmisioa ez. Aiaraldeko... Lekukoa plantaldekoei. Lekukoa pasatuko dugu. Javier Escalza... Amaitu dezaten... Atletik Peña hartu. Atletik Peña. Gure... Atletik. Maider retorriko da, etorri da. Zuei. Bueno, espero placer bat izate, o sea, bueno, guretzat placer bat izan da, hemen egotea. Esan dugu, privilegio bat izan dela hemen egotea justo erreklazatik pasadenean korrika, eta ikustea. Unkigarria, eta ikusgarri esan. Bai, behetan. Baina, zu artifizialak eta... Hori ez, ni ez. Hemenik ikusi ditugu. Ni ez. Ni ez ditugu ikusi. Baina hori. Bai, ordu askotxo. Baina, bai. Baina, bueno, egin dira. Luze egin zaizue, labur egin zaizue. Luze ez. Ez dugu esango luze izan denik. No, luze ez. Baina labur ez da. Ikuslaren txat bai. Baina labur ez da. Izan dira. Du ikustea... Izan dira, bai. Oso, no? Pinganillo behar duzu edo... Hombre, ya... Guari esateko, ez? Txabik bere buruari esango dio... Esan hau, aipatu, no sé. Pasa egiten dugu. Musu handi bat. Musu handi bat. Eskerrik asko Aiaraldea, eskerrik asko AEK, eskerrik asko Gorrika, eta... Aukeratu nahi duzue? Bakizuen horraren. Horreko saioan, improvisatu. Ikusi saioa. Eta gaurko saioan jarri ez ditugun bideoak jarri. Korrikaren ajea, ez? Hori da. Ale ba. Igandeko aje izango da. Mi esker ekipo. Meia esker, eta... Ondo segi, eta segi korrikan. Ikusiko gara. A ver. Bueno, eta ja emisioari azten ukitok emateko egongo gara Maider eta biok, ze korrika, naiz eta ja agian hemendik bere goia jo duen, oraindik ez da jaradetik atera, une honetan badago Arrankudiaga soiotik,
Eta oraindik geratzen zaio ratu bat, Bai. osarrango da soioko kilometroak izaten dira nahiko luzeak, ez? Zu nola ikusi duzu? Egon zara... Egon naiz, bai. Nio naiz hasieran hemen, bueno, montatzen eta, Bai. gero egon naiz Gurdi Gaztetzera afaltzera, eta bertatik jarraitu dut batez ere, bueno, hori jarri dute proiektorea, eta jarraitu dugu batez ere Ane, Maili eta Izaroren zatia. Eta gero joan naiz etxera pixka bat berotan sartzera eta jarraitu dut ikusten, eta ja, hauek, Basteritziko kideak, eta oso ondo, nik uste dut oso ondo. Aldetik nola ikusi duzu? Ondo, ondo. Bai. Bai, hori gero urbildu nahi zen pixka bat Zalarrin kalera eta justo udalak pasatu dionean Norbekotzeak Irikino eta Txosna Batzordeari, eta hauek esaten zuten orain, Herriko plazako momentua izan da nahiko Bai, polita, ez? bengala, Bai, sushi, bengalero, eta- baina, bueno, jendetza, ume nahikotxo, zakit. Bai, osa, goizeko laurak izateko, Hori da. nahiko Eta euria egiteko, ez? ona. Bai. Ez dakit nondi gabiltzan orain. Osa, ze Ez, egia hau da, izango da pixka... apur bat raroa da, momentu batean korrikako furgonetan eta izan dute arazo bat, eta orduan kilometroen edo lekukoen emailen Errotua. hori grafismoa kendu egin dute, eta orduan ez dakigu zehazki nor dagoen lekukoa hartzen. Imaginatzen dut izango dela, edo Arrankudiagako udala une honetan, ez dakit nor den une honetan lekukoa daukana, ez da udala. Agian guraso elkartea Bai, izan bueno, a daiteke, ber, bai, aurrak, ez da? Orain sartuko dira? Bai, beitu, hor dago, hori dakit bai, ze hori bandera den. areta trail taldea? Baina, Nik esango nuke, bueno, ez dakit orain ere atzerapenarekin doan, baina ikusten, osea, ume... Ez hemen, diot hemen... Retardoan, bai. Ez dakit, osea, nik esango nuke eskolakoak Bai, izango eskolako direla. haurrak... Matxinkorta, agian bandera matxinkortakoa? Bai, izan daiteke Matxinkorta mendi taldea, edo... Baina, bai. Bueno, edo, Nik bai. Osea... Orokorrean, ez dakigu, ez gara sartuko orain, de repente, zein den esaten eta segurazki gaizki esango dugulako, baina, bueno, badabiltza Errankudiagako aldapa igotzen, laster pasatuko dira segurazki ere udaletzetik, eta gero baita herrigunetik, eta gero ugaunantzko norabide hartuko dute, eta ugao pareraino egongo dira kilometroak. Oraingoan, uste dut, aurreko emisioan, orain dela 2 urtekoan, hor bai izan genula nolabaiteko gatazkatziki bat, ze Zoiok hartu zuen Ugaon ja barruan hartuta, eta orduan kilometro hori galdu zen. Gainera, kilometro hori gero furgonetako iruditan eta ez agertu. Eta, bueno, espero dugu oraingoan kilometro guztiak eta jasotzea. Bai, aurten Zoiok herritarrak behintzat badirudi, Bai, ez? Arrankudiagan bertan hartuko duen dela. barruan daudela. Eta bai, bueno, guk alegin egin dugu, ez? Herri guztietako irudiak hartzeko. Bai, apur bat kontatzeko, hemen izan dugun despliegea edo, alde batetik badago zuzeneko emisio hau, hori, gaueko 10:00 aurrera egon direla Mailan eta Izaro emisio egiten, gero lekuko hartu diete Basteritziako kideek, Basteritziako kideak ja badoaz ohera merezitako deskantzo hartzera, ez dakigu bihar dolumin barikotako jeikiko diren edo ez. Eta hori, hemen gehien bat, zuzeneko emisioekin egon gara, 7 ordu pasatzoko emisio izango dela azkenean, eta jende nahikotxo bildu da, nik ez nuen espero beste jende bilduko zeni, baina bai, jende nahikotxo bildu da, izan dugu mokadua, telebista pantalla, zuzenekoaren jarraipena eta egiteko, eta, bueno, bai, hemen egon da giro nahikotxo, eta gero aparte, egon dira Aimar eta Julen Jarritu, Aimar Guterrez eta Julen Jarritu, korrika jarraitzen, Bertatik, bertara. motorrean, eta argazkiak egiten. Eta une batean ez dakigu nola, Aimarrei gonbidatu egin diote furgonetara igotzen, eta aukera izango du segurazki bertatik argazkiak egitera. Ze, klaro, orain, agian kontatu dezakegu, orain datorren prozesua, hemen... Guk hori, emisioarekin amaituko dugu, baina Basteritziakoak ez bezala, ez gara, ohera joango... Ez bere alakoan. Hori da, ez
hau jaso, ez? Hemen atondu dugun txoko hau Bai, jaso, faktoriara eraman eta alik eta bai, txukunen utzi. gutxienez utziko dugu, Hori da. guztia, bestune baten agian fundamentu gehiagoekin ordenatzeko, eta gero, argazkiak igotzea eta bideoak igotzera. Hori da. Eta goizeko 7 aldera, txandapasa egingo du Aitor Espuruk, une honetan egongo dela lotan, espero. Al izan badu, agian. Bai. Eta orduan Aitorrek hartuko du gure lekukoa, azken argazkiak igotzen, argazkiak fintzen, izango ditugu argazki asko, izango ditugu. Aimarrek eta Jarrik ateratako argazkiak, eta gero baita furgonetetan, korrikako komunikazio arduradunek egiten dituzten argazkiak gero tokiko komunikabidei eta pasatu egiten dizkiete, eta orduan izango ditugu, bai bideoak eta bai argazkiak furgonetatik ateratakoak. Eta guztiak egongo dira, bai aldea.eusen ikusgai, segurazki esnatzen zareten. Bihar goizerako, gu espero dugu ez, ohera sartzea ja dena igota eta preste utzita, argazki horiek errepasatzeko bihar goizean. Eta gutxi gora bera horrekin amaituko litzateke izan dugun jarraipena, ez, korrikarena. Hasi dugula, hasi genuen izan genuen, ez, hemen daukagune 15-ekari monografikoa, gero egon dira Julen bideoak, bai, hauek goraipatu zuztenak, batez ere Jon Fonbellida, guztiek aipatu dute, ez, jaipa edo horrelako. Bai. Artzinegan zabide elkarrizketatzen, dinamika zen, dituzue bideo guztiak bai webunen eta bai sare sozialetan, eta da euskalgintzara lotutako pertsona bat, udalerri bakoitzeko. Egin duen ibilbidean udalerri bakoitzeko. Pizka bat ibilbidea birpasatzen, baina baita ere, beste, ez, euskararen egoera hitz egiten, edo, euskalgintzaren inguruko mugimendu hitz egiten herriz herri. Eta hori, Sabizalbide izan zen lehena Artziniagan, lekukoa pasazion Aiaran, ez, berbalagun taldeari. Gero Amurrion Aikako kideak, egon ziren batez ere korrikaren antolakuntzaren nondik norakoak eta horren inguruko anekdota kontatzen. Hortik, Menagaraiko bizilagunak ere, agertzen ziren bideo horretan. Menagaraikoak edo Baranbiokoak? Baranbiokoak, parkatu. Eta gero hortik Orozkora. Orozko Maialen Ugarrizarekin. Hori da, Maialen Ugarrizarekin. Eta Orozkotik Laudiora Hasiera Mondorekin, korrikako koordinatzaile nagusi izandakoarekin. Eta horrek egin zuen horrelako agerpen bat, Anek, zuzeneko honetan parte hartu duen Ane Arauzok. Eta gero bukatzeko, Arrankudian, justuaren korrika pasatzen ari den tokitik, Ane Arandia, Morga Etxeberria doktorea, euskal literaturan, ez, doktorea. Joseba Sarrenandean inguruan daukatesia eginda. Bere poesiari buruz, ez, edo, bai. Eta berarekin ere horretaz hitz egiten. Bideo horiek, naiz eta korrikaia pasatu den, jarraitzen dute interesekoak izaten, egia da gauza batzuk, agian desfasatuak geratu direla, bai batzen dituztelako korrikari lotutako egitarauak. Eta hori aipatzen dugula. Hori, nik nuen, ez dugu zuzenekoarekin amaituko korrikaren jarraipena. Hori da. Ze, larun batean, Urduñan. Baina zuri tokatzen zaizu joatea. Bertan egongo naiz. Hori, aurten Urduñatik ez da pasa korrika, eta larun batean egingo dute horrelako ekimen berezi bat, uste dutuko osoa praktikamente emango dutela iritik. Ordu biak arte. Bai, hori, iritik korrika. Bai, korrika propio bat egin dute, egia da, okeres banago aiaratik eta... Bai, Menagarain, hori, Menagarain hartu du, uste dute Urduñako eskolak eta hor hartu dituzte kilometro batzuk. Bai, baina hori. Eta gero, hemen beti gertatu egiten da, hemen eskualdean dauden errepiden gati, batzutan tokatu egiten da Urduña eta Okondotik pasatzea, eta beste batzutan ez. Normalean Urduña eta Okondo eta Orozko txandakatu egiten dira, oraingoan tokatu da Orozkon, ez ordea Urduñan eta Okondon, eta Okondon bihar ere korrika txikia izango dute,
eta baita Arrankudiaga Soion. Bai. Arrankudiaga Soion, de hecho, egun osoko egitaragua Bai. egongo da. Ez goizean izango da korrika txikia, okeres banago. Ari naiz buruz, Esango nuke baietz, bihar goizan izango dela, imaginatzen dut eskola orduetan izango dela, baina gero bai uste dut bokatak eta musika ez dakit erromeria edo bai triktilariak behintzat edo bai gitarragoa ere prestatu dute. Eta arratzaldeko lehen orduan, Okondon ere korrikatzekia, Okondoko eskolak antolatuta, segurazki okeres banago Okondoko eskolatik bertatik aterata, eta orduan, hori, korrika oraindik eskualdean esan dezakegun, naiz eta, bueno, berez orain hemendik gutxira aterako dene Arrankudiagatik eta ondorioz eskualdetik, korrika berez ez du eskualdea utziko, praktikamente igandera arte, eta igandean bukatzen da gainera, Bilbon. Bai, eta Arrankudiaga Soioko bizilagunek jarri dute hitzordua ere elkarrekin joateko korrikaren amaierara. Hori da. Eta, bueno, hemen jarraitzen dugu Arrankudiagan ere badago giro nahikotxo. Bai, orain herrigunera herrigunera ari da hurbiltzen geroz eta gehiago, eta bai, jendea batu da, eta ere ikusten ditugu, bueno, eskualdean maite ditugun, ez? Bengalak eta... Bai, bengala, eta zuziri pilo bat, Artziniagatik bertatik ikusal izan dugu. Elena aipatu dute hauek bengala aldea terminoa, eta hor markatuta geratu zait. Eta, bueno, egiatan nago pentsatzen, ez dakit dela, orain letreroak agertzen ez direla, ez dakit oso ondo nola ondorioztatuko dugun. Nortzuk diren, ez noiz aterako den eskualdetik ofizialkin. Ugaun sartzen denean, bai. Urrengo herrigunera iristen denean. Bueno, baitu, imaginatzen dut, azkenak baldin badira atletik peñakoak. Ez dira. Horri nedauka beste bat. Claro, dago gero, Ugaoko Bildu eta Motz talde feminista, ja hor Ugao da. Ja hemen, Ugaoko Dorretza, Indarra futbol taldearena da azken kilometroa, Arrankudiagako eskubaloi taldearena, eta gero Seberiako EAJ-arena. Tekatzen dute, bai. Nola, Arrankudiaga, lehen aipatu dute, eskualdeko, jaraldearen, izaera soziologikoa. Izaera soziologikoa eta izaera nahi badimagu espansionista, claro, Arrankudiaga bada, udalerri hori dagola bi aldetara begira, bai aiaraldera begira eta bai eguri begira. Orduan, hemen segurazki kilometroetan, berez eskualdekoak ez diren, materiagileren astuko dira. Baina, bueno, maite ditugu... Bai, noski. Eta, gutxi gora bera hori komentatzeko. Bai, ez dakit... Bai, Arrankudiagako gaztetzeko kideak izan daitezke, ez dakit. Izan daitezke, egia esan, nahiko ojo izango da, eta segurazki izango duguna, are gehiago dagoen retardoarekin. Bai. Esango genuk, ez dakit, kalkulatu dut, uste dut, minutu erdiko retardoa edo, ez? Dago realitatetik. Izan daiteke. Gutxi gora bera. Bai. Plazatik orain pasatu denean gutxi gora bera kalkulatuta. Ez dakit. Vale, orain ja herrigunetik pasatzen ari dira, orain hor lekuko aldaketa bat ikusi dugu, ez dakigu zehazki nortzu egin momentu bat, ze EAJ... Ez dut uste. Izan daiteke, Baina, ja, orduan azken kilometroa da Arrankudiaga. Azken kilometroa sari gara? Agian, bai. Baina ez dira herrigune... Pasatu dira ja herrigunetik. Baina kanpotik. Bai, ez dira sartzen. Bai, Seberiako EAJ-ko zinegotziat, bale, orduan hori jakinda, esan dezakegu hau dela eskualdean, hori. Korrikak egingo duen azken kilometroa. Edo behintzat eskualdeko eragileek eramango dutena. Ez dakit, behar bada, oraintxe bertan lekukoa daraman neska izango da, Indarra futbol taldekoa edo... Bai, edo Arrankudiagako eskubaloi taldekoa, ez dituko ere atzamarrak harrapatuko. Ez. Eta, bai, horre, diru lekuko aldaketa badagola. Eta hauek izan daitezke Ugaoko emakumeak, ez? Ez. Ugaoko merkatari elkarte, Ugaoko Dorretzea... Ez dakit. Izan daiteke. Ja bakiolan sartzena... Oso aziegaz ari gara ikusten egia dan. Eta gero ere retardo egongo da, segurazki, telebistan ikusten ari garenaren eta pantailan agertzen denaren artean. Hor jende nahikotxo pilatu da, segurazki, Ugaoko zarean, radarraren parean. Eta, bueno, aprobetsatuko dugu berriro gogarazteko hori, esan dakoa.
osea, zuzeneko emisio honetaz gain, bai egon garela, bueno, gu ez, baina bai Bai, gure gure kideak. kideak, bai argazkiak eta bai bideoak egiten, eta emisio hau bukatu bezain laster, joango garela Guztia bai, zaretatzen, eta, bueno, eta prestatzen, bihar goizean, izateko. Bai. bai. Hori, aialdea.eu atarian ikusi ahal izango dituzue, bai argazki eta bai bideo guztiak. Eta besterik gabe, agian joango garaia gurtzen, ez? Berez ugaora iristen ari da. Hemen egon gara, zer da? Todo esto? Bostak, bai, 10 gutxi. Vale, aurreikusita geneukan Bai. bezala. Lortu du orduan, gutxi Bai, gora bera lortu du bai, erritmoa berreskuratzea, hor segurazki martza sartu dio, eta orain badirudi puntual joaten ari dela korrika, kontuan hartu behar dugu 20 minutuko, ez? Atzerapenak Bai, gutxi heldu gora dela behera. eskualdera 20 Bai. minutuko atzerapenarekin. Orduan martza sartu dio eta 20 minutu horiek berreskuratzea lortu du eskualdean barren egindako ibilbidean. Eta besterik gabe, ez dakit ziurtatu behar dugun ugaora sartzen den edo ez, edo ari garen apur bat egaz egiten. Baina, beno, Hori Aitana da, ez? Arrankudia Gazoioko bizilagun ez da orain musu... Bai, hori Aitana da, ez? Bai. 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 Zerango dugu orduan sartu arte... Bai, bueno, Aitana ez da izango, ez da egongo Zoioko herriaren izenean, ez? Imaginatzen dut, ez? Baina... Egia da rotulu... Bai. Baina ez dut uste lekuko aldaketek izango dutenik kokalekuan aldaketarik. Ez dakit... Bueno. Ez, itxarongo du agian ugaora iritsi arte, bada espada, ez dezagun emisioan sartu gabe utzi arrankudeako azken kilometroren bat, espada ez ditu gatzamarrak harrapatuko. Ea ba. Oiek, nortzu dira, segurazki jau gaon sartzen ari gara, ez, erabat. Bai. Bakiola pasatuta. Honen arabera, Austarri Mendikluba izan daiteke, agian, ez dakit. Izan daiteke. Bueno, joango gara zuzenean ordu nagurtzen, ez? Bai, horian. Besterik gabe, eskerrik asko xau jarraitu duzuen guzti, Bai. Gaztetan jarri dute, Txokogorrin ere bai, uste dut jarri dutela, eta, bestela abia zatika edo, ez dut uste oso osorik inorkeik. Ez, baina, egon dira dozenaka lagun batzuk, hasieran 60-70 pertsona inguru, gero ja... Orduak aurrera egin ala... Geisten joan da. Normala bezala. Baina hori eskerrik asko jarraipen egin duzuen guzti, gogoratu argazketa bideo guztiak aialdea.eu atarian izango dituzuela, eta besterik gare, agurtzen gara, eta hori, animatzea ere agian Bilbora gerturatzen. Hori da. Bai. Eta, gu behintzat agur hemendik eta 2 urtera arte korrikari dagokionez, eta bestela, aktualitate, eskualdeko aktualitatearen berri jarritzen emango dugu, beti bezala, eta hori, eta eskerrik asko, horregoteagatik. Bai. Atajatzetik Bilbora.